Egunon, hasiko gara. Bueno, pixkanaka, berriz ere gauzak normalidadera itzultzen ari dira, ezta? Así que beste etapa bat hasten dugu, berriro ere, denak elkarrekin gaur. Deskala ere, deskantxo bat egingo dugu, momentu baten deskantxo bat egingo dugu, bueno, pixka bat aireatzeko gela, eta denak maskariekin gaude, ordu asko ere, arnaz pixka bat hartzeko, bale? Hasiko gara orduan. 132. puntua, Getxoko Udalbatzak, 2021ko barkatu uztailaren 29an egindako aurrekoiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena. 133. puntua. Ondasun higiezinen gaineko zerga arautzen duen zerga ordenantzaren aldaraztapena behin-behinean onesteko proposamena. Batzordearen proposamena, hau da, behin-behinean onetsiko da higiezinen gaineko zerga arautzen duen ordenantza fiskalaren aldaketa, erazkin gisa bidali den dokumentuan. Aldaketa horrek berekin dakar 2,9 handitzea hiri izaerako ondasunei aplikatu beharreko karga tasa orokorra. Karga tasa bereziak, areagotuak eta ezaugarri bereziak dituzten ondasun higiezinei aplikatu beharreko tasa. Bigarrena, behin betiko onartzen denean, aldatutako testu horrek ondorioak izango ditu 2022ko urtarrilaren batetik aurrera. Tokio Gasunak arautzen dituen abenduaren 16ko 2005 foru arauaren 15. eta 16. artikuluetan zeratutakoa betez. Hirugarrena, zerga ordenantzaren aldaketaren behin-behineko onespena udaletxepe honetako iragarki olean 30 egunez jartzeko aginduko da. Hala, interesdunek espediente aztertu eta komenigarritzat jotzen dituzten erreklamazioak aurkeztu ahal izango dituzte. Jendaurreko erakustaldia Bizkaiko aldizkari ofizialan iragarriko da, baita lurralde historikoko honetan zabalkunderik handiena duten egunkarietako batean ere. Laugarrena, erreklamaziorik aurkeztu ez bada, behin-betikotzat jotzea ordenantza aldatzeko behin-behineko erabakia. Gero, hor daukazue, tekstuaren, ordenantzaren testu barria. Hemen enmendakinak ditugu, beraz, lehendabizi proposamena Uriarte jauna, eta gero enmendakinetara pasatuko gara. Adostu dituzuten turnoak egitera. Egun guztioi, eskerrik asko alkate Andrea. Aurten udal tasa eta zergak izoztu egin ditugu, egoera ekonomikoa dela eta. Datorren urtera begira, inflazioak indarra hartzen duela ikusita, udaldiru sarrerak inflazioa horretara egokitu behar ditugu. KPI-ren variazioa, 2020ko uztailetik 2021ko uztailera arte euniko 2,9 izan da. Honen ondorioz, hiri izaerako ondasun eta ezaugarri berezidun ondasun higiezi zergari kopuru berdina aplikatzeko proposatu dugu. Getxoko Udalaren 2020ko ekitaldiko arau egutegiak udal ordenantza fiskal batzuk aldatzeko aurrikuspena jasotzen zuen. Aurten jadanik osoko bilkurara ekarri dira guztiak. Aldez aurretik, udaleko diruzaintza sailak berari asko bilera politiko-teknikoak ditu. Proposatutako aldaketak eta egokitzapenak azaldu eta aztertzeko. Maiatzeko osoko bilkuran hurrengoak eguneratu ziren. Trakzio mekaniko duen ibilgailuen gaineko zerga, arautzen duen ordenantza fiskala, eraikuntza instalazio eta obren gaineko zerga arautzen duen ordenantza fiskala, eta hirigintza zerbitzuen, obra lizentzien eta beste zerbitzu tekniko batzuen tasa arautzen duen ordenantza fiskala. Gainera, Getxo ekinez 2021 akordio politikoaren ondorioz, apirileko osoko bilkuran ezoiko zerga aldaketak onartu ziren, udalerriko jarduera ekonomikoaren hobariekin lotutakoak, hainbat jarduera sektoretan. La presente propuesta de traslado del IPC anual a la ordenanza fiscal del IBI... Hala, KPI-aren aldaketa eramango da ondasun higiezinen gaineko zergara. Aurretik aipatutakoak horrela egin dira.
2021 begira. Hala, ohiko eguneraketa bat da hau, urtero egiten dena, eta gainera ez da aurretiazko audientzia publikoko izapidea egin behar. Inflazioa eta KPIaren igoerak igo egingo dituzte ohiko kostuak udalean. Horregatik, gomendagarria da zergak eta tasak eguneratzea, eta horregatik guk hauze proposatzen dugu gaurko plenoan. Orain bai, enmendakinetara pasatuko ginateke, beraz, hemen EH Bildu hasiko litzateke. 5 minutu. Bueno, guk lehenengo azalduko dugu zeintzu dira batez be aurkezten ditugun bi emendakin eta ondoren azalduko dugu gobernuak planteatzen duen jarreraren aurrean daukagun gure posizionamendua. Bi zuzenketa dauzkagu pleno honetara eta batak behin da berriro ekarri izan duguna eta eskatzen duguna da etxe hutsei legeak baimentzen digun gainkarga ezartzea. Hori da gure emendakina, ez dugu uste hori azalpenik behar duenik, getxon badaoz 900 etxe inguru merkatuan mobilizatu daitezkena, baina 3.000 etxe inguru badagozkien egoera egokian ibia edo errolda ez daukatenak. Planteatzen duguna da, legak baimentzen digun aukera, hori baliatzea batez be, jakinda ez dela neurri erabakigarri bat etxe bizitza arazoari irten bide moteko, baina bai behintzat neurri osagarri bat eta eredugarria eta egin beharko litzatekena. Eta bestea, pisu turistikoei dagokie, badago egon daiteke interpretazio bat, pisu turistikoak argi dago ez direla etxe bizitza horien erabilera komertziala egiten dela, eta hala onartu daiteke baitare, Eusko Jaurlaritzak pisu turistikoei buruz ateatako dekretuan. Beraz, gure ustez erabilera komertziala dauzkatan etxe bizitza horiek gehiengo beza ibia ordaindu beharko luketela, 200 kasu honetan, azken finean gobernu honek ez badu nahi pisu turistikoen ordenantza arautzea zerbait egin behar da, ze gaur egun getxon badugu arazo bat horrekin. Arazoa hiru mailatan ikus daiteke, batetik, hay jóvenes getxostarras a los que les están pidiendo... Getxostar batzuei eskatu zaie bere etxea usteko, alokairuan daude eta nahi dute pisu turistikoa izatea, eta badaude beste erkidego batzuk non pisu turistikoak egin duten, eta adinekoentzat kezka bat da, eskailera horietan pertsona ez ezagun asko ikusten dituztelako, eta gainera gero sortzen da beste arazo bat. Garestitzen dira alokairu pisuak getxon. Horregatik, gobernu taldeak ez duenez ordenantza bat egin nahi pisu turistikoen inguruan, neurriak hartu beharko genituzke pisu turistiko hauek nolabait ondasun higiezinen gaineko zerga txikiagoa ordaintzea. Eta gobernuak planteatzen duenaren arabera, gure ustez, egia esateko ez da ez unea, ez modua. Eta esaten dugu ez dela unea ibia edo oza igotzeko, azken finean, pandemia oraindik gurekin daukagulako, eta pandemia, ez pandemia bakarrik, pandemiak eragindako krisia gurekin dagolako orduan. Orduan, gure ustez, orokorrean jarrera egokia izan daiteke, bizitzaren igoera eta zergen bilakaera bide beretik eroatea, baina batzutan ikusi behar da zein da eguneko egoera eta zein da herritarren egoera, eta horregatik ikusten dugula ez dela unea. Eta ez da modua, ze azken finean gobernuak nola egin da, ez du inolako babesik edo laguntzarik edo negoziaziorik aurkeztu, hau da, berehala aurkeztu zuten, berehala atera zuten prentzaurrekoa, eta are gehiago, Getxoberrin aurkeztu dute eginda egongo baliz bezala. Decía que no son tiempos ni formas. Ez dira moduak eta gainera ez da une egokia. Hala, agerian geratu da gobernuak ez duela negoziatu eta hitz egin nahi. Hori argi geratu da. Hala, OHZ igo da eta batzorde batean proposatu da, prentsa oharra argitaratu dute eta gero panfleto berrin argitaratu da eta ematen du badagoela egina. Esan dute OHZ igo dela eta ez dute itxaron osoko bilkura egin arte eta disimulatu behar da naiz eta gehiengo absolutua izan. Moduak oso garrantzitsuak direlako. Baina, horrez gain iruditzen zaigu ez dela une egokia esan bezala. Guretzat politika egokia da, bai, ondo dago bat etortzea
zergen eguneraketa KPI-aren eguneraketarekin. Noski bat etorri behar dira, baina horrez gain politika beharrezkoa da kontuan hartzea zein den egungo egoera eta unean uneko egoera. Eta egia esan pandemian gaude oraindik ere. Pandemian gaude eta pandemiaren ondorioak hemen daude oraindik ere. Eta esan da krisiaren irteera ikusten dela, baina ikusten dela esateak ez du esan nahi irten garenik, eta honekin udalak diru gehiago bildu nahi du, ia 3% igoko da KPIa, eta 500.000 euro bildu nahi dira, eta horik bildu nahi dira, hori izan da bilketa helburua beraientzat. 500.000 euro bildu nahi dira kudeaketa hobetuz, kontratuak ez esleituz enpresa lagunei zenbateko berberarekin eta etengabe, edo adibidez, bilketa hobe daiteke zinegotzien soldaten inguruan eztabaidatuz adibidez, edo hausnartuz. Eta guk uste dugu ez dela une egokia, eta ez direla modu egokiak OHZ igotzeko herritarrei. Izan ere, oso txikia da igoera udal aurrekontuarentzat eta familientzat dirutza da. Orain Partido Popularreri, bai, txanda? Muchas gracias. Eskerrik asko alkate anderea. Eskerrik asko, egun on guztioi. Gaur, udal gobernu taldeak, EAJak eta PSek osatutakoak lortuko dute lehenengoak izatea, lehendabizikoak izatea Bizkaian. 35.000 biztanle baino gehiago ditugu eta lehenengoak izango gara OHZ igoko dugunak. 2022ko, iaia 3%, gehiengo absolutua duzue eta horregatik egin ahal izan duzue hori. Hala, gure taldeak beste irizpide bat dauka. Izan ere, posible da eta hemen bada posible beste gauza bat egitea eta gure zerga proposamena desberdina da. Gure proposamenak zentzudunak dira eta guk uste dugu dirua horrela inbertitu behar dela. Hau da, dirua hoberen dagoen lekua herritarren poltsikoa da. Hala, bai. Bildu behar da inbertsioak egiteko eta hobekuntzak egiteko, baina ez gaude ados gobernu taldearen proposamenarekin. Hala, asko bildu nahi dute dirua banketxeetara jokatzeko, Andradek esango lukeen bezala. Eta hori egingo duzue, horrela jokatuko duzue herritarren diruarekin eta negozioen diruarekin, baina udal kudeaketa abandonatuta dago. Aurretiaz, esan dugu Getxon badela posible eta gainera desiragarria dela zerga proiektu desberdina aurkeztea proposamen zentzudunekin eta arrazoizkoekin, eta oso garrantzitsua da baldin eta aukera badago udal egoera honetan, eta finantza egoera oso garrantzitsua da. Hala, 54 milioi baino gehiago ditu udalak diruzaintza geldikinean eta gainera gehiengo ez dago konprometituta eta ez dakigu zergatik igotzen den OHZ, bai etxebizitzei, bai negozioi, kontuan hartuta krisialdian gaudela eta nabarmendu behar dugu 2020 urtea ezoiko ekitaldia izan zela, noski, orduan laguntza gehiago eman ziren batez ere, laguntza gehiago eman zitzaizkien zaurgarritasun egoelan zeuden pertsonei eta enpresei, baina geldikinean 40 milioi euro baino gehiago zeuden. Besteak beste, hori alakoa da asko biltzen delako. Getxon, zergak oso altuak direlako eta udal talde honetatik uste dugu ez dela beharrezkoa OHZ igotzea. Igoera honen aurrean, 5 emendakin aurkeztu ditugu. OHZ-aren inguruan ez dugu lertzen igoera eta bide batez esan beharra dago, zerga hau igo dela eta 2,9 baino gehiagokoa izan daitekeela baldin eta PSek eta EAJak katastro balioa igoko balute aldundian. Hala, udalak ez ditu 400.000 euro horiek. Hala, guk proposatzen dugu 2% murriztea 2021ko OHZ-arekiko. Hala, udalaren bilketa oraindik ere handia izango da, baina horrez gain, arinduko ditu herritarren zergak. Baita enpresen zergak ere. Si se aprobase nuestra enmienda de reducción. Gure emendakina onartzen bada, hau da, OHZ 2% murrizten bada, beste urrats bat emango genuke berreraikitzeko, susperraldia bermatzeko eta laguntza emateko herritarrei eta krisialdia gainditu ahal izateko. Bestalde, proposatzen dugu 1,85ko obaria udal aparkalekuetarako eta egoiliarrentzako.
baldin eta emakida badute. Hala, hori, onuragarria izango litzateke San Nikolaseko egoiliarrentzat eta Mesedetako egoiliarrentzat. Hala, Bilboko eta Barakaldoko udalerrietan hori ematen da, eta ez dugu lertzen zergatik getzen ez dugun. Bai, badakigu, bildu nahi duzuelako, asko nahi duzuelako bildu. Araudiak albidetzen duen bezala, proposatzen dugu euneko obaria ematea monumentuei, batez ere portu zaharreko elementuei, batez ere kontuan hartuta gune horretan asko igo dela zerga, OHZ, bai. Bestalde, beste emendakin bat aurkeztu dugu euneko 50ko obaria emateko. Sistema urriagoak dituzten guneetarako, eta uste dugu portu zaharra horietako bat dela, eta hauze kenduko genuke aurrekoa onartzen bada. Horrez gain, proposatzen dugu euneko 50ko obaria irgiezinetan baldin eta bertan sistemak instalatu badira eguzkiaren energia baliatzeko, elektrikoki edo termikoki. Badaude ostatuak beste leku batzuetan, Algortan edo Berangon, eta mugakideak dira herri horiek eta obariak ematen dituzte, eta getxonez, horrek esan nahi du asko bildu nahi duzuela. Onar dezakegu obari hori, eta uste dugu zentzuduna dela eta ekonomikoki bideragarria dela. Horregatik guztiagatik, proposamenaren aurka bozkatuko dugu, EAJak eta PSEek osatutako gobernuaren proposamenaren aurka bozkatuko dugu, iaia euneko 3 igo nahi dute OHZ, eta uste dugu ez dela beharrezkoa eta ez dela egokia, ez herritarrentzat, ez saltokientzat. Mila esker. Eskerrik asko. Bueno, eta orain Amiba Anderea, zure txanda. Bai, eskerrik asko. Egun on denoi, buenos días a todas y a todos. En este punto toca hablar de algo... Puntu honetan oso gai garrantzitsua aipatu behar dugu, OHZ. Eta ez dugu soilik aipatuko gobernuaren proposamena, baina hitz egin nahi dugu egin den moduaren inguruan. Hala, krisialdi garaian gaude, oraindik ere, pandemian gaude, eta guretzat ez da egokia OHZ edo zerga bat igotzea kontsultatu gabe. Are gutxiago ulertzen da, kontuan hartuta, ados geundela iaz, izoztu behar zirela benetan tasak eta zergak. Geneukan egoeragatik eta gainera egoera ez da aldatu oraindik ere. Familiek ziurgabetasun egoera bizi dute. Eta oso txarra da haiei esatea urtarriletik aurrera gehiago ordaindu beharko dutela. Batzuek ertea dute oraindik ere, langabezian daude, diru sarrera gutxiago dituzte eta erosteko ahalmen txikiagoa dute. Eta zuentzat egokia da esatea OHZ igoko dela. Eta guretzat horrek ez dauka zentzurik. Hala, politika eremuan alde batera utzi dituzue akordioak getxoekin esen lortu genuena bezala. Orain, rodilloa erabili duzue berriro ere, eta ematen du burbuila batean bizi zaretela. Iaz, insistitu genuen eta aurretiaz aztertu genituen beste aukera batzuk herritarren bizitza errazteko. Denbora luze behar izan genuen. Atzeratu zen, baina lortu genuen elkarrizketa lortzea eta elkargune batera heltzea, baina orain ez zarete saiatu ere egin. Hala, zuen teoria, hau da, diru sarrerak behar ditugu, hori da zuen teoria. Eta berriro ere esan nahi dizuet akats larria egiten duzuela. Hala, abia puntua da KPI igoko dela eta udalak finantza oreka behar duela. Ezagutzen dugu aitzakia hori, baina guretzat ez da justifikazioa igoera proposatzeko. Zergatik, iaz mantendu behar zelako diru sarreren nahikotasuna eta gaitasun ekonomikoa. Hala eta guztiz ere, dena izoztu zen eta ez da erori udala. Eta ez gara atera albisteetan zorrak ditugulako. Horregatik, argi dago, baliabide nahikoak ditugula gastuei aurre egiteko. Adibidez, badugu geldikina, diru zaintzan geldikina, eta bai, esango duzue txikia dela igoera, ez duela eraginik, euro gutxi direla, baina berriro ere esango dizuegu gauza bera. Nortzuk gara gu aztertzeko zer den gutxi edo asko familia bakoitzean? Oso ondo dakigu, igoerak ez direla positiboak orokorrean, are gutxiago pandemia eta krisialdi garai hauetan. Zuek enpleguak eta soldatak dituzue, ez dituzue zorrik, ez duzue zorrik, eta ez dakizue zer den egoera horretan egotea. Igoera txikiek eragina izan dezakete familia askotan.
Ziur aski, familia askok beste gauza batzuk erosteari utzi beharko diote, eta ziur aski, udalak aukera dauka horrelako igoerak ez egiteko, baina noski, berriro ere borondate politikoaren menpekoa dau. Gurea argi dago nire ustez, eta oso desberdina da, zuenaren oso desberdina da, eta zuen prentsa oharretan argi geratzen da ez duzuela elkarrizketa izan nahi oposizioarekin. Proposatutako emendakinei dagokienez, eta gero sakontzen jarraituko dugu, eta esan beharra dago horren guztiaren ondorio direla. Aurretiaz ez da honen inguruan hitz egin nahi, eta hala ere badakigu zer gertatuko den. Entzungorrarena egingo duzue emendakinen aurrean. Hala, OHZ eta igoko duzue inolako arazoirik gabe, nahi duzuelako besterik gabe. Hala, urrutitik ikusten da etxebizitzaren arazoa aipatu behar dela eta horren inguruan hausnartu behar dugula. Eta gure eskumenen barruan, egungo egoera aztertu behar dugula arazoari aurre egiteko. Horregatik hain zuzen ere mozio bat aurkeztu dugu. Hutsik dauden etxebizitzak hor daudelako eta getxon horrek eragin handia duelako. Hala, ados gaude planteatutako emendakin batzuekin. Uste dugu beharrezkoa dela hutsik daudenei irtenbide ematea, ados gaude horrekin, eta adibidez, ados gaude Portu Zaharreko arazoari irtenbide bat ematearekin. Horrez gain beharrezkoa da zerga bat ezartzea hutsik dauden etxebizitzen jabei, baldin eta ohiko etxebizitzak ez badira. Askotan eskatu dugu gure taldetik, eta horregatik ados egongo gara horrelako proposamenekin, eta gero azalduko dugu zehetasunez zer pentsatzen dugun horren inguruan. Mila esker. Eskerrik asko, Díaz Anderea. Egun on denori. La propuesta de aprobación de modificación de la ordenanza fiscal reguladora. OHZ-aren zerga ordenantza aldatzeko proposamena aurkezten du gaur gobernu taldeak. Eta bere helburua hauxe da. Zenbatekoak eguneratzeak KPI-aren arabera. Hori da gure helburua. Hala, ez da proposatzen beste aldaketarik. KPI-aren araberako ordenantza izatea besterik ez da proposatzen. Hala, emendakinak aurkeztu dituztenen proposamenak entzun ditugu eta eztabaidetan parte hartzeko prest gaudela esan nahi dut. Zerga politikaren inguruko eztabaidak izatera gonbidatzen zaituztegu eta noski eztabaidatzeko prest gaude. Momentuz ez dugu alde bozkatuko. Hala, araudi aldaketa ez da gaurko xedea eta horregatik ez gara sartuko eztabaidetan. Eskerrik asko. Uriarte jauna. Bai, 5 minutu. Bai. Bueno, egingo duan lehen ohar hau baliozkoa da aurkeztutako zuzenketa guztietarako. Osoko bilkura da ekarri den proposamena ondasun higiezin gaineko zergaren tarifaren urtearteko KPI-aren eguneratze arruntari buruzkoa baino ez da. Eguneratze horrek ez du eskatzen aurretiazko entzunaldi publikoaren izapiderik. Aurkeztutako 7 zuzenketatik batek baino ez dio egiten gobernuak egindako proposamenari. Gainerakoak zerga ordenantzaren beste alderdi batzu egindako zuzenketak dira eta ez dira inolare proposatuako aldaketaren xede. Dentro de las enmiendas del Partido Popular, el Partido Popular propone reducir el tipo de un 2%. Alderdi Popularrak proposatutakoari dagokionez, argi dago guk ez dugula alde egingo. Hala, gure helburua da udal zerbitzuen emakida bermatzea eta ez bere finantzaketa urritzea. Gastu korrontea dela. Gainerako emendakinei dagokienez, esan beharra daukat, ekitaldi honetan egin dugun bezala, zerga ordenantzen egiturazko aldaketen proposamenekin bezala, udal diruzaintzako sailak OHZ aldatzen duenean gauza bera egingo da. Eta aurten ez da aurreikusi hori egitea. Edonola ere badaude zenbait emendakin. Eta Portu Zaharrean OHZ-aren hobariak ezartzea proposatzen da. Eta sailaren txostenean aipatutako salbuespenen menpe daude. Eta horregatik ezin dira egin proposamen horiek. Hala, parametro objektiboak aplikatu behar dira. Eta horrelako hobariak merezi dituzten ondasun higiesinak identifikatu behar dira. Eta proposatutako emendakinak ez dira bideragarriak teknikoki eta hori txostenean jaso da. Eta Bilduren zuzenketaren kasuan, oraindik gehiago. Lehen esan dudan bezala, Bilduk aurkeztatako bi zuzenketako batek ere ez du gobernuak proposatuari aldatzeko proposamenik egiten. OHZ-an sakoneko aldaketak sartzen saiatzen dira.
Lehenengoak, zuzenketan ez dator bat, 4/2000 foru araurarekin. Ez baitago erabilera turistikorako erabiltzen diren etxebizitzarako erabilerik bereizirik. Erabidea horiek beste erabidea mota batzuetan sartuta baitaude. Bigarren zuzenketari dagokienez, adierazi behar da, OHZ-aren tarifa fiskala eguneratzeko proposamena ere ez duela zuzendu nahi. Errekargu mota berri bat sartu baizik. Aldaketa mota horrek aurretiazko entzunaldi publikoa eskatzen du, eta ez da egin jatorrizko proposamena izapidetzako beharrezkoa ezelako. Beraz, biak ere txosten teknikoan argi geratzen dela ez dira bidezkoak. Nola nahi ere, berriz diot zergaren egiturazko aldaketa aurreikusita dagoenean, bilera bat dituko dugula udaltaldeekin, izapidetu aurretik. Beste ordenantza fiskal batzuekin egin dugun bezala aurten. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta orain Rodrigo jauna, 4 minutu. Bueno, en primer lugar, lo que tenemos que hacer es... Lehenik eta behin berriro ere salatu behar dugu gobernu taldeak egindakoa. Hala, gobernu taldeak berak onartutako arauak alde batera uzten ditu. Izan ere, ron bat onartu zen udal honetan eta ez du esertarako balio. Nahi dutenean ez diote kasurik egiten. Hala, proposatzailea ezin da iritzia defendatzen duen pertsona bera. Eta Ogasun zinegotzia izan da proposatzailea eta defendatzailea. Arauak batzuek bete behar ditugu eta beste batzuek ez dituzte betetzen. Hori beti gertatzen da horrela. Orain ikusiko dugu zer esan duen Ogasun zinegotzia. Goazen aztertzera hori. Hala, txosten teknikoak benetan dira bitxiak. Aurretiazko entzunaldi izapide bat egin behar da, herritarrekin, errekargu bat onartzeko 3.000 jabeentzat, gehienez ere, baina hori gora bera, ez da beharrezkoa hori egitea, 3ko igoera egiteko 33.000 familiei. Arraroa da, benetan, eta hala, 123. Artikulua aipatzen da, eta lege horretan ez da esaten beharrezkoa denik, baina badago beste dekretu bat eta zaila izan da dekretua aurkitzea eta oraindik ez dugu aurkitu dekretu hori, aipatutako dekretua. Eta bai, aipatu da, benetan posible den erabilera turistikoa identifikatzea edo ez, bai, eztabaida egon daiteke, eztabaida dezakegu horren inguruan juridikoki, baina argi dago erabilera komertziala dagoela, eta turismoa hori da, jarduera komertziala. Eta aurretiaz esan dudan bezala, Eusko Jaurlaritzak badauka dekretu bat eta bertan erabilera komertzialak aipatzen dira, eta etxebizitza horiek erabilera komertziala dute. Beraz, Alderdi Popularraren emendakinei dagokienez esan beharra dugu honako hau. Momentu honetan ez gaude OHZ igotzearen alde, baina beste kontu bat da itzultzea hori murriztea aldeztea. Hala, badaude gune berezi batzuk, eta bai, ezagutzen ditugu gune horiek eta bereizgarriak. Hala, Alderdi Popularrak beti aipatzen du Portu Zaharra aingura bezala, ezta? Baina Portu Zaharra esaten den bezala beste leku asko daude Getxon. Badaukagu Lezama Legizamon jauregia, eta badago beste jauregi bat, non momentu honetan luxuzko hotel bat egin nahi duten. Beraz, gure ustez, bai, eztabaida dezakegu. Horren inguruan, hau da, azter dezakegu nola aplikatu behar den OHZ eta gune batzuetan, baina guretzat ez da egokia hobariak ematea Lezama Legizamon bezalako jauregi bati. Horregatik, abstenituko gara, beharrezkoa delako eztabaida, baina guretzat ezin delako emendakina haiek proposatu duten bezala onartu. Eta gauza bera errepikatuko dugu. Hala, OHZ 3 igoko dugu, hori egingo diegu familiei, Getxoko familiei, igoko diezue familiei 3, OHZ 5.000 euro baino gutxiago biltzeko, eta kudeaketa hobetzen baduzue, hori bildezakezue. Berriki, 52.000 euro ordaindu dituzue epaiketa bat galdu duzuelako. Horrez gain, 102.000 euro ordaindu dituzue beste erakunde batean ez duzuelako adostasunik lortu. Beraz baduzue hor kopuru nahikoa, ezta? 150.000 euro dituzue hor. Hala, bilketa diru sarrerekiko 0,5koa izango da, eta guretzat gutxi da igoera hori egiteko familiei. Hala, 0,5 udal diru sarreretan, baina Elkarrekin Podemoseko kideak esan duen bezala, familientzat hori asko da, familien ekonomientzat asko da, erten daudelako, langabezian daudelako, edo arazoak dituztelako familiek.
saltoki batzuk izan ditzakete udalerrian, eta salmenta gutxiago izan dituzte, eta hori haientzat oso garrantzitsua da, baina inork ez die galdetu haiei. Esan bezala, gauzak une egokietan egin behar dira, ondo hausnartu behar da horren inguruan, eta nola ez, Elkarrekin Podemosek esan duen bezala, akordio berria planteatzen diguzuenean, Getxokin ezen barruan, ematen du hause ez dela modurik egokiena jarduteko eta aurrera egiteko. Mila esker. Bai, Brialekerika jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Respecto a las enmiendas de EH Bildu, las dos que EH ha presentado, Bilduren emendakinei una de ellas dagokienez, es una bueno, enmienda que hietako suelen presentar bat, todos los años que hacen urtero referencia al aurkeztu recargo. ohi dutena da, errekarguari buruzkoa. Ellos mismos reconocen que no es Beraiek no esan sería dute jada, milagroso ez el hecho de que se- litzatekeela el hecho de que si se mirari aplicase, moduko bat izan ere, hubiese muchas más hori viviendas aplikatuz disponibles. gero, Como behar es que el bada ez problema lirateke es beste que etxe bizitzazko la egongo realidad nos dice eskuragarri, que baina zer cada dio vez hay más errealitateak? ayuntamientos Ba, que gero tienen este eta recargo. udal gehiagok dutela errekargu La comunidad hau, autónoma del País Vasco, como Euskal Autonomia Erkidegoan zein y el Espainiako problema, gainerako en lugar de tokietan, solucionarse, aunque sea eta arazoa levemente, konpondu ordez edo aumentado. arindu No ordez digo ba, por el recargo, larriagotu egin da. con lo Ez cual, diot no ha sido- errekarguagatik no es que sea una solución izan pequeña, es que no dela, ha sido una ez solución. da aukera txikia dela, Luego, berez ez da aukera izan eta respecto a la punto. segunda de turístico, realmente nos generaba un poco de Bigarren dudas, emendakina, pisu turistikoari respecto buruzkoa, al tipo. ba bueno, horren kasuan Aparte que bagenituen nosotros bazalantzak votaríamos en contra, tasaren pero beraren consideramos que el inguruan. tipo Kontrako bozka no se ematekoa ginen, ajustaba baina para behar cambiar. bada En otros casos tasa vamos a ez da votar errealitatera ondo egokitzen. Respecto Baina al- bueno, al bi Partido emendakinen Nacionalista Vasco, kontra bozkatuko dugu. nos ha dicho EAJaren que, kasuan esan la digute, subida no es de calado. Pues si la ez subida dela no es de calado, igoera pues handia. nada. Bueno, ba, handia ez bada ez Eso egin. beneficiará más a Eta los azken ciudadanos y a finean las horrek empresas. gehiago Entonces les pedimos nosotros que lagunduko no lo die hagan, ya que no es de herritarrei. calado, pues entonces les pedimos que no, Esan que duzenez, no ez suban. dela igoera handia, ba, orduan ez igo. Dar fe de lo Bestalde, o poner un ejemplo de lo que hemos dicho de la voracidad recaudatoria, luego vamos a ver un gehiegi, punto, zerga gehiegi biltzaren como es el inguruan punto esandakoaren 43 del orden adibide del gisa, día eta de gero hoy, 153. se puntuan demuestra azalduko claramente la dugunez, voracidad recaudatoria argi de este tipo ikusten de da, medidas. gobernu talde Modificamos el honek zergak presupuesto bildu para eta bildu, incorporar baino ez duela egin nahi. 25.000 euros en la partida de comisiones bancarias. Banku Y esto komisioak sucede, tal y como ordaintzeko reconoció el 25.000 Partido euroko Nacionalista partida Vasco bat gaitu behar izan y da, el eta portavoz EAJak del Partido Nacionalista Vasco y concejal de Hacienda, zehazki bere el bozera ayuntamiento maile eta tiene que pagar a ogasuneko los bancos atalburua por denak, tener el dinero azkenean depositado en las aitortu cuentas du, corrientes. bankuei Como ordaindu esto es behar zaiela progresivo, kontu korrontetan quien dirua más tiene, gordeta más izateagatik. paga. Diru gehien Entonces, como el daukanak gehien ayuntamiento ordaindu tiene una behar du. barbaridad de Beraz, dinero udalak que no lo usa, diru pues pila al final badaukadanez tiene que pagar eta erabili gabe, comisiones. bazkenean bankuei Entonces, komisioa eso digo ordaindu behar die. que esto demuestra Beraz, argi que dago, el horrek argi ayuntamiento erakusten es du, una máquina de udala recaudar dinero dirua y biltzeko luego makina su bat nivel dela, inversor es eta muy gero pequeño. oso Y luego, las inbertsio inversiones maila que nos basua proponen, duela. como el Bidegorri de Zugazarte, Gero, ba, esan es bezala, justo, proposatutako pero inbertsioak eso ya es zugazarteko bidagorria Entonces, bezalase, por ba, eso, hoie dira nosotros disparate hutsa. nos apena Horregatik, que no vayan, que pena sigan en ematen sus digu 13 honek, pena de ematen digu querer subir ikusteak, el IBI, ba, es una subida RQR totalmente dabiltzala, innecesaria. OHZ Desde luego, el equipo de igotzea, gobierno baino ez no dutela nos ha nahi eta anunciado ez da unas beharrezkoa. Gainera, reformas gobernu taldetik ez dentro de la digute Generalitat inolako algo erreformaren relativamente baten berri extraordinario eman, que horrelako tampoco soikoa den vaya a ser zerbait muy gastua fuerte. En principio asko no se areagotuko prevé, duenik, puede haber printzipioz ez da aurre ikusten ez, behar pero no badagongo da entendemos esta bestelako subida inbertsiorik, baina guk ez en el dugu impuesto. ulertzen Por eso, zergatik igoten den lamentamos, zerga hau. pues, Horregatik, una vez más bai, vayan a subir. deitoratu beharra dugu beste behin zergak igotzea. Eskerrik asko. Eta, ami banderea, zeure atxanda. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, en este turno aprovecharé para poder Bueno, explicar txanda nuestro honetan, sentido de voto aukera en las aprobetxatu enmiendas nahi dut gure presentadas, como bozka decíamos, que azaltzeko. pretenden mejorar la propuesta inicial. Emendakinen bitartez Partido hasierako Popular, decirles que no proposamena estamos de acuerdo con su hobetu nahi zen planteamiento bai, de baina bajada alderdi general del popularraren kasuan esan behar dugu Como he explicado OHZ antes, no estamos a favor de que se suba jaistearekin por ez lo gaudela planteado, pero ados, vemos que una bajada planteatu general, den sin tener en arrazoiengatik. cuenta que no toda la ciudadanía está pasando Baina, por los mismos bai, apuros, oro har tampoco vemos que zergak sea lo más batzea adecuado. ere, Y es que jendea seguimos txarto teniendo una pasatzen necesidad ari de delako, mantener behar cierta badori ere ez velocidad litzateke que egokiena. y por eso creemos Finantza que lo más justo es oreka bajar lortu behar dugu, tasas eta de horregatik impuestos uste de dugu nuevo, egokiena igual que dela el año pasado. tasak izostea, aurreko Entendemos que ekitaldian ustedes egin siempre apuestan bezalaxe. por bajarlos, pero no Guk confíamos badakigu en su zuek beti sinceridad. nahi dituzuela jaitsi, baina ez Pretendíamos que gaude incluso de plantear una horren bajada alde. fuera de manera proporcional
gutxienez jaitsiera hori proportzionala izan daitela beste sektore batzuetarako ere. Horregatik kostako boska emango dugu. Bestalda, 185eko hobari bat planteatu duzue aparkaleku municipala dutenentzat. Kasu horretan ostenituko gara guretzat planteatutako portzentajea ez delako progresiboa errenta irizpideen arabera. Eta uste dugu higiezin hoiek erosteko prezio basuagoak eskaini behar direla, ez geratzeko etxeak utxik orain gertatzen den bezala. Hau da, OHZ jaitzeak bakarrik ez du lagunduko lursai hoiek erosten eta aparkalekuak gehiago erabiltzen. Lehen esan bezala, gu benetan ados gaude monumentu inguruetan bizi diren pertsonen etxeetarako hobariak eskaintzarekin. Babestu behar dira eta ados gaude. Kontuan izan beharko dira baita ere beste faktore batzuk, EH Bildutik esan bezala. Esate baterako, Portu Zaharrean bizi den norbaiti HZ jaistea, baina eromantzio baten bizi denari ez, aprobetamendu termiko eta elektriko pertsonentzako ere hobariak aplikatzea ondo legoke, baina behar bada uneko altuegia proposatzen duzue. Jende gehiena pisuetan bizi da, ez etxeetan. Dera zailagoa da horrelako elementuak erostea getxoko ohiko etxe bizitza arrun baterako. Beraz, onuradunak ez lirateke asko. Bestalde, azpiegitura gutxiko inguruetan bizi diren pertsonetarako planteatutako zerga jaitsieraren alde egingo dugu, landa eremuetan bizi diren pertsonei laguntzeko esate baterako. Gauza da beste auzo batzuek baino zerbitzu gutxiago dituztela. Uste dugu ez dela bidezkoa eta horregatik saiatu behar gara hirigunetatik kanpore bizitza hori sustatzen. Nekazal jarduna eta abeltzaintza sustatzen. EH Bilduren proposamen biekin bat gatoz. Etxe bizitza UCI OHZ igotzea planteatu izan dugu guk ere bai, eta uste dugu egokia dela. Izan ere horri esker etxe bizitza hutsak daudenean jabeak etxe bideri eman aldizkiote eta beste zerga pizgarri batzuk lor ditzakete. Gainera, abantailatsua litzateke emantzipatu behar duten pertsonentzat. Eta errekargo planteatu baita ere, erabiliezarren turismorako erabiltzen dituzten etxe bizitzetarako logikoagoa litzateke gure burua prestatzea. Horrelako asko etorriko dizkigulako eta behar bada udal ordenantza propio bat izan beharko genuke pisu turistiko hauek arautzeko Donostian egiten da esaterako. OHZ-aren errekargoa bada aurrera pauso bat, baina uste dugu askoz gehiago egin behar dela eta askotan aipatu izan dugu hori. Izan ere etxe bizitza zailak lehenik eta behin, etxe bizitza bat behar dutenei eman behar zaizkie. Turismora bideratu ordez. Turismo baditu eta bestelako baliabide batzuk aiziarako datozen pertsonentzat. Beraz, espero dugu kontutan hartzea eta aldaketak hainbat arinen egiteko. Eta hurrengo txandan azalduko dut gobernu taldearen proposamenari zer bozkatuko diogun. Eskerrik asko. Diazez. Bai, Uriarte jauna. Sí, solamente insistir berriro diot, hona ekarri dena arauzko aldaketa bat dela, eguneratu egin dugu zergatasa, KPI-a ere igo delako, urtero horrela egiten da. Horrela bermatzen baitira dirusarrera korronteen eta gastu korronteen arteko oreka, eta uler genezake alderdi popularrak emendakinetako batean, zazpietako bakarrean, eskatzea esan bezala tarifa hori jaisteko ideologiagatik, ez da? Sektore publikoa murriztu eta zerbitzu horiek estaltzen dituztenak horiei zerga jaitsi, hori da ulertu duguna, eta horregaitik ulertzen dugu zerga jaisteko eskatzea, baina gero ez duguna ulertzen da, ezkerreko alderdiek ohiko eguneraketa bat ez babestea, KPI-aren araberako egunaketa bat. Igo dira, tasa hauek igo behar direlako, gainerakoak izoztutan mantendu dira, eta azken finean zerbitzuak mantentzeko, baino ez da, ohiko zerbitzuak mantentzeko. Udalaren zerbitzuak lirateke, administrazio publiko batenak. Egia da, horren ondorioz, emendakinak babestu, defendatu, ezeztatu behar direla, eta batzuk emendakin batzuk ez dira, bideragarriak tekniko juridikoki ere. Arloko txostenetan esan bezala. Diskurtso politiko bat da, estaltzeko inork ez duela babestu nahi, gobernu talde honek egindakoa, eta, azkenean honek ez du zerikusirik proposamenarekin. Eta gainera, salpenak realitatetik urrun geratzen dira, baina, ez naiz polemikan sartuko.
Eskerrik asko. Eta azkeneko txandan sartzen gara, 3 minutuko txandan. Elkarrekin Podemos, Ami Banderea, zeurea da txanda. Bueno, es curioso que tanto PNV como Partido Socialista se limitan a decir que... Jo, ikustea EAJak eta alderdi sozialistak esate emendakinak ez dituztela onartzen, txosten batengatik, baina gero bere sailek duten iritzi politikoagatik horregatik ez dira zer esaten ari. Bitxia iruditzen zait, eurek esaten digutela ezkerreko alderdik zer egin behar dugun. Eguneraketa proposamen hau onetzi behar dugula. Zuentzat behar bada logiko ordinarioa da proposamena, baina hori zure ikuspegia da. Nire ikuspegitik ez da horrela. Ez da horrela. Azken txanda honetan, argi utzi nahi dut zein den gure iritzia, o gobernu taldeak aurkeztutako puntuaren inguruan. Hasieran esan bezala, ez zaigu ondo iruditzen momentu honetan zergak igotzea, krisia dagoelako. Jendea oraindik ez dago egonkortuta. Oraindik berreskuratze bidean doa egoera. Bizitza pixkanaka bueltatzen ari da lehengo horretara, baina oraindik ez dugu bermerik birus hau egonkortu arte. Enplegu aldean oraindik ez, ohiturak ez ditugu aldatu guztiz, beraz ez da momentu ona zerga bat horrela igotzeko. Inongo arrazoirik gabe eta behar izanik gabe igotzeko. OHZ izoztuta nahikoa litzateke pasaden urtean esan bezala. Eta etxe bizitzarroan hartu beharreko neurriei dagokienez, askoz handiagoak izan behar dira, handinaiagoak neurriak. Horregaitik guk mozio bat aurkeztu dugu, etxe bizitza arazoari irtenbidea emateko, eta Eusko Jaurlaritzaren legea hartu nahi dugu aukera gisa. Muga jartzeko orduan, kontutan izan behar dugu, datorren ekitaldirako zein neurri har ditzakegun. Dekretu baten inguruan arituko gara gero, eta espero dugu dekretu horren arabera hausnarketa handiagoa egitea. Onespen honekin zer geratzen da argi? Ez duzuela ikusten instituzioetan zer gertatzen den. Gainerako taldek ondo ulertu dugu ez dela zergak igotzeko momentua, ez da modua ere, eta zuek hortxe jarraitzen duzu, 2021 erdian zergak igotzen. Hau ez da urteroko tramitea, esan duzue, baina ez da. Izan ere, familien finantza egoera ez da gonkorra, ez da ona, krisia dago. Gero, arraro egingo zaizue ikustean, herritarrek ez dutela politikan hartu nahi, baina normala da, jendea erabakitatik urrun sentitzen da. Gure ustez, urtero goera ekonomikoa aztertu behar da, kontutan hartu behar da oposizioak zer ekar dezakeen, eta ahalik eta adostasun gehiago lortu osoko bilkuran. Abisurik gabe, negoziaziorik gabe ekarri duzue hau ona. Eta gainera, honetzi egin duzue hau batzordera eraman aurretik ere. Ez duzue ulertu familiek egoera zaila bizi dutela, eta modu linealean egin duzue, bidegabean. Ezin dugu politika honela egin, jendea kontuan hartu gabe. Horregaitik kontrako bozka emango dugu. Eskerrik asko. Bai, Díaz Anderea, ez? Rodríguez jauna, 3 minutu. Dos cosas claras sobre la postura del Partido Socialista, la verdad es que... Bueno, alderdi sozialistaren iritziari dagokionez, hainbatetan entzun dugu ez dugula hitz egin nahi, eta gero esesko bozka ematen dugula, bueno, bestalde, mirariaz aritu gara, ez da, alderdi popularrak, badakigu ez garela, ekintza religiosoetan eta egoten, guri gehiago gustatzen zaigu, bertan lan egitea, eta neurriak hartza txikiak badira ere. Horrela azken finean irten bidea beraz aurkituko dugulako behar bada. Uler dezaket, eskuineko alderdi bateko ordezkari bat, instituzioak esprimitzeko ohitura izan dezakela, eta beraz zaila egitea gure dinamikak ulertzea. Baina hobe da horretarako isilik geratzea eta gurea ez epaitzea. Baina egin dezatela nahi dutena. Labur esatearren, esan dezaket kontuan hartu behar dugula jendea zein egoeratan dagoen, nola hobe dezakegun haien bizitza. Eta hemen esandakoa esan da, aldaketa barik eguneraketa dela eta horrela ez diegu laguntzen. Azaldu haiei aldaketa tekniko bat dela eta zerga hau 3%an igoko dela. Gero ez zaizue gustatzen emendakinak aurkeztea, trastokatu egiten dutelako zuen hitzaldia, baina horrela funtzionatzen dute gauzek. Zerga bat 3%an igotzea aldaketaz bada, esan familiei, nik uste dut haientzat badela aldaketa. Izan ere gehiago ordaindu beharko dute OHZ-gatik. Finalmente, amaitzeko, sobre una de las enmiendas
emendakinen inguruan alderdi popularraren bat, hain zuzen ere, bat babestuko dugu, hain zuzen ere, Bonificación por instalación por instalación de instalaciones de aprovechamiento de energía solar. Eguzki energia aprobetxatzeko instalazioen tarako obari hori, uste dugu ez dela denetarako konponbidea, baina, bueno, uste dugu lagungarria izan daitekela, izan ere neurri horrek laguntzen du, gero ere izango dugu hori. Izpide, beste alderdi askok ere asko dutelako oraindik esateko. Eskerrik asko. Horrialek Erika jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate andrea. Bueno, lehenik eta behin, eskerrik asko gure emendakinak babesteagatik, eskerrik asko hala egin duten beste alderdi politikoei. EH Bildu eta EAJak aipatu dute justifikazioak edo eskusak ezesko emateko edo abstenitzeko Portusarreko emendakinen inguruan honakoa direla. Alde batetik, batzuk diote irizpide teknikoengatik ezin dela babestu. Beste batzuk diote, guk eskatzen duguna, obari hori beste eraikin batzuei aplikatzea dela. Deigarria iruditzen zaigu, getxoko EAJak guri aurpegiratzea zerbitzu publikoetarako dela, zerga jaitsi nahi ditugula zerbitzu publiko gutxiago izateko, ea, goazen zerbitzu publikoez hitz egitera lehenbizi. Aldagelen kasuan edo kirol instalazioetako frontoin kasuan erortzeko zorian daude, zaborrontziak beteta daude, beraz, garbiketa zerbitzu ez da inolaz ere hobetu. Hemen ikus dezaket, azaroaren 11an, 2010ean, Areetako plazan, estazio plazan, aparkaleku gehiago nahi zuten, eremu berde gehiago, bidegorri gehiago, espazio gehiago, eta Romo eta Areetarteko komunikazio gehiago. Hau Imanol Landak eskatu zuen eta idatzi zuen garai hartan Getxoko alkatea zenak. Eta oraindik, 2021 urtean, berriro ari gara, Areetako estazioko plazaren inguruan, eta gero zuek esatea zerbitzu publikoengatik dela, eta horregatik igo behar dela 2 OHZ eta merkatarientzako eta herritarrentzako, eta kontuan izan da gainera langabezia tasako eragin duela, ba ez. Horregatik gure ustez akatsa da zerga hau igotzea, Getxoko familien egoera pixkanaka hobetzen joan arren, eta pixkanaka normaltasunerantz joan arren, oraindik ere, eta kontutan izan da normaltasunean, zein ez normaltasunean egon garela, zuen rodilloak hor jarraitzen du. Eskerrik asko. Bueno, beraz, enmendakinen bozketara, bai, pasatuko gara, entzuten da, bai. Bale, hasiko gara beraz. Bai? 32, PP-ko enmendakinak bozkatuko ditugu lehendabizi eta gero EH Bildukoak. Bale? 32, 9, 13. Alde? Partido Popularra. Kontra? EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. 32, 914. Alde? Partido Popularra. Kontra? EH Bildu, PS Euskadiko Ezkerra, Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, Elkarrekin Podemos. 32, 915. Alde? Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Kontra? PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Eta abstentzioa EH Bildu. 32, 916. Alde? Partido Popularra eta EH Bildu. Kontra? PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Abstentzioa Elkarrekin Podemos. 32, 917. Alde?
Partido Popularra, Elkarrekin Podemos, kontra PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV, abstentzioa EH Bildu. Orain EH Bilduren emendakinetara pasatuko ginateke. 32, 922, alde, EH Bildu, Elkarrekin Podemos, kontra, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Eta 32, 923, alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos, kontra, PP, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Eta honekin batera, 133. puntuko proposamena bozkatzera. Proposamena bozkatu behar da. Bai, irakurriko dugu. Ez, bozkatu behar da proposamena. Bai, hori nintzen esaten. Baina ez 134, 133. Bai, hori izan dut. 133. garren puntuko proposamena bozkatzera. Beraz, proposamenaren alde, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Kontra, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Eta 134. garren puntura pasatuko ginateke. Udalerri jabaria atzemateagatiko tasaren zerga arautzen duen zerga ordenantzaren aldaraztapen behin-behinean onesteko proposamena. Batzordaren proposamen hau da. Lehenengoa, behin-behinean onetsiko da udal jabari publikoa okupatzeagatiko tasa arautzen duen ordenantza fiskalaren aldaketa, eranzkin gisa bidali den dokumentuan, jasotako terminoetan. Aldaketaren xede nagusia da 5. gunean Ereaga Hondartza aplikatuko diren aparkatzeko tarifa finkatzea. Hain banaketa, hilero egitera pasatzea eta idazketaren erloko askotariko aldaketak egitea. Bigarrena, behin betiko onartzen denean, aldatutako testu horrek ondorio izango ditu 2022ko urtarrilaren 1. aurrera. Tokio Gasunak arautzen dituen abenduaren 16ko 9/2005 arauragaren 15. eta 16. artikuluetan xedatutakoa betez. Hala ere, datu horretan ez bada amaitu araututako aparkatzeko zerbitzuaren emakidaren baldintza tekniko enpleguan aurreikusitako zerbitzuaren egokitzapeneko aldaketak ezartzeko eta kudeaketa berria martxan jartzeko fasea, zerga ordenantza honek aipatzen dituen aldaketak indarrean sartzeko data zeratu egingo da zona bakoitzerako zerbitzua abiatzeko dagokion akta finkatzen duen datara arte. Hirugarrena, zerga ordenantzaren aldaketaren behin-behineko onespena udaletxe honetako iragarki olean 30 egunez jartzeko aginduko da. Hala, interesdunek espedientean aztertu eta komenigarritzat jotzen dituzten erreklamazioak aurkeztu ahal izango dituzte. Jende aurreko erakustaldia Bizkaiko aldizkari ofizialan iragarriko da, baita lurralde historiko honetan zabalkunderik handiena duten egunkarietako batean ere. Laugarrena, erreklamaziorik aurkeztu ez bada behin betikotzat jotzea ordenantza aldatzeko behin-behineko erabakia. Jarraian daukazu ordenantzaren aldaketaren testu. Ongi. Beraz, Uriarte jauna, zeurea da txanda. Beraz, eskerrik asko, 2020ko uztailaren 30ean aparkatzeko udal zerbitzu arautuaren ordenantzaren tarifa aldaketa bat ekarri zen osoko bilkurara. Funtsean, kapila eguneratzea zen helburua. Azken eguneratze alditik, gaur arte, araututako aparkatzeko zerbitzu berria martxan jartzeko aurreikuspena 2020ko urtarrilaren 1 hasiko dela. Urte horretan, bertan, jarriko da martxan zerbitzuko 5. gune berria, Ereagako hondartzari dagokiona. Aldaketa honetan, zerbitzuaren administrazio funtzionamenduko hainbat alderdiez gain, 5. zonaren tarifikazioa proposatzen da. Gune hau, udan egongo da martxan, ekainaren 1-tik irailaren 30 arte. Proposatuko tarifa zehazki orduko 0,75 eurokoa da eta gehienez 10 ordukoa. Hau da eguneko 7,5 euroko gehieneko tarifa.
Eskerrik asko, hemen ere emendakinak ditugu, Partido Popularraren emendakinak, beraz, emendakinen defentsara pasatuko gara, eztabaidara, pasatu. Partido Popularra, Zorrilla Lekerika, Zeurea da txanda. 5 minutu. Sí, muchas gracias, señora alcaldesa. Bien, respecto a este punto, puntu honi dagokionez, gure taldetik 3 emendakin aurkeztu ditugu, bata beti esan izan dugu, beti aipatu izan dugu, eta horren ordenantzaren inguruko eztabaida atera izan den guztietan, eta batez ere, zehazki hondartza ingururako, hemen Ereaga ingururako dela esaten da, baina guk uste dugu ere hori doakoa izan beharko litzatekeela, bertan bizi diren pertsonentzat, bertan erroldatuta daudenentzat, egiten baita beste udalerri batzuetan, hau da, 5. eremuko pertsonek bertan aparkatzeagatik 20 piku euro ordaindu behar ordez, doakoa izaten nahi dugu. Eta ez bakarrik eremu horretan bizi direnentzat bakarrik. Inguruko bizilagunentzat ere bai, oroar udalerriko bizilagunentzat. Bigarren emendakin batean zer eskatzen da? Ibilgailu elektrikoek tasa ordaindu beharrez izatea. Neurri hau jada hartu izan da beste udal batzuetan, esaten baterako Madrilen eta Bartzelonan, behar bada, beste ñabardura do irizpide batzuekin, baina gure ustez, neurri honen bidez, ibilgailu elektrikoaren erabilera bultza dezakegu, eta bestalde, 2. emendakinean, hobari bat eskatzen dugu, tahorako. Zein kasutarako? Egoiarrek edo ibilgailuen jabeek edo dena delakoek trafikoko multarik izan ez badute, haiei aplikatzeko. Eta, oroar, egin badakit, zigortu edo zehatu behar direla arauak hausten dituztenak, baina era berean saritu egin beharko ditugu gauzak ondo egiten dituzten pertsonak. Era berean, trafiko zuzendaritza nagusian bere garaian puntu gehiago eman zitzaien puntukako karnetan penalizaziorik izan ez zuten gidariei 12 puntuak mantendu zituztenei, eta kasu honetan antzeko zerbait egitea proposatzen dugu. Hau da, inoiz aparkamentu arloko isunik jaso ez duten pertsonei hobari bat aplikatzeko. Eskerrik asko, beraz, amiga Anderea, Zeurea txanda. Bai, eskerrik asko. En este primer punto... Lehenengo puntu honetan beste aldaketa bat daukagu, beste zerga ordenantza batean. Kasu honetan ziurrenik argumentuetako asko errepikatuko dira. Uda aurretik eta horren inguruan izandako eztabaidan agertu ziren argumentos hain zuzen ere. Izan ere, ekainean ekarri zen ordenantzaren hasierako onespena. Eztabaida hartan gure taldetik argi utzi genuen ez geundela ados gobernu taldearen planteamenduarekin. Izan ere proposatzen zuten bide publikoan lehenengo 2 ordu terdietan aparkatzeagatik presio doakoa izango zela, baina uste dugu horrela ez dela helburu bat betetzen. Zein helburu? Ibilgailuak bide publikotik kentzekoa. Azken finean bestela bertan aparkatuko dutelako. Oinezkoei, bizikletei eta garraio publikoa leku gehiago eman nahi badiegu, neuen disuasorioak hartu beharko ditugu. Ibilgailu pribatuek aparkalekuetan aparka dezaten. Horrela gainera kutsadura murrizten da eta ez dira gure kaleetatik ibiliko. Alderdi Popularrak aurkeztutako emendakinen kasuan, lehenengoaren kasuan esan beharra dut, kuotaren 100% kentzea esaten duzue ibilgailu elektrikoa dutenentzat, ezta? Beste neurri batzuk ere egon daitezke interesgarriak direnak, eta momentu honetan ez dugu uste horren beste auto elektriko daudenik, horren besterako selektibotasunez jardun aldugunik. Uste dugu, oraindik oso goiz dela gure hirigunetan kutsadurarik gabeko mugimendua bultzatzeko, oraindik ibilgailua dabiltzalako, eta uste dugu berez guztiontzako eraginkorrak izateko neurriak bultza ditzakegulako hiriguneetan. Bestalde, aparkatzeko txartelan bonifikazio bat, hobari bat eskaintzea, aparkamendu arloko isunik ez duten pertsoni, hori beste gauza askorekin ere egin daiteke, eta ez dugu uste bidezkoa denik. Zer litzateke normalena isunik ez jartzotzea? Ez txartu aparkatzeagatik, ez da beste dozein arrazoirengatik ere.
gure ustez, jokabide egokia saritzea ez du zerikusirik da horekin. Eta ez du gustando dagoenik horrelako bari altu bat modu globalean aplikatzea. Hau normalena izan beharko litzateke gainera isunik ez izatea eta ez ezoikoena. Hirugarren emendakinari dagokionez zalantza ditugu. Izan ere okerrez bagaude ordenantzan proposatzen da ereaga inguruko egoiarrentzat txartelaren tarifa X-ekoa izango dela. Baina zuen proposatzen duzuena da eremu horretan edozein getxostarrek doan aparkatu alizatea. Emendakinean esaten denari erreparatuz gero, uste dugu kontraesankorra dela. Ez dugulako taoa hori izaterik nahi, elementu disuasorio izaten nahi dugu edo guztienez ibilgailuak txandakatzea bultzatuko duena. Guztientzat bertan doako aparkalekoa jartzen badugu, getxostar guztia joango dira bertara doan delako, ez dute kotxea mugituko eta beste bizilagun batzuk ezingo dira hurbildu. Beraz, ez dugu taoren helburua beteko bertan. Horren bestez ikusiko dugu ea zen beste argibide ematen dizkiguten proposamen honen inguruan. Eskerrik asko, Díaz Andrea. Mila esker, alkate Andrea. Bueno, la modificación de la ordenanza reguladora fiscal reguladora de la tasa por ocupación del dominio público. Jabari publikoa okupatzeagatiko zerga dugu izpide oraingoan. Eta urrats hori azkenetarikoa da prozesu honi amaiera emateko. Hala, gobernu taldearen ibilbide horriaren parte da. Gure helburua da tao zerbitzua zabaltzea mugikortasuna hobetzeko Getxoko udalerrian. Gainera, une egokia da aldaketa hau ekartzeko osoko bilkurara. Izan ere, urrengo kontratua urtarrian hasiko da eta bat etorriko da aldaketa hau. Alderdi Popularrak aurkeztutako emendakinei dagokienez, justifikazio desberdinak daude, baina helburua berbera da. Egiturazko aldaketa egin nahi da. Proposamen bat egin dute 90 murrizteko kuota, zerga kuota aparkalekuak ez dutenentzat eta herritar askok horrela ez lukete ordainduko. Eta horrek eragingo luke jasangarria ez izatea, baina hori beste eztabaida bat izango litzateke. Gainera ezin dugu ahaztu zerbitzuaren helburua dela autoen kopurua mugatzea eta murriztea eta auto pribatuaren bidezko desplazamenduak murriztea udal mugartearen barruan. Txandakatzea bermatu nahi da merkataritza guneetan eta garraio bide publikoa sustatu nahi da. Horregatik guztiagatik Alderdi Popularrak aurkeztutako emendakinen aurka bozkatuko dugu. Mila esker. Bildutik. Bai. Bueno, guk puntu honetan ez dugu zuzenketarik sartu, planteatzen diren aldeketei uste dugulako azterketa sakonagoa behar dela, azterketa sakona egin behar dela. Ikusi dugu hainbat proposamen datozela eta hemen eztabaidatuak izan dira, aldaketa ugari eta nabarmenak egongo dira, baina ez gara sartuko aldaketa hau aztertzen. Aurretik, esan bezala asko eztabaidatu da hemen, eta argi dago zein den gure jarrera horren inguruan. Baina gogoratu beharra dago, udal gobernu honek mugikortasunean daukan atzeraka hau da. Oinezkoaren, bizikletaren, garraio publikoaren eta ibilgailu pribatuaren hierarkian, auto erabiltzeko erraztasunak ematen dira gainerako aukeren kaltetan. Ikusi dugu udal gobernuarentzat zer den mugikortasuna lantzea. Existitzen zen bidegorri baten alboan, beste bidegorri bat eraiki, eta horrekin batera ota moldatu herritarrek kotxea non aparketzeko aukera izan dezaten. Hau da, kotxea beti oinarri. Hori da, eta ez doa haratago. Herriak behar duen mugikortasun plana sakonagoa izan behar da, eta gure herritarren kotxen mugimenduari erraztasuna jartzeak ez dakar hori. Azken finean, portal parean kotxea aparkatzeko aukera izateak, kotxea desortarako erabiltzea bultzatuko gaitu. Eta hori ez da egin behar dena, gure ustez, behintzat. Herritarru mugikortasun jasangarri batek instituzioen laguntza behar du eta ondo legoke horren aldeko hainbat neurri edo ekintza egitea. Adibide bezala, askotanek edo hainbat alditan ekarri eta proposatu izan dugun herri busa indartu, sortu eta ezarri. Edo benetan beharrezkoak diren bidegorriak eraikitzea. Otaren moldaketa, kotxea baztertzeko, mugikortasun eredu berria sustatzeko eta oinezkoen nagusitasuna bultzatzeko tresna izan beharko litzateke. Eta guk, esan bezala, jaso dugun proposamenetan,
ez dugu hori ikusten. Horregatik puntu honetan abstenituko gara eta gero hurrengo txandan aztertuko ditugu PPk ekarritako zuzenketak. Eskerrik asko, Ildosola jauna eta Iriarte jauna. Bueno, PPk 3 zuzenketa aurkeztu ditu, horietako bat ere ez dator bat zerga araudiarekin, udal diruzaintzaren arloko aholkularitza juridikoaren arduradunak eta udal diruzainak berak sinatutako txosten juridikoaren arabera. Así que no procede a nuestro entender profundizar el debate en la cuestión de... Hortaz, ez dagokigu orain momentu honetan eztabaidatzea horren inguruan. Hala, Alderdi Popularraren emendakinek ez dute foru araua betetzen eta hori esaten da argi eta garbi txosten juridiko teknikoan. Funtzionarioaren sinadura beharrezkoa da ordenantza aldatzeko eta hori esaten da berak sinatutako txosten horretan. Izan ere, beste funtzionario batzuen oneritziak behar dira, baina batez ere funtzionario horren sinadura beharrezkoa da oneritzia emateko. Hala, hobariak proposatzen dira eta hasieratik horiek ez dira bideragarriak. Lehenik eta behin, ez dira bideragarriak. Ez dute lekurik arauan eta ez dute foru araua betetzen. Eta horren oinarria da, batez ere, foru arauak gaitasun ekonomikoko irizpide orokorrak hartzen dituelako kontuan. Hori ez da gertatzen Alderdi Popularraren emendakinekin eta horregatik bai, eztabaida dezakegu, baina herritarrek jakin behar dute eztabaidatzen ari garena ez dela inola ere bideragarria eta naiz eta ados egon ez litzateke bideragarria izango. Horregatik Alderdi Popularrak hori mantendu nahi badu, ados hitz egingo du horren inguruan, baina esan bezala ez dauka zentzurik, ez delako legala. Gero, bestaldetik ikusten da, EH Bilduk edozein unea, edozein txanda erabiltzen duela, esateko nahi duena gure dagoenean, eta, bueno, gero hurrengo mozioetan ere, gai horretaz hitz egingo dugu, PEMUSeri buruz, gobernuak badauka PEMUSa, hori da garatzen duena, hori da indarrean dagoena, eta ildo horretatik, hori izango da gure legealdi planan garatuko duguna. Dena den, hurrengo puntuetan ere, aukera aukiko dugu, horretaz zehatzago horbaiteko, eta arlo horren zinegotziak, gobernuko zinegotziak, nik baino asko hobeto azalduko du. Puntu honetan, hau, ordenantza fiskala da. Beraz, ordenantza materiala eta horrekin lotuta dauden gai guztiak, beste puntu batetan eztabaidatu daiteke. Bai, bakoitzak esan daiteke nahi duena, baina hemen aprobetxatzen balin badugu edozein puntua, botatzeko nahi duguna, dana nahazten da. Igual hori da, EH Bilduk nahi duena, dana nahaztea. Eskerrik asko. Urrialek Erika jauna, 4 minutu, bigarren txanda. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Posible da, eta kasu honetan, nik mea culpa esaten dut. Agian gure emendakinen idazketa ez da izan egokiena? Bai, onartzen dut, baina besterik gabe irakurtzera noa trafikoko eta aparkalekuko ordenantza, sopelakoa. 11. artikulua. Hau esaten du horrek. Que estén empadronadas en el municipio de Sopela. Punto 2. Los residentes que sean propietarios de uno o más vehículos turismo o vehículos mixtos adaptables incluidos en el censo del impuesto de vehículos sobre tracción mecánica, además deben estar al corriente del pago de cualquier deuda exigible por la Hacienda Municipal de Sopela, incluido el pago del impuesto mencionado anteriormente del año en curso que deberá ser abonado en este municipio. En todo caso, esta circunstancia será comprobada por la Hacienda Municipal. Tercero, sin el cumplimiento de los 2 requisitos a los que se refieren los 2 puntos anteriores, la exención no será aplicable, quedando entonces sujetos al régimen de estacionamiento limitado. Es decir, lo que el Ayuntamiento de Sopelana redacta, lo asumo, mejor de lo que lo hemos redactado nosotros pedimos lo mismo. Es decir, aquí hay un ayuntamiento que establece... Hemen, udalak, ezartzen du doako taoa egon daitekeela, betekizunak betez, ibilgailuen zerga ordainduta, eta bai, ziurazki ez dut ondo idatzi emendakinean, ez dut jaso hori, baina bideragarria da, oso posiblea da. Sopelan egin bada, noski egin daiteke, uste dugu getxon egin daitekeela, ez da? Bertan egin bada, hemen ere egin daiteke. Eta bai, noski, hondartzaren kontua garrantzitsua da, eta bai, ados gaude.
Ados gaude EH Bildurekin. Soilik aipatzen ari gara aprobatxamendu publikoko tasa eta tauaren presioak ditugu izpide, baina azken finean askok ikusten dute beharra dutela ordaintzera. Hau da, adinekoak behartuta egoten dira autos joatera, ala adinekoek ez dute hurbil hondartza eta autoa erabiltzen dute. Baina ez dagoenez herribusik, auzo guztiak barne hartzen dituena, ez daukate beste aukerarik eta autoa erabili behar izaten dute. Adinekoak hala ibiltzen dira, hala gazte beste aukera batzuk dituzte. Baina 70 urte baino gehiagoko pertsonek zailtasunak dituzte oinez joateko. Benetan esan beharra daukat ez dudala ikusten egokia bizikleta erabiltzea, naiz eta zuek hori aipatu eta askotan esan dugu adinekoentzat ez da hain erraza mugikortasuna. Eta bai, momentu honetan hori ez da eztabaidagaia, baina tao erren dago kasu honetan. Ez da, erabatekoa baldin eta ez badago herribusik, auzo guztiak barne hartzen dituena, erren geratuko da tao sistema horregatik hain zuzen ere, mila esker. Eskerrik asko. Amia Banderea. Bai, eskerrik asko, Alkate Andrea. Bueno, Alderdi Popularrari eskerrik asko argitzearren. Ereagaren kasuan planteatutakoa argitu dute eta eskerrik asko horregatik. Hala, mugikortasun murriztua duten pertsonentzat errastasunak esartzea horrela aipa daiteke. Getxoko egoiliarrentzat egiten bada desberdina da. Adinekoentzat egiten bada egokia izan daiteke, baina ta ordaindu behar da. Mugikortasun murriztua duten eta adinekoak diren pertsonak izpide baditugu betekizunak desberdinak izan litezke eta egokia izan liteke, baina kasu honetan zuek ez duzue hori bereizten. Hala, gobernu taldeari dagokionez hauze esan beharra diet. Hala, badakigu proposamena ez duzuela aldatuko eta espero genuela hori. Ez zenutela aldatuko proposamena. Badakigu gaia zaila dela eta zaila dela adostasuna lortzea, baina ez duzu esfortzurik egin gure proposamenak onartzeko. Ez duzue onartu nahi izan eta gainera ez duzu elkarrizketarik esarri aurretiaz. Eta bai, nik uste dut horrela, iruzkin batzuk saiestuko genituzkeela. Hauze eztabaida politikoa delako eta teknikarien kontuak ez direla aipatu behar. Hala, txostenak bidali dira zail desberdinetatik eta bertan aipatzen da ez dela bideragarria, baina errespetuzkoa da talde guztien iritzia ezagutzea, horrelako egiturazko aldaketak egiterakoan. Gure iritzia kontuan hartua izan dadin. Eta gobernu taldetik eta zehazki EAJ-tik esan dute joan den urtean iaz KPI eguneratu zutela. Eta bai, 17 urtez ikutu gabe egin duzuela ez duzu esan. Eta guk esan genuen akatsa zela gaur egin dugun bezala aurreko puntuan. Ziurazki, buelta bat eman behar diozue zuen planteamenduari eta aztertu behar duzue zergatik daukazuen hainbesteko aurkaketa. Mila esker. Bideosola jauna. Bai, bueno, nik txandau erabili nuen Peperen zuzenketei buruz hitz egiteko, baina nik ez dakit ondo azaldu nintzen, agian urduritasunagatik edo dena delakoagatik, baina nik ulertzen dut edo taldeak ulertzen dugu ordenantza fiskal baten aldaketak materialean eragina egiten duela, ondorio bezala. Azken finean horri buruz ere hitz egin dezakegu. Eta gero, ez dakit parre honegar egin, baina entzun behar izatea gu gaudela gauzan nahazten, eta atzo bertan batu behar izatea Romaren inguruan, Roma ez dagoelako argi, gaurko txandak eztabaidatzeko, edo nola jango diren eztabaidatzeko, eta berriro ere, zuen erara egitea gauzak, azkenean ez dakit gu gauden gauzan nahazten, edo zu ezareten gauzan nahazten dituztenak. Hori argitzeko. Gero, Peperen zuzenketei buruz hitz egiteko, horren inguruan hitz egiteko, kotxe elektrikoaren zuzenketan, guri arraro egiten zaigu pixka bat, lehen Paulak esan bezala, azken finean kotxe elektrikoak gerestea dira, eta gaur egun herrian daukagun kotxe elektrikoen flota, suposatzen dugu basua izango dela, eta ez dugu uste gaur egun edo gaurko egunean horrelako aldaketa bat etorri behar denik, gaizki ez dugu ikusten, eta horregatik puntu zuzenketa honetan abstenituko gara. Gero, bigarren zuzenketa kuriosa iruditzen zaigu, ez dakit ondo ulertu dugun edo ondo ulertu zaitudan, baina bertan eskatzen dena da
normaltasunaz gidatzen duten pertsona horiek, hau da, aparkatzeko isunak ez dituzten horiek, obariak edo bonifikazioak izatea, gu normaltzat hartzen dugu horrelako egoeratan pertsonak ez egotea, orduan ere nahiko arraro samarra egiten zaigu, hala ere ez dugu fondo-fondoan gezki ikusten eta abstentziora joko dugu. Eta bukatzeko, honetan, zuek agerian usten duzu zein den zuen kotxearen erabileraren kontzeptua. Ikusten dugu, erabili bai ala bai egin nahi duzuela, eta gaur bertan aurkezten dugu zuen mozio batean, kotxei erraztasunak ekartzen dizkiozue. Eta beraz, emendakin honen alde ezin dugu egin hori, zonalde hondartza inguruko zonaldean, ota debalde izatea herritarrentzat, horrek eramango gintuzkelako kotxea erabiltzera, eta ez da gure mugikortasun politikaren ideologia edo. Mila esker. Mila esker. Azken txandan sartzen gara, Mila Anderea. Bai? 3 minutu. Bai, eskerrik asko, Andrea. Bueno, como resumen de nuestra postura... Ja. Iba a hablar. Bai, txanda pasatu dizut, bai. Bai, barkatu. Eskerrik asko, Pau. Eskerrik asko. Bueno, yo me da cierto apuro tener que hacer argumentos técnicos. Argudio teknikoak ematea zait gustatzen osoko bilkura honetan. Eztabaida politikoan, baina egia da kasu honetan oso garrantzitsuak direla argudio teknikoak. Izan ere, Yo creo que todas las fuerzas políticas tenemos por costumbre denok daukagu ohitura bera bai udal gobernuan, bai oposizioan. Hala, erabakiak hartzen ditugunean bideragarriak izan behar dira. Baina Alderdi Popularraren kasuan bere proposamenak ez dira bideragarriak. Oso irmoak dira txostenak benetan. Eta oso argi esaten da gauza bat lehenengo 2 emendakinen inguruan eta irakurriko dut. Ez nahasteko agian badaude herritarrak entzuten eta pentsa dezakete bideragarria dela eta ez dela. Hauze irakurtzen dut hitzez hitz. Establece una reserva norma foral en materia de beneficios fiscales. Por su parte, el artículo 25.4 de la norma foral 9/2005 de Haciendas Locales permite tener en cuenta criterios genéricos de capacidad económica de los sujetos obligados para la determinación de la cuantía de las tasas. Por tanto, para poder aplicar reducciones en la tasa es preciso tener en cuenta algún criterio genérico que trate de evidenciar capacidad económica. En este caso, se proponen 2 reducciones en la tasa que no tienen ninguna conexión con criterios genéricos de capacidad económica. Y la conclusión clara, hay una única línea que dice la parte jurídica del ayuntamiento, la parte técnica, funcionaria, funtzionario teknikoek oneritzia eman behar diote, honi lege oneritzia eman behar da, eta hauze esaten du hitzez hitz. Beraz, herritarrek jakin behar dute Alderdi Popularrak proposatzen duena ez datorrela bat lege araudiarekin, zerga araudiarekin. Hirurak ez datoz bat. Esaten da, proposamena ez datorrela bat foru arauarekin eta zerga araudiarekin. Beraz, argudio nahikoak ematen dira, hori justifikatzeko besterik gabe, eta bai, hauze esaten dut, entzuten dutenek, jakin dezaten Alderdi Popularrak proposatzen duena ez dela legala, besterik gabe. Eskerrik asko, orain bai, Mila Anderea, azken txanda. Eskerrik asko. Bueno, que sean relevantes los argumentos técnicos... Argudio teknikoak garrantzituak dira, baina horrek ez du esan nahi iritzi politikoa eman ezin duzuenik, ez da batera ezina. Aurka, bozka daiteke, baina gainera jarrera politikoa saltzea oso interesgarria da. Baina gure iritzia laburbiltzeko eta lehenengo puntua bozkatuko da emendakinen ostean, eta komentatu nahi dugu ez gaudela ados gobernu taldearekin eta bere irizpideekin presioak ezartzerakoan. Hala, aparkalekua sustatzen dute, lehenengo 2 orduetarako bide publikoan, eta guk uste dugu beste leku batzuetan aparkatu beharko litzatekeela, aldela lurpean, eta gero bide publikoan. Horrela, auto gutxiago egongo lirateke bide publikoan, eta gainera oinezkoek erosotasun gehiago izango lituzkete. Hala, PEMUS plana daukagu eta aparkalekuaren kontua ez da benetan aztertu auzoen arabera. Adibidez, Algortan,
alde batera utzi da San Nikolasen kasuistika. Ez zaio konponbiderik eman horri, eta ez diguzue esan zer egin nahi duzuen plaza libre guztiekin, eta areetan ez da kontuan hartu mesedetako aparkalekua dagoela adibidez. Eta horregatik, hain zuzen ere, ez gaude ados prezioarekin. Hala, prezioa ezarri da irizpide hau kontuan hartuta. Merkeagoa da bide publikoan aparkatzea, lurpean aparkatzea baino. Hala, 126. puntua lotuta dago eta horekin, eta esleitzeko prozedura teknikoa bakarrik aipatzen da, eta bertan egon ginen. Teknikoki ondo egin zela uste dugu eta horregatik abstenituko gara, eta aurreratzen dugu hori, baina kasu honetan aldatzen da zerga ordenantza TAO sistemarako, eta guk kasu honetan aurka bozkatuko dugu. Mila esker. Bideosola jauna. Rialek Erika. 3 minutu. Sí, muchas gracias. Eskerrik asko alkate Anderea. Muy breve. Oso labur. El Partido Nacionalista Vasco se basa en EAJak oinarritzat hartzen du argudiaketa teknikoa. Txosten teknikoek esaten dutela ez dela legezkotasuna betetzen. que cuando hemos aprobado las cuotas de abonados de Getxo Kirola... Getxo Kirolakeko bazkideen kuotak onartu genituenean, prezioa desberdina zen. Prezioa desberdina da erroldatutakoentzat eta erroldatuta ez daudenentzat. Ez erroldatutakoek gehiago ordaintzen dute. Gogorarazi nahi dut momentu honetan txosten bat zegoela. Kontu hartzailetzako txostenak esaten zuen legezkotasunaren aurkakoa zela eta zer egin zenuten. Ez errez, aplikatu zenuten, eztabaidatu genuen, onartu zen, eta kitxo. Txosten teknikoak ez ziren garrantzituak izan momentu horretan, esan dituzten kontuan hartu mesedez. Ez jarri aitzakia hori balin eta beste kasu batzuetan gauza bera egiten baduzue. Izan ere, zuek urratu duzue, txostenak esandakoa esaten zen txosten horretan prezioak ezin zirela desberdinak izan erroldatutakoentzat eta ez erroldatutakoentzat. Getxo Kirolakeko bazkidei dagokienez, noski. Eta esan duten hori kontuan hartu, mila esker. Uriarte jauna, 3 minutu. Por puntualizar, no solamente no se incumplió, sino que se aceptó. Zehaztearren, ezen urratu eta emendakin bat egin zen hori jasotzeko. Eta ordenantzan hori zuzendu zen. Eta zuzenduko da ordenantzan, baina hori atzetik datoz. Eta hori aipatutako beste udalerri batzuetan gerta daiteke, baina horrek ez du esan nahi hobari berria sortzerakoan alderdi juridikoak argi esatea zuzendu behar dela aurrekoa, baina horrek ez du esan nahi hortik aurrera ezin dela egin. Nik uste dut oso argi dagoela, eta momentu hartan, emendakin bat egin zen, hain zuzen ere hori zuzentzeko, eta bai, aitortu zen, hori desberdina izan behar zela, eta udalerri askotan eta udal askotan gertatzen dira horrelako gauzak. Argi eta garbi esan behar dut, baina noski ezin dituzu gauza berriak horrela egin, gauza asko atzetik datoz, eta aldatu behar dira purka-purka, eta hori ordenantzan aitortu zen. Beraz, hori badakigu. Eta ez naiz berriro sartuko gauza berean. Hemen denok bozka dezakegu baietz, baina ez litzateke bideragarri izango, eta ezin da aplikatu, eta nik uste dut herritarrek merezi dutela hori jakitea. Bestela, eztabaida publiko honetan eman daiteke egin daitekeela, baina ezin da egin, eta nik uste dut zintzotasunez, Alderdi Popularrak txosten juridikoa jaso arren, kentzeko aukera zuela. Badakizuelako, onartu arren, ezin ditugula aplikatu, ezin direla abian jarri hobari horiek. Beraz, bakoitzak nahi duena egin dezake, baina mi esker. Eskerrik asko. Orain bai, emendakinean bozketara pasatuko gara. Beraz, 32, 918 garren emendakina alde, Partido Popularra, kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV, abstentzioak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. 32, 919, alde, Partido Popularra, kontra, PS Euskadiko Ezkerra EAJ-PNV, abstentzioak eta Elkarrekin Podemos, eta abstentzioak EH Bildu. Eta 32, 920, alde, Partido Popularra, kontra, EH Bildu, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea, eta abstentzioak Elkarrekin Podemos.
Eta, honez beste, 154. puntuko proposamenaren bozketara pasatuko ginateke. Proposamenaren alde, PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV kontra, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos eta abstentzioa EH Bildu. Eta honez beste, 155. puntura pasatuko ginateke. Plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda aldatzeko proposamena. Plantilla brigaden dimentsionamendua egokitzeko. Brigadako langileak ofizialetara igotzearen ondorioz. Batzordearen proposamen hau da. Lehenengoa plantilla organikoan honako aldaketa hauek egitea. Plantilla aldatzea, hor jartzen dira zenbakia, plazan zenbakia, administrazio bereziko eskalako CEBI azpitaldean daudenak, zerbitzu berezien azpieskalan udal brigadei atxikitako ofizioetako langileen klasean eta plaza horiek izendapen bakarrean bateratuz, brigadako ofiziala. Ezabatu eginda 252 kodearekin identifikatutako iraungi beharreko plaza. B. Brigadako ofizialaren plaza bi sortzea. Bertan agertzen dire plaza. C. Plantilla aldatzea bateratuz hor agertzen diren plaza guztiak, administrazio bereziko eskalako AP taldean daudenak, zerbitzu berezien azpieskalan udal brigadei atxikitutako ofizioetako langileen klasean eta plaza horiek kategoria bakarrean sartzea, brigadetako langile espezialista. D. Amortizatzea zerrendatzen diren plazak, administrazio bereziko eskalako hainbat kategoriakoak zerbitzu berezien azpieskalan ofizioetako langileen klasean hartara plantilla udal brigadeen dimentsionamendurari egokitzeko. Bigarrena. Brigaden plantilla birdimensionatzearen ondorioz lanpostu zerrendan honako aldaketa hauek egitea. A. Dagoeneko existitzen diren lanpostuen zuzkidura hau sortzea. 2 ofizial arotz, 1 ofizial igeltzero, 2 langile sanamenduan adituak, 1 langile bideetan aditua. B. Brigada ikuskatzaile lanpostu 3 zuzkidura berri sortzea. Lanpostuen behin-behineko balorazio eginda. Argatik eragotzi gabe balorazio batzordeari aurkeztea. Lanpostuaren behin-behineko balorazio egin dezan eta 15 lanpostu mailako osagarria eta T10 berezko osagarria emaitu zaizkio. Lanpostuaren 3 zuzkiduratik 2, hau da, ur eta sanamendu brigadei esleitutakoek dedikazio berezia izan behar dute, erabateko prestazionaren modalitatean eta kontzeptu horretan 10% esleituko zaie hasieran. Orain arte brigadako arduraduna baliagarri egon behar zuen egoerei aurre egiteko erabili da erabateko prestazion horren zati bat. Lanpostu horietan B. Gidabaimenaren betekizuna jaso da. Lanpostuari dagozkion zeregina betetzeko joan etorriak egin behar baitira etengabe. C. Abizuen eta biltegien koordinatzaile lanpostuan 2 zuzkidera sortzea. Lanpostu horrek bere gain hartuko lituzke orain arte biltegiko arduradun lanpostu hori esleituta zeuden eginkizunak. Lanpostu hori amortizatu egingo da. Horrez gain, lanparteak eragiten dituzten gorabeherak eta bizuetan erabilitako baliabideen eta horien egikaritzapenaren jarraipena egingo du. Gutxienez, zuzkiduetarako bat estaltzeko ofizial edo langile gisa jardun ezin duten brigadako langileak birkokatuko dira. Osasun arrazoien gaitik beste lanpostu batera aldatzeko araudiari jarraikiz. Lanpostuaren behin-behineko balorazio eginda, argatik eragotzi gabe balorazio batzordeari aurkeztea, lanpostuaren behin-betiko balorazio egin dezan eta 13 lanpostu mailako osagarria eta T8 berariazko osagarria esleitu zaizkio. Gero datoz sortutako zuzkiduraren zerrenda, D. Iraungintzeko deklaratzea langile espezialisten 5 lanpostu hor jartzen dira kodeak. Eta euren arloko langile espezialisten lanpostu bi jartzen dira kodeak. E. Amortizatzea jarraian ageri den lanpostu zuzkidura hauek. 1 ofizial gidari, 1 lurperatzaile, 2 obretako brigadako langile espezialista, 4 uren arloko brigadako langile espezialista, 1 taller mekaniko langile espezialista, 1 biltegiko ardura dena. Gero, zerrendatzen dira kuadro batean amortizatutako zuzkidura. Proposamenari jarraiki, aurrekontu plantillaren aldaketaren buruzko azalpen memorian bat erantzira akordionen bat lehen erazkin gisa agertzen dena. Era berean, aurrez adierazi bezala, bigarren erazkin gisa erantzita brigadako ikuskatzailea eta biltegiko abizuen koordinatzailea lanpostuen behin-behineko balorazioa.
Jarraian egindako aldaketaren ondoren, udaleko brigadei dagozkien lanpostuen zerrendaren kuadroa erantzi zaio proposamenari 3. eranskין gisa. Azkenik, hizkuntza politikarako sailburu ordetzaren nahitaezko txostena eta hizkuntza eskakizunei eta sortutako lanpostu berriei dagozkien derrigortasun datak 4. eranskinean jaso dira. 3. Lanpostu zerrendako lanpostu batzuen betekizunak aldatzea. A. Brigadako arduradei lanpostua guztietan barne hartzea, B. Giraibamena izateko betekizuna. Obra eta zerbitzutako arduraduna, taller mekaniko eta parke mugikorreko arduradune, saneamendiko arduradune, bideen arloko arduradune. B. Ofizial gidarien lanpostuetako zuzkidura guztietan C. Gidabaimena barne hartzea. 4. Ofizialen lanpostu batzuk beste brigada batzuetara atxikitzea. Ofizial igeltzaren lanpostua, 44 kodea duen zuzkidura, gaur egun obra eta zerbitzuetako brigadari atxikita dagoena, bideen arloko brigadora atxikitzea eta ofizial igeltzaren lanpostua 48 kodea duen zuzkidura, gaur egun saneamenduko brigadari atxikita dagoena, bideen arloko brigadari atxikitzea. 5. Alkateari eskumena ematen zaio bere kargoaz baliatuz nahi beste neurri hartzeko, erabaki hau eraginkortasunez bete dadin. 6. Erabaki hau Bizkaiko aldizkari ofizialan argitaratuko da jende orok jakin dezan. Eztabaidara pasatuko gara, beraz, bai, Uriarte jauna. Proposamena. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. El 22 de diciembre, la mesa de negociación con el apoyo... Abenduaren 22, negoziazio mahaiak, udalean ordezkaritza duten zentral sindikalen babesarekin sinatu egin zuen udal brigaden esparruan kudeak eta alderdi buruzko mahai negoziatzailearen akordioa. Bazeuden hori baino lehenago beste akordio batzuk, baina hau askoz garrantzitsuagoa da. Ayuntamiento udalaren konpromisoa errazten duelako. Zehazten da, 76 postu, 6 arduradun, 3 ikuskatzaile, biltegiko arduradun bat, palista bat, 34 ofizial, igeltzeroak, arotsak, argitariak, iturginak, pintoreak, gidariak, mekanikaria eta errementaria. Eta 31 langile espezialista. Aldi berean, gaur egun kanpo laguntzan egiten den gastua murrizten joango da. Hainbat administrazio eta antolaketa ekintza egin dira dagoeneko eta oraindik ere ekintza gehiago egin beharko dira. Gaur proposatzen den osoko bilkuraren erabakia honako hau da, plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda aldatzea plantilla brigaden dimentsionamendura egokitzeko eta brigadako langile espezialistak ofizialetara barne sustatzearen ondorioa. Urrat berri horren ondoren beste batzuk egingo dira. Hala nola, gaur boskatzen ari garen barne sustapenaren ondoriozko lanpostu hutsak bete ahal izateko hautaketa prozesuak eta arlo honetan zerbitzuaren prestazioa eta eraginkortasuna hobetzea lortuko da. El acuerdo firmado del plan de actuaciones realizadas y previstas que se detallan... Sinatutako akordioa eta ekintza plana bukatuko da udal brigadetako plantilla gehiago zehazten denean dimentsionamendu egokiarekin. Eta lanpostu horiek guztiak azpiegitura arloan sartzen direnean, obra eta zerbitzuetan, zerbitzu hobea emango da. Amigo Andrea, zeure txanda. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, desde Elkarrekin Podemos... Elkarrekin Podemosetik albiste ona iruditzen zaigu. Azkenean hartuko dira neurriak udal brigadak indartzeko, izan ere prekarietate baldintzetan denbora luzea daramate. Horrela adierazi dute sindikatuek negoziazio mahaian. Beraz, aurrera pauso handia dela uste dugu. Hala ere, kontuan zaiertzako txostenak esan bezala, 2021ean, ikuskari eta koordinatzaile postuen 3 eta 2 lanpostuak urrenez urren beteko dira. 76 lanpostu osatzen dute langileriaren egitura behinbetikoa behintzat, baina horretarako lehenik eta bain prebizio eta barne promozioko prozesu guztiak burutu beharko dira 2022 bitartean. 2022ko aurrekonturako horregatik lanpostu hauen aurrekontu zuzkidura islatu beharko da, eta horregaitik eranzten da beste baldintza bat esaten dena bertan 3.455.000 euro gehiagoko zuzkidura egon beharko dela lanpostu hori guztiak estaltzeko. 76 zuzkidura horietarako. Guztiak udal brigadakoak. Hau litzateke
Brigadetan lan egiten duen langile kopuru osoa 2022 begira. Horixe ikus dezakegu proposamen honetan, eta halaxe izango da osoko bilkurak onesten badu. Baina kezkagarria da, langileri arloan egindako proposamen guztiak bezalaxe, oraindik zerbait falta zaielako, aurrekontu zuzkidura falta zaielako, eta ikusko dugu hau eraginkortasunez gauzatzen den. Konpromisoa da esan bezala, eta bestalde proposamen hau lanpostuen balorazio prozesu baten emaitza da. Bertan duda protestak denetarik egon zen. Kontuai hartzaietak honen inguruan egindako txostenean, besteak beste esaten du, testua irakurtzen ari denez ezin dugu interpretatu. De oficial y operario se ha respetado la valoración de complementos de destino y específicos asignadas y aprobadas mediante acuerdo plenario del 26 de diciembre del 2019. Y para los puestos de nueva creación de inspector de brigadas y coordinador de avisos y almacén, que no fueron objeto de valoración en 2019, ha sido realizada una valoración provisional de las monografías de funciones asignada a los mismos con fecha 9 de febrero del 2021, tal y como consta en el expediente. Por tanto, los complementos fijados para dichos puestos deben considerarse provisionales, en tanto que se sometan al comité de valoración, quien deberá ratificar dicho resultado, proponer otro diferente y posteriormente someterlo al Pleno para su aprobación. Por eso, hasta que no veamos pasar... Horregatik, gai hau batzordetik pasa arte, eta zorroztasun eta errespatu gehiago ikusi arte, sindikatuenganako eta langileenganako, zalantzati jarraituko dugu prozesu hau ixteko dagoelako oraindik, beraz ez da benetakoa. Hala ere, aldeko bozka emango dugu sindikatuak eta brigadak babesteko, eta benetan espero dugu izapide hau guztiak hainbat arinen egitea. Eskerrik asko. Bilutik, Rodríguez jauna. Bueno, dirudinez, azkenean brigadetako egoera konpontzeko bidean sartzen dela ematen du. Hona ekartzen diguzuen akordioak sindikatuen oniritzia du eta kasu honetan berme interesgarria da. Jakin badakigu akordio honetan alde guztiek zerbait utzi dutela bidetik eta enplegu publikoa bermatze aldera eta brigadetako egoera egonkortu eta indartzeko nahian lanpostu publiko batzuen amortizazioa onartu behar izan dela. Baina Martikoenako brigadak egonkortu eta sendotzeko bidean ari garela iruditzen zaigu. Martikoenako brigada publikoak, noski. Neurri handi batean brigadek orain arte ezagutu duten egoera lazgarriak beste batzuen artean bi jatorrizko arrazoiak zituen. Batetik, duela 10 urte baino gehiago Eusko Alderdi Jeltzaleak brigadak privatizatzeko egin zuen alegina, porrot egin zuena edo duena, zorionez. Eta bestetik Eusko Alderdi Jeltzaleak albidatu duen udal honen barne antolaketa zaharkitu eta kaotikoa. Zorionez, gauza batzuk aldatzen doazela ematen du. Esan bezala gure iritziz eta nahi ez, berandu dator akordio hau, eta akordioa hobetu daitekela ziur gaude, baina urratsa da brigaden izaera publikoa bermatzeko urrats garrantzitsua eta horregatik babestuko dugu. Lo que no querríamos es esperar ahora. Orain nahi ez duguna da hilabeteak edo hamarkadak itxaroten egotea enplegu eskaintza publikoa argitaratu arte. Eta honekin espero dut puntu honen gaira batzeaz gain, EAJak protokoloaren interpretazioa, egiten du interpretazio egokira batu izana. Izan ere, guk berriro diogu obsesio patologikoa dute Euskal Herria Bilduren aurka egiteko. Eta guk zer egiten dugu gure iritzia defendatu, ulertzen dut gurea ez gustatzea, zorionez horregatik ez gaude alderdi politiko berean. Bai, Iguren Andrea, zure da txanda. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea, eta egunon guztioi. Bueno, askar esan da. Uste dut alderdi politiko guztiak ados gaudela, alderdi popularrak esango du ze uste duen, baina oroar pozik gaude, babestuko gaituzuelako, eta herritarrei esan nahi diegu proposamen honekin bukatzen dela denbora luzean zehar egindako lana. Hala, udal brigadak egokitu eta dimentsionatuko dira. Helburu nagusi batekin.
ahalik eta zerbitzurik onena eskaintzea herritar guztiei. Eta gainera, udal langileekin eskaintzea zerbitzu hori esan bezala. Era berean, eskerrak eman nahi ditugu 5 zentral sindikalei babestearren, negoziazio prozesu honetan zehar babestearren. Beraz, akordio hau, erabaki hau adostua izan da, abiapuntua da hurrengo administrazio izapidetarako, badakigu luzea izango dela. Eta etorkizunan egin beharko ditugula, eta batez ere esan behar dut zerbitzu hobea eskaintzeko egin dugula guztia. Zerbitzu eraginkorragoa getxostar guztiei eskaintzeko. Eskerrik asko, gure proposamena babestagatik. Eskerrik asko. Bigarren txanda, norbaitek hartuko du? Barkatu, A ber. Bai. Bozketara pasatuko gara. Proposamenaren aldeko bozkak. Vale. EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PSE Euskadik Ezkerra eta EAJ PNV-koak ditugu. Kontrakoak eta abstentzioak Partido Popularra. Eta honekin batera, 156. puntura pasatuko ginateke. Getxoko udalerriko bide publiko jakin batzuetan ibilgailuen lurrazaleko araupeko aparkatzeko zerbitzu emakida adjudikatzeko proposamena. Batzordearen proposamena, hau da, lehenengoa, Getxoko udalerriko bide publiko jakin batzuetan ibilgailuen lurrazaleko araupeko aparkatzeko zerbitzu emakida adjudikatzeko lizitaziotik kanpo Celtex Aparki S.A. enpresa uztea, bere eskaintza balioa normala ditulako ezin delari kontsideratu behar bezala justifikatuta dagoela. Bigarrena, erreferentziazko kontratua estacionamientos y servicios S.A. enpresari esleitzea honako baldintza ekonomikoetan. Udalari honako kanona ordainduko dio urtero, 305.116 euro. B. Udalari emateko portzentaia BTP-aren 18 artikulan esaten denarekin bat etorriz honakoa da, 100%. B. Adjudikaziodunak eskainitako alde prezioa BPT-aren bosgarren erazkinaren bat etorriz. Enpresa, endipiduna jaulki beharreko hileko faktura bezabarne bat etorriko da emakidaren diru sarrera gisa bildutako hileko zenbatekoarekin, zeina BTA-aren 18. artikulo definituta bai dago. Esleipena, ebazpen honen 10. aurrerakian agertzen den balorazio kuadroarekin bat etorriz egiten da. Bigarrena, kontratua 4 urteko iraupena izango du, zerbitzuaren hasiera aktaren egunetik aurrera zenbatuta ezin izango delarik luzatu. Hirugarrena, SPK-aren 250. artikulan adierazitekoaren arabera, adjudikaziodunak kontratazio zerbitzuaren bulegoetan aurkeztu beharko du kontratua formalizatzeko errekeriatua denean. Ezingo da formalizazioa gauzatu esleipen gaineko jakinarazpena, eskaintzaileei adierazten gazainetik 15 egun baliodun pasatzen diren arte. Laugarrena, kontratuaren exekuzioan parte hartzen duten langilei aplikatuko zaie lan hitzarmena Getxoko udaleko bide publiko jakin batzuetan lurgaineko ibilgailuak aparkatzeko zerbitzu arautuari atxikitarako langileen hitzarmen kolektiboa. Bosgarrena, erabaki hau betearazteko behar diren xedapen guztiek autartzaren eskuztea bai eta kontratuak iraun bitartean zor daitezkeen gorabehetako behar direnak ere hala nola kontratu aldaketak. Seigarrena, bazpen hau parte hartu duten lizentzaileei jakirareko zaien dokumento hauen kopiakin batera eta zerrendatzen dire bialduko zaien dokumentoa. González jauna, zure da txanda. Bueno, segundo traemos al pleno la propuesta de adjudicación de la concesión de servicio de la OTA. Egunon, tao esleitzeko erabaki proposamena dakargu osoko bilkurara, esan bezala kanon bat proposatu zen, borobildutakoa, udalaren alde, eta berez mailaren hasierako proposamena 400 litzateke, kargurik altuena aurkeztu den enpresarentzat, baina gero pleguak betetzeko eta oro har kontratazio araudia betetzeko argitzeko eskatu behar izan genuen
gorakada desproportzionatua zelako eta berez justifikatu egin behar zen aurkeztutako kanona. Zerbitzu publikoen eta kontratazio mailaren partetik informazio hori eskatu zen eta zerbitzu teknikoek ikusi dute ez dela behar bezala justifikatu aurkeztutako kanona eta horregatik arriskuan jarriko litzatekeela eskainitako zerbitzua. Ondorioz, kanpo uzteko proposamena aurkeztu da eta beste enpresari esleituko genioke zerbitzu hau. 305.000 euroko kanona aurkeztu duen enpresari. Zenbatekoak oro har altuagoa lirateke kasu honetan. Eskerrik asko, orain eztabaidara pasatuko gara. Ez, Partido Socialista, jauna, zurea da hitza. Sí, muchas gracias y muy brevemente. Simplemente decir que, como ya he dicho antes también, la portavoz... Besterik gabe, gure udaltaldeko bozeramaileak esan bezala, udalerriko azalerako aparkamentu arautua garatzeko bidean gaude, udalerri honetan, eta gainera proiektu bat sortu dugu, alderdi teknikotik, mugikortasuna hobetu nahi dugulako Getxon, legegintzaldi honetan eta koalizio gobernu honen partetik, eta osoko bilkuretara ekarri izan da hasierako informazioa, ordenantza bera, zerga ordenantza ere ekarri da arlo honetan, eta berez, aldeko bozka emango diogu puntu honi. Prozesua bukatzen joan dadin. Eskerrik asko, bildutik ez. Lorza jauna. Egun on guztioi, eskerrik asko, alkate Andrea. Lehenik eta behin esan beharra dugu, zuek hona ekarritako eredua esleitu dena, ez dela tao bera, ez da gure eredua, ez da bizilagunek nahi dutena ere. Sistema honek dirua biltzea baino ez du helburu eta ez da ibilgailuen aparkamentua hobetzeko. Aspaldi esan bezala, askoz gehiago zentratzen gara zaintzarako eta zehapenerako baliabidea jartzen baino, aparkamentuaren beraren baldintzak hobetzean baino. Zuen parte hartze prozesu bat edo zerbait hasi zenuten eta, gero esan behar izan zenuten etzela loteslea prozesori. Etzen izan, Gero ekarpenak ezen ituzten kontuan hartu. Hori engainatzea da, faltxeatzea. Parte hartze prozesu faltsuen sistema erabiltzen duzue etengabe, Aretako plazarekin ere egin duzuen bezala. Ta horren planean, zuek aurkezten duzuen horretan, lehenik eta behin, Ereagako eremu berria daukagu. Bertan, inguru guztiak atzeko lande eta Ereaga igoera da horiek guztiak kanpo uzten dira. Baita kirolportu ere. Beraz, udan, bertako bizilagunak ezingo dira bertatik kaletatik ibili, ez da bertan aparkatu ere. Besteak beste, Gonzalok esan bezala, aurreko emendakinetan, guk zera proposatzen genuen, Ereaga eremua doakoa izatea. Zergatik? Ezin da garraio publikoan joan behar, kotxean edo inoz joan behar da. Bestalde, Algortaren kasuan ere, Arrigunaga eta Altubeko jaitxiera inguruak kondenatzen ari zarete, Anboto Sarri eta Jata inguruak ere bai. Teietxe kalea zabalduko duzuelako eta gehiago saturatuko direlako inguruak. Kondenatzen ari zarete, bizilaguna kondenatzen, goazen Romora. Kasu horretan, uste duzu eta horrekin aparkamentu falta konponduko duzuela. Romon ez da parkinik behar. Hobeto esan da parkinak behar ditu Sarajevo inguruan, Nagusinetxe inguruan, plantea daiteke parkin bat, taua ez da konponbidea.
Parte bat bai izan daiteke konponbidera, baina Romoko aparkaleku faltaren arazoa askoz larriagoa da. Bukatzeko areeta daukagu. Jaso ditugu ekarpenak bai, eta eskatu digute behin eta berriro Negubide, Manuel de Cervantes eta Golf zaharreko eremu guzti horiek daon sartzeko. Eremu hori guztia aire zabaleko aparkaleku bat bihurtuko duzue eta bertan inok ezingo du aparkatu. Proposamen horiek guztiak zuek hartu dituzu eskuartean beraz, eta horren esleipen prozesua zalantzan jarri gabe, ulertu mesedez guk kontrako bozka ematea, ez dugulak uste hau konponbidea denik. Kasurik txarrenean, zer lortuko duzue? Arazoak larriagotzea. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko gara. Proposamenaren aldeko bozkak. PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV kontrakoak. Partido Popularra eta abstentzioak EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Honekin batera 157. puntura pasatuko ginateke, ordenantzaren aldaketari hasierako onarpena emateko proposamena. Lehenik dauden eraikuntzetako beheko solairuetan kokatutako lokalak etxe bizitza bihurtzeari buruz. Batzordearen proposamena hau da. Lehenengoa, lehendik gauden eraikuntzeko beheko solairuetan kokatutako lokalak etxe bizitza bihurtzeari buruzko ordenantzaren aldaketa hasiera onestea. Hitzaurri eragiten dio eta 1, 2, 3, 5, 9, 10, 11. eta 13. artikuloi nahi xedapen iragankorrari ere bai. Horrela geratuko baitira xedapen iragankorra desagertuz. Gero, aurra gertzen dira, zelan geratzen da testu berriarekin. Bigarrena, espedientea izapidatze publikoan eta interesdunen entzunaldi izapidetzen jartzea. Horretarako Bizkaiko aldizkari ofizialean eta iragarki eta dituen taula elektronikoan argitaratuko da 30 egunean, eta epe horretan zehar erreklamazioak eta iradokizunak aurkeztu ahal izango dira. Hirugarrena, erreklamaziorik edo iradokizunik aurkezten ez baldin bada, ordenantza hau behin betiko onetziko da eta berau argitaratzea eta egiaztaratzea alkate udalburuaren eskumena izango da guztiz. Laugarrena, berariaz jasota geratzea tokiko araubidearen oinarriak arautzen dituen legaren 30. artikuluan ezarrita dagoela ordenantzak Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzen direla eta ez direla indarrean jartzen behin betiko testu osoa onesten denera arte eta 15 egun igaro arte. Urkitza jauna. Eskerrik asko, alcalde Andrea. Egun on guztioi. Bien, atendiendo a uno de los objetivos marcados en el plan de legislatura. Bueno, legegintzaldiko planean bagenuen helburu bat, no comerciales. Barkatu, atea itxiko duzute, bestela hemen boi entzutan da. Eskerrik asko. Ay, a ver, ahora sí. Obeto. Vale. Pues como comentaba, para poder atender a dicha modificación, esan bezala, en el plan general se plantea esa modificación de ordenanza. Plan orokorrean aldaketa hau sartzeko, ordenantza aldaketa hau proposatzen da, paperean jasotakoa. Esan bezala, hitzaurreari eta 1, 2, 3, 5, 6, 9, 11, 13 eta xedapen iragankorrari eragingo lieke. Aldaketa honi esker, baldintzak eskakizunak errazten dira, esate baterako, exigentziak malgutzen dira, lokal batzuen kasuan, askotan rasante betik egiten direnako ezaugarria direla eta, besteak beste, beti ere beharrezko neurri teknikoak hartzen badira babesteko, soportal publikoetan sakonera gehiago jarri daiteke,
lokalan pribatutasun gehiago bermatzeko itxi daiteke, adierazitako baldintzetan, bestalde irisgarritasun irizpideak bete beharko dira, elementu komunen bitartez, eta bestalde tendederoen araudiara ere malgutzen da. Oro har, ordenantzaren aldaketa bat litzateke, aldaketa puntual bat, gero apoan txertatzeko. Eta helburua da, lokalen birgaitze hori, etxebizitza bihurtzeko prozesu hori erraztea. Horrela lokal horiek nolabait erabiliko dira, eta argi eta garbi etxebizitza lortzeko aukera gehiago izango ditugu gure udalerrian. Horren bestez, esandako guztiagatik, aldaketa honestea proposatzen dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta Uribe Lasprilla Andrea, zeure da txanda. Egunon, como ya comentamos en la comisión... Egunon, batzordean esan bezala, badaki gure proposamena kontuan hartu zirela prozesuan zehar, erantzun ziguten, azalpen guztiekin, baina proposamenak mahai gainean izan arren, arazoi teknikoa direla eta batzuk ezin izan dira bete. Alik eta gehien sakondu nahi dugu kontu batzuetan, berokuntzarloan, esate baterako, bestelako neurria proposatu, herritarre jakin behar dute beste neurri batzuk ere badaudela, impermeabilizatzeko, esate baterako, eta, bitartekaritza behar da batzuetan, ezagutzera emateko. Bestalde, ulertzen dugu aldaketa hau egin behar dela, baina abstenituko gara. Hori bai, ordenantza hau aurrera aterako denez, erabiltzeko eta ezartzeko irakurketa erraza kontutan izan, izapideak erraztu, azkenean pertsonei errazteko lan hau. Badakigulako ordenantzak ulertzea ez dela erraza. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, Aioian una. Sí, muchas gracias. Esta aprobación inicial de modificación de la ordenanza. Ordenantzaren hasierako aldaketa honi dagokionez, prozesu luze baten emaitza da, osoko bilkuratik askotan pasatu da, bere garaian apoaren aldaketa puntual bat izan zen eta oro har helburua da gaur egun merkataritzarako erabiltzen ez diren lokalak bizitegi modura erabiltzea. Gure udaltaldearentzat etxe bizitza parkea areagotzea, beti ere irisgarritasun baldintzak, habitabilitate baldintzak eta saltokiekiko oreka mantenduz gero, positiboa izango da. Etxe bizitza behar ditugu gure udalerrian, are gehiago, higiezin hauek, diskapazitate bat edo mugikortasun urria duten pertsonentzako irisgarriagoak izan daitezkenean. Beraz, babestuko dugu aurrera pausa delako. Bai, Gejarrubi Andrea. Bai, egunon guztioi. Guk ez dugu babestuko aldaketa puntual hau, 2013an ere babestu ez genuen bezala, eta sakonean, oinarrian zer dago, ez dugula babesten etxebizitza eredu hau getzorako. Izan ere, zerbitzuetara bideratutako espazioak zarri desegokiak, etxebizitza bihurtu eta auzoei kalei bizitza lapurtzen diete, inandi batean, logela herri eredua gaientzen zaigun bitartean. Gainera, espekulazioaren adibiderik eta adierazgarrianak bihurtu izan dira azkenengo 20 urtean. Askori etxebizitzarako sarbidea zailago egiten zaion bitartean. Zalantza askoa dugu ere, askotan, konprobatu behar izan dugulako, lonjak izateko eraikitako espazioek inoiz lortuko ote duten kalitatezko etxebizitzak izatea, egokitzapenak egokitzapen. Izan ere, gogoratu behar dugu, horietako asko, eraiki zirenean, ez zeudela aurreikusita etxebizitza izateko. Gauzak horrela, uste dugu horrelako eredua sustatzeak hainbat arrisku dakarrela. Besteak beste, auzoetan zerbitzuak desagertzeko beste aletzu bat ematea, espekulaziorako aukera handitzea, eta etxebizitzak askotan kalitate esnahikoa izatea, eta horrela adierazten digute askotan bertan azaltzen diren ezetasun arazoak, kondentsazio arazoak, besteak beste. Bestelako etxebizitza eredu batzuen alde egiteko unea dela uste dugu. Benetan herri honetan gazteek hein handi batean bizi duten arazoari irtenbidea emateko garaia.
betiko izango diren alokairuzko babes ofizialeko etxebizitzen sustapena esaterako, gaztei begirako etxebizitza kolaboratiboen proiektuak martxan jarri ahal izateko erramienta juridikoak sortzea, cohousing eredua sustatzeko tresna juridikoak sortzea, etxebizitza hutsak mobilizatzeko neurriak abiatzea, etxebizitza turistikoak mugatzeko neurriak ezartzea. Hauek dira besteak beste, udal gobernutik aplikatzen zaitezketen neurriak. Lana uste dugu soberan dagoela. Eta etengabeko alketak egin beharrean apo sarkitu bati uste dugu amaiezin bihurtu den apo hau bukatzeko ere unea dela. Bukatu beharreko hori, baina etengabe luzatzen duzuena. Ez dakigu ja txakurra jango ote zuen, edo San Juanetan erre, edo batek daki. Dagoeneko aitzakiak emateari ere utzi diozue. Ez dituzue behar, ezta? Etxebizitzaren aferan asko dago egiteko, ez daukagu zalantzarik, baina ordenantza honen aldaketek ez diote horri erantzuten. Baizik eta erdipurdiko etxebizitza eredu bat zukuntzeko saiakera baino ez da honako hau. Eta uste dugu bestelako neurri ordenantza edo apoaren berri ikusketa izan beharko liratekela lan egiteko gaia. Eskerrik asko. Eta Pepen, bai, Andrea jauna. Gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todas y a todos. Egun on guztioi eta eskerrik asko alkate anderea. Alde bozkatuko dugu. Izan ere, hasieratik ulertu genuen lehenengo ordenantzaren onespena eta uste dut EAJarekin ados gaudela horretan, irizpidean ados gaudela. Askotan lokal komertzialak utzik daude, gune komertzialak ez diren lekuetan eta etxebizitza bihur daitezke eta gainera etxebizitza duinak izan daitezke eta adibide asko daude gure kaletan. Egon beharko liratekenak baino gutxiago, baina badira adibide onak. Eta nik uste dut oso aukera ona dela gainera. Hala, nik uste dut ordenantza hau egokitzen dela egungo egoerara. Egokitzen da apurka eguneroko bizitzara aldatu zen 2006an, 2009an, 10ean, 13an eta berriki aldatu dugu eta gaur ere bai hori da helburua eta hori da etorkizuna. Ordenantza egokitzea garai berrietara, etorkizunera, teknologia berrietara eta aukera berrietara. Eta aukera horietako bat da lokal horiek erabiltzea etxebizitzak gitza eta getxon etxebizitzak behar dira. Nik uste dut gobernu taldearekin ados gaudela. Izan ere, akordio bat lortu dugu eta aurrera egin dugu. Beharrezkoa da esan bezala malgutzea ordenantza eta aukera ematea golfean lokal horiek etxebizitza bihurtzeko. Nik uste dut hori oso aukera ona dela. Hala, xedea hori da, aurrera egitea, apurka. Eta bai, irizpide horietan aurrera egiten gaudela, ados nago. Eta hori egiten dugun bitartean, malgutzen dugun bitartean ados egongo gara. Egia da, apo bat behar dela, behin betiko arautzeko eta aldatu behar ez izateko, eta beste buelta bat eman beharko genioke horri. Premia berriak daude, eta arraroa da gaur egun logela bereziak eskatzea lonjetan, eta badaude loftak egiteko oso modu politak, eta nik uste dut zaharkituta gaudela oraindik ere, baina etorkizunari aurrea hartu beharko diogu apoaren bidez, abandonatutako lonja horiek guztiak erabiltzeko eta etxebizitza duinak izan daitezen. Mila esker. Eskerrik asko. Uriarte jauna. Eskerrik asko. Proposamen egin duen zinagotzi Urtitza jaunak, argita zehat azaldu ditu proposamen honek, dakartzan abantaiak eta hobekuntzak. Nagusiki, lege gintzaldiko planaren helburutako bat lortu da. Lokalak, merkataritzakoak, ez diren eremotako etxebizitza bihurtzen laguntzea eta behar berrietan dauden etxebizitzen egokizapena eta diseinua bultatzea. Beraz, gure aldetik, ongi etorria ematen diogu aldaketa horiei, eskerrik asko. Bozketara pasatuko gara. Beraz, proposamenaren aldeko bozkak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Kontrakoak, EH Bildu. Eta abstentzioak, Elkarrekin Podemos. Eta honekin batera, 128. puntura pasatuko ginateke, Getxo udalak Bizkaiko emakumeen eta gizonen berdintasuneko lurralde sareari atxikitzeko proposamena.
Batzordearen proposamen hau da, lehenengoa Bizkaiko emakumeen eta gizonen berdintasunerako lurralde sareare atxikitzeko eskatzea eta erabaki honi erantzitako onarpen eskabidearen dokumentua onartzea. Bigarrena, Carmen Díaz Pérez Andrea Getxoko udalerrian ordezkari politiko izendatzea eta Gonzalo Ayo Jiménez jauna ordezko politiko gisa. Eta Bego García Martínez Andrea Getxoko udalerrian ordezkari tekniko izendatzea eta Bidane Jiménez de Lorza Andrea ordezko teknikaria. Hirugarrena, erabaki hau Bizkaiko Foru Aldundiko emakumeen eta gizonen berdintasunerako organoari jakinaraztea. Díaz Andrea. Mila esker. Bueno, lo que se solicita para su aprobación en este punto es la Puntu honetan, sarera atxikitzea onartzea proposatzen da. Bizkaiko Foru Aldundiko emakumezkoen eta gizonezkoen berdintasun sarera. Hala, hori araututa dago foru arau batean eta bere helburua da berdintasunaren alde egitea. Hala, aitortzen da gobernuek funtsezko papera dutela berdintasuna sustatzeko eta gainera beharrezkoa da erakunde arteko koordinazioa sustatzea eta indartzea. Hala, sare honetan parte hartuko dugu eta hori egingo dugu langile teknikoekin eta politikariekin eta bileretara eta lantaldeetara joango gara. Hala, eginkizun nagusietako batzuk dira hauek. Onartu, garatu eta sortuko dira ardatz estrategikoak legegintzaldi bakoitzean, espazioa izango da ezagutza partekatzeko eta komunean jartzeko esperientziak berdintasunaren eremuan. Gainera, identifikatuko dira premiak eta lehentasunak udalerrietan esku hartzeko eta txertatuko da genero ikuspegia politika guztietan. Gainera, lankidetza esarriko da indarkeria matxistaren behatokiarekin. Proposamenak egingo dira sentsibilizazio kanpaina bultzatzeko eta noski eskerrak eman nahi dizkiogu Bizkaiko Foru Aldundiari sare hau sortzeagatik eta ziur gaude harremanetarako espazio berri hau oso ona izango dela eta positiboa izango dela sinergiak sortzeko eta lankidetza esartzeko berdintasun politiken eraikuntzan. Emakumezkoen eta gizonezkoen berdintasun erreala lortze aldera. Bai, Amiba Andrea. Bai, eskerrik asko, Alkate Andrea. Bueno, en el mes de julio preguntamos... Uztailean, batzordean galdetu genuen honen inguruan. Izan ere, aurreko hilabeteetan, gure inguruko herrialde desberdinek eztabaidatu zuten eta erabaki zuten bat egitea. Ez dakigu zergatik esan ziguten ezekitela ezer horren inguruan. Gaia oso garrantzitsua da eta gainera gure udalerria handia da. Horregatik aurretik egin behar genuen, baina hori gora bera alde egingo dugu. Hala, ez da normala horrelako proposamenak ekartzea ona, are gutxiago berdintasunaren eremuan, eta horregatik nabarmendu nahi dugu eta hurrengo hilabeteetan bestelako gauzak egitea gustatuko litzaiguke. Positiboa da getxok bat egitea, baina horrez gain udalmailan dauden organoak indartu beharko genituzke. Baliabide gehiago emanez. Bai aurrekontuari dagokionez, bai baliabide materialei dagokienez. Hala, udalaz gaindiko erakundeak ondo daude, baina oso garrantzitsua da baliabideak hornitzea barne mailan horrelako egiturei aurre egiteko. Ezin dugu gehiago egin langile berberekin. Lanaldia murriztua delako eta mugatua delako eta lana ugaritzen delako. Eta kontuz ibili behar gara. Hala, sarera, atxiki gara baina oraindik gauza asko ditugu egiteke. Plan de igualdad es que dispongamos de equipos. Besteak beste, zeharkako taldeak izan behar ditugu beste saiekin. Hala, berdintasun zerbitzuak ez du guztia egin behar eremu honetako politika publikoak sortzerakoan. Espero dugu horrelako neurriak goiz esartzea eta gainera kezkatuta gaude. Hala, badaude beste organo batzuk eta horiekiko koordinazio oso garrantzitsua da. Eta ez da nahikoa sarera atxikitzearekin, ez dakigu zer egingo den eta ez dakigu zer egingo den, badakigu nor egongo den Getxoko udalaren izenean, baina gustatuko litzaiguke jakitea nortzuek osatuko duten. Txosten teknikoak hau esaten du. Reflexión, el aprendizaje, la interlocución y la coordinación en materia de igualdad de mujeres y hombres. Busca incidir y reforzar las políticas de igualdad a nivel local y fortalecer el papel de las áreas de igualdad en los ayuntamientos y, en su caso, entidades supramunicipales con competencias en materia de igualdad de mujeres y hombres atendiendo a la diversidad del territorio histórico de Vizcaya. Y esto es algo que también se impulsa desde otros espacios. Hori sustatzen da beste espazio politiko-tekniko batzuetatik ere bai. Adibidez, badaukagu Baske Eskola sarea. Urteak daramatza funtzionatzen inklusiboa da, emakume guztiak hartzen ditu barne, udalerriak gora behera eta alderdiak gora behera. Eta ikasteko eta partekatzeko espazio bat da, beste gauza batzuen artean. Bertan, ordezkaritza bermatzen da eta indartzen da mundu horizontalean eta ez soilik kontuan hartuz gobernatzen duten pertsonak eta hori gertatuko da Bizkaiko Foru Aldundiak sortutako sarean. Ordezkari politikoak egongo direla soilik. Hala, uste dugu
lotura sustatu behar dela espazio inklusiboekiko. Izan ere, emakumezko hautetsi guztiak egon beharko ginateke. Eta hori ez litzateke bateraezina izan beharko udalaz gaindiko beste erakunde batzuetan egotearekin. Uste dugu funtsezkoa dela eta beharrezkoa dela gure arteko emakumezkoen arteko sareak sortzea, gure alduntzea sustatzeko, aniztasuna sustatzeko eta dauden espazioak indartzeko guztiontzat. Alde bozkatuko dugu, partekatzeko espazioa delako, ikasbidea partekatzeko eta genero ikuspegia txertatzeko politika guztietan. Baina, espero dugu kontuan hartzea gure ekarpenak beste espazio batzuen inguruan. Mila esker. Hemen? Venga. Bara, jarraituko dugu. Ai. Venga. Díaz Anderea, aurkeztu duzu Elkarrekin Podemos listo. Eta, vale, Maseda Anderea, zeure da txanda. Alde bozkatuko dugu, baina hainbat kezka ditugu sare honen inguruan. Sare honetan parte hartzen duten erakundeak maila berdinean egotea da. Dekretua irakurrita beste gauza bat somatzen dugu. Aldundiak agintzeko eta udalen men egiteko joera hain zuzen. Guretzat hori onartezina da. Horren adibide da aldundiak ezartzen dituela konpromisuak sarean sartzeko eta udalek bete behar dituztela. Naiz eta aurrekoa jakinda, horrek udalerrien proposamen ahalmena eta erabaki ahalmena murriztu ditzakeela. Sarea sortzea sinergiak lortzeko eta berdintasun arloko udal politika publikoetan irizpideak harmonizatzeko aukera bat dela uste dugu. Eta sortuko den udalerriko berdintasun teknikarien sarea beharrezkoa dela uste dugu Bizkaian. Beraz, esan bezala, alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Eta Alderdi Popularretik, zeinek, Alderdi Popularretik, bai, zeurea da hitza. González del Valle. Alicia, si tenemos un micrófono de estos, alguien tiene un micrófono de estos portátiles a manos y se lo dejáis. Vale, eskerrik asko. Bueno, ¿ahora se me oye? El de González del Valle, orain bai. Ahora se me oye. Muchas gracias. Eskerrik asko. Aurreko gizarte kohesioko batzordean gure jarrera adierazi genuen sarean egoteari dagokionez. Aipatu nahi dut, Alderdi Popularra beti egon dela emakumezkoen eta gizonezkoen berdintasunaren alde eta gainera hori praktikan jarri du. Hala, badaude emakume asko erantzukizun postuak izan dituztenak erakunde desberdinak Alderdi Popularraren izenean. Batez ere emakumezkoen presentzia derrigorrezkoa ez zenean. Hala, parekotasun legea existitzen ezenean hori bermatu dugu eta Getxon gure udalerriko Pilar Aresti senataria izan zen Bizkaian eta legegintzaldi askotan Getxoko Marizazue Bergaretxe ordezkaria
Arregi jaunarekin eta beste batzuekin egon da. Eta horrekin, esan nahi dut, alderdi popularraren sorkuntzan sinesten dela emakumezkoen eta gizonezkoen berdintasunean. Horregatik, hain zuzen ere, praktikan jarri da. Emakume askori konfiantza eman diegu. Lanpostu horiek edukitzeko eta gustatuko litzaiguke horrela izatea elkarte guztietan eta erakunde guztietan, baita sindikatuetan ere. Zentzu horretan, alderdi popularrak borrokatzen jarraituko du proposamenak egiteko diskriminazioa deuseztatzeko. Era berean, aipatu nahi dut, ordezkatzen dudan alderdiak lan egiten duela diskriminazioaren aurka. Ez horiek emakumezkoen eta gizonezkoen arteko diskriminazioaren aurka, baita bestelako diskriminazioen aurka ere. Diskriminazio fisikoa bezalase. Eta azkenik aukera hau baliatu nahi dut esateko alderdi popularari gustatuko litzaiokeela emakumezkoen presentzia errepresentatiboa izatea kultura herrialde guztietan eta emakumeek postu batez izatea emakumeak izateagatik baizik eta merezi dutelako. Mila esker. Eskerrik asko eta Eguren Anderea zeure da txanda. Eskerrik asko, alkate Anderea, egunon berriro guztioi. La Diputación Foral de Bizkaia Bizkaiko Foru Aldundia konpromisoa hartu du berdintasunaren alde egiteko. Eta hori egingo du Bizkaiko lurralde historikoan. Horretarako, besteak beste, sortu du sare hau. Berdintasunaren sare hau sortu du horretarako. Sarearen helburua da espazio bat izatea, lan egiteko eta erakunden arteko koordinazioa sustatzeko, Foru Aldundiaren eta udalerrien artean. Horrela, berdintasun politikak sustatzeko Bizkaiko lurralde historikoan. Beraz, espazio komun bat sortu nahi da, hausnarketa bultzatzeko, ikasteko eta koordinazioa sustatzeko emakumezkoen eta gizonezkoen berdintasunaren eremuan. Gainera, bere helburua da berdintasun politikak sustatzea tokiko mailan. Jakin badakigu, bai, tokiko gobernuok oso paper garrantzitsua dugula berdintasuna sustatzeko eta politika horiek sustatzeko. Hurbilen gauden administrazioa garelako, eta horregatik EAJaren gobernu talde honetatik beti sustatu ditugu berdintasun politikak. EAJak beti sustatu ditu berdintasun politikak emakumezkoen eta gizonezkoen berdintasuna sortzeko. Eta horrela bidezkoagoa den gizartea eraikitzeko eta giza eskubideak defendatzen dituen gizartea eraikitzeko. Hala, planteatu zaigu atxikitzea sare honetara gure lurralde historikoan eta horrela beste urrats bat emango dugu bide luze honetan, berdintasuna lortzeko. Getxoren kasuan, bide hau luze hasi genuen. Beste urrats bat da, eta baliagarria izango da atzera begiratzeko eta gogoratzeko aurreko pausu batzuk. Hala, 2004 urtean, berdintasun lanpostu bat sortu genuen lehenengo berdintasun plana sortzeko eta ordutik, beste 3 garatu egin dira. 2006 urtean, ahalduntze eskola sortu zen Getxon eta sare lana sustatu zen Ermuko, Basauriko eta Ondarruko eskolekin. Eta gainera, atxiki egin ginen berdintasunaren aldeko berdin sarera. Eta gainera, 2015an, lehenengo protokoloa sortu genuen tokiko mailan, indarkeriaren biktima diren emakumei arreta emateko. Horrez gain, ezin dugu aipatu gabe utzi berdintasun kontseilua, 2011an sortu zena. Laburbilduz, bide hau luzea izan da, lan handia eginda berdintasunaren alde. Eta urrats horiek guztiek erakusten dute beren momentuan pentsatu genuela eta oraindik ere pentsatzen dugula, Getxo bertan egon behar dela eta espazio horietan parte hartu behar duela baldin eta horien helburua bada berdintasun politikak sustatzea. Horregatik guztiagatik hain zuzen ere oraingoan aztertuta helburuak eta eginkizunak sare honenak alegia ziur gaude sareak oinarri horretan zentratzen dela eta horregatik guztiagatik noski proposamenaren alde bozkatuko dugu. Mila esker. Bueno, orain ningo dugu atxeden aldia, zikela eskerrik asko. Bozketara pasatuko gara orduan, bale? Beraz, proposamenaren aldeko bozka, hau batez, onartua geratzen da. Eta nik uste dut atxeden aldi bat egingo dugula, aireatzeko pixka bat sala, eta ikusteko teknologiak pila batzuk uste dut agortutak daudezela, aldatu behar balin badira, itzultzaileen pila batzuk,
eta mikrofonoak begiratzeko. Eskerrik asko. Egingo ditugu 10 minutu atseden aldi.
Ei, bai, bat bi, ei, bai, bat bi. Bueno, orain bai, ondo. Bueno, hasiera emango diogu. Vale. 139. puntuan ginen, ezta? Garren puntuan, bozeramaileen batzordearen akordioaren berri ematea. Getxoko bizilagun bat, sexu erasoa gaitzetzeko adierazpen instituzionala. Adierazpen instituzionala honen adino. Larunbat gauean abuztuaren 28an, plentzian uste sexu erasoa egiteagatik Getxoko hiritar batek jarritako salaketaren aurrean, eta ertzaintzak auzia ikertzen jarraitzen duen bitartean, Amaia Gerraketak eta Udalbatzako talde politiko guztietako ordezkariek osatzen duten Getxoko udaleko bozeramaileen batzordeak 2021ko abuztuaren 30ko bileran udal talde politiko babesarekin eta EH Bilduren abstentzioaz ondorengo adierazpen instituzionala adostu du. Bat, gaitzespenik irmoena agertzen du eta genero desberdintasunean oinarritutako jarrera matxisten ondoriozko eraso guztiak kondenatzen ditu. Plentzian izandako gertaera osotasun fisiko eta moralaren kontrako erasoa da eta ondorioz giza eskubideen urraketa larri eta jasanezina dakar. 2. Erasotako adingabekoari elkartasuna adierazten dio eta babesa eskaintzen dio. 3.
Berdintasun eta begirune balioak oinarritzat dituen gizartea lortzeko lanean jarraitzearen alde agertzen da. Bati ere, kontuan hartuta gizarte horretan emakumeek askatasunez erabaki behar dutela sexu harremanak norekin noiz eta nola izan nahi dituzten. Hau da, emakumeen baimena eta nahia erabat errespetatu behar dela. Lau, getxotar guztiei gizon zein emakume dei egiten die emakumeen kontrako eraso guztien aurka ager daitezen. Eta emakumeak iraintzen dituzten eta eraso matxista bultzatzen dituzten jarrerak onar ez ditzaten. Bost, konzentrazio instituzionala egiteko dei egiten du. Konzentrazioa astearte nagusian 31an egingo da eguerdiko 12etan udaletxeko eskaileretan. Bestalde, herritarrei dei egiten die egun berean biltzeko Teletxe kaleko puntu morean arratsaldeko 7:30. 6. Emakume elkartei eta berdintasun kontseiluan parte hartzen duten erakundei bereziki dei egiten die deialdiarekin bat egiteko. 7 akordioen berri udalbatzari emango zaio hurrengo osoko bilkuran. Ongi, norbaitek hitza hartu nahi du? Bai, Elkarrekin Podemosek bai, Amio Anderea, zeurea da txanda. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, brevemente, desde Elkarrekin Podemos queremos agradecer que se llegara a un acuerdo para poder denunciar de nuevo esta agresión sexual, porque sigue siendo necesario, por desgracia, seguir dando visibilidad a las víctimas de las agresiones sexuales y no dejarlas solas, porque sigue siendo un problema estructural muy grave que no nos deja ser libres. Por ejemplo, este mismo fin de semana ha habido otra denuncia por agresión sexual en Bilbao. Seguimos teniendo la necesidad de ponernos las pilas con políticas públicas en igualdad, con más recursos, etc. Además, vemos necesario que a este respecto también podamos revisar el protocolo de actuación en estos casos y así lo hemos propuesto para el próximo Consejo de Igualdad, ya que vemos que parece que no reaccionamos igual ante unas u otras agresiones sexuales y esto creemos que debe ser revisado. Ha pasado ya tiempo desde que se aprobó el protocolo y creemos que ha quedado patente que es necesario poder revisarlo para llegar a nuevos acuerdos y hacer las cosas un poco mejor para que nuestra respuesta como institución sea adecuada y determinante en cada ocasión que sea necesaria y que esperamos que cada vez sean menos veces. Eskerrik asko. Vale, eskerrik asko. Norbaitek gehiago, Guijarrubia Andrea. No, barkatu. Bai, Díaz Andrea. Bueno, en nombre del Grupo Socialista y como concejala responsable del Servicio de Igualdad, mostramos nuestra solidaridad con la víctima y con su familia ante estos hechos especialmente dolorosos por tratarse además en este caso de una menor. Desgraciadamente, hechos como este demuestran la enorme necesidad de seguir programando de forma prioritaria políticas públicas que impulsen la igualdad de mujeres y hombres como eje fundamental para la erradicación de la violencia machista en todas formas. Somos muy conscientes desde el equipo de gobierno de la necesidad de seguir trabajando en esta línea y, desde luego, desde el principio de mandato venimos revisando, como se da cuenta, en las comisiones, tanto en las comisiones informativas como en el propio Consejo de Igualdad, de la revisión que estamos haciendo al propio protocolo. Perdona, me falta el aire con la mascarilla. Barkatu, maskarak apur bat agoiatzen hau, momentu bat. Oraindik ere, akatsa da Elkarrekin Podemosetik, oraindik ez da sinatu berrikuspena, uste dut akats bat egin duela, ez da sinatu berrikuspena, baina hori egiten ari gara eragile guztiekin eta horren berri ematen da sistematikoki eta noski. Horren berri emango dugu berriro ere hurrengo batzordean, mila esker. Eskerrik asko. Guijarrubia Andrea. Bai, egunon berriz ere. Bueno, beste batzuetan bezala, oraingoan ere azalpenak emango ditugu, izan ere udal honetan adostasunera ez batzea askotan larrutik ordaintzen da. Ez dugu dudarik, inor gutxi jartzen duz lantzan zein den EH Bilduren konpromisoa indarkeria matxistaren eta oro har heteropatriarkatuaren aurka. Izan ere, beste gutako batzuk ere mugimendu feministan antolatuta daude. Kontua da ez dugula konpartitzen alderdion artean guztiaren gainetik adostasuna lortzea izatea bakarrik helburua. Aurkeztu zen eguten adierazpena, beste behin ere hutsala zen. Ez zuen inolako konpromiso zehatzik erakusten. Heteropatriarkatuari ezin zaio aurre egin lerro batzuen bidez bakarrik. Diru inbertsio handiagoa behar du, teknikari bakarraren ordez agian bi behar ditu gure herriak, prebentziorako programa berezi eta zehatzak behar dira, herriko ikastetzetan formakuntzak eta herri osoari begirako sentsibilizazio eta kontzientziazio kanpainak behar ditugu. Hauek ideia batzuk baino ez dira, baina konpromiso zehatzak dira. Baina
ez zen hori bakarrik izan. Adierazpenaren azken puntuan, bereziki emakumeen elkartei eta berdintasun kontseiluan parte hartzen duten eragilei kontzentrazioa batzeko dei egiten zitzaien. Eta ez elkarte hauek ikasturtezoan zehar lan egiten duten elkarteak parekidetasunaren alde, beraz ez dira hauek bereziki deituak izan behar mobilizatzeko, are gehiago ordu erdi beranduago mugimendu feministak mobilizazioa deituta zuenean. Bozeramaile batzordean deialdi hau pasatu zen eta udalanetara txiki ziren proposatu ere, baina proposamena errefusatu egin zen. Okerrez bagabiltza protokoloa berrikusi eta gero, bertan adierazten da bozeramaile batzordeak erabakiko duela kontzentrazioa deitu edo ez, eta hobesten dela deialdia bateratua egitea. Ze aurretik ere protokolo hori berrikusi izan zen, aurreko legegintzaldian hain zuzen ere. Beraz, aukera bat zegoen mugimendu feministak ditutako deialdiari atxikitzeko. Espero dugu mugimendu feministarekin norgehiagoka ibiltzeko asmoa ez egotea, ezezko erabaki horren atzean. Izan ere, 1000 pertsona inguru elkartu zituen sortzietako deialdiak. Argi geratu zen, herri honetan mugimendu feministak duela zilegitasun eta erreferentzialtasun eta aitortza nagusia. Bukatzeko esatea posten garela azkenean protokoloan berriz ere berrikusiko duelako. Izan ere, aurreko berrikuspenean ere aipatu genituen, hainbat desadostasun, besteak beste, deialdiak kudeatzeko atalean edo. Izan ere, hori protokoloa bukatu zenetik hori ere eskatzen ibili gara. Beraz, espero dezagun, hurrengo berrikuntzak edo hurrengo berrikuspenak barkatu, benetan asetzea eta benetan asetzea erantzutea daukagun erronkari. Eta ez, saiatzea partze gehiago jartzen, uste duguna oraindik ere berrikusi beharreko zerbaiteri. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ez, eta honekin batera, 140. puntura pasatuko ginateken, bozeramaileen batzordearen akordioaren berri ematea Afganistari buruzko adierazpen instituzionala. Adierazpena honela dio. 20 urte igaro ondoren eta Kabul hartu eta gero, talibanek euren garaipena aldarrikatu dute eta berriz ere botera lortu dute Afganistanen, gerra krudel baten ondorio den boterea. Une hauetan, AEB-ko tropak herrialdetik erretiratu direnetik gertakerak askartu egin dira. Afganistanek bizi duen egoera dramatikoa da eta administrazio guztien premiazko esku hartzea behar du, biztanleria zibilaren eskubideak eta babesa bermatzeko, bereziki emakumeen eta haurren moduan larriki mehatxetuta dauden taldeena. Giza eskubideen aurka egindako eraso guztiak gaitzesten ditugu, eta Afganistango agintari berriei nazioarteko lege humanitarioa zorrotz errespetatzeko eta babesteko eskatzen diegu. Bai eta herritar guztiek eskubideak eta askatasunak erabiltzeko izan behar duten eskubidea ere. Nazioarteko komunitate osoari dei egiten diogu irmotasunez eta batasunez jokat dezan mehatxu terrorista globalari aurre egiteko orduan. Herrialde hori erakunde terroristen babesleku bihur ez dadin edo nazioarteko terrorismoaren plataforma gisa erabili ez dezaten, eta oinarrizko giza eskubide guztiak errespetatzen direla bermatzeko. Nazio Batuei dei egiten diegu, baina baita gainerako herrialdei eta bereziki Europar Batasunari ere, giza balio unibertsalak defenda ditzaten eta egoerak eskatzen duen mailan egon daitezen. Biztanleria zibilari laguntza humanitarioa emanez, tokian bertan eragile humanitarioen presentzia eta parte hartzea ziurtatuz eta etorkizun itxaropentsuago berri baten bila euren herrialdetik aske atera nahi duten Afganistango errefuxiatuen nazioarteko harrera erratuz. Horregaitik guztiagatik, etxeko udalak, Eusko Jaurlaritzari eta Estatuko Gobernuari jakinarazten diegu erarik zintzoenean lankidetzan jarduteko prest gaudela eta euren eskura jartzen ditugula dauzkagun eta gure lurraldera etor litezken afganiar herritarren beharrak bideratzeko balio dezaketen gizarte hezkuntza eta beste edozein motatako baliabideak. Eusko Jaurlaritzari eskatzen diogu Eusko Jaurlaritzak dituen baliabide propioetatik nazioarteko babesa eskatzen duten pertsonentzako plazak eskaini diezaizkiola gobernu zentralari eta gobernu zentrala nazioarteko babesa eskatzen dutenei harrera egiteko dituen plaza liberak erabilditzala. Eusko Jaurlaritzak 2018. Urteaz geroztik bultzatutako sare proposamena Europako agendan sartzeko eskatzen dugu. Proposamen hau bizi dugun migrazio erronkaren aurrean erantzunkidetasunaren printzipio aplikatzera eta islatzera bideratuta dago.
Erantzunkidetasunaren printzipioa aplikatzeak erantzuna partekatzea esan nahi du, gizarte inklusiboak eraikitzera bideratuko konpromiso arduratsu baten bidez. Nazioarteko babesa behar duten pertsonak gurean sartzeko legezko bidea areagotzea eta diversifikatzea premiazkoa denez, Gobernu zentralari eta Eusko Jaurlaritzari eskatzen diegu jarrai dezatela Euskadin aitzindira den babes komunitarioa bezalako programa bultzatzen. Babes komunitario programak aukera ematen di herritarrei errefugiatuen harreran eta integrazioan zuzenean parte hartzeko. Gobernu zentralari eskatzen diegu Euskadin bizi diren 45 afganiarrekiko elkarrizketa indartzeko, lehen senitartekoen datua jaso ahal izateko eta familia berriz elkartzeko. Afganistango emakume eta kolektibo ahulenek giza eskubideen arloan jasan duten atzerakadari arreta berezia jartzeko eskatzen dugu horien harrera erratzuz hala eskatuz gero. Afganistango egoerak larriagotu duen krisi humanitarioari aurre egiteko inoiz baino premiazkoagoa da, migrazio fluxuak humanizatzea eta igarobide seguruak ahalbidetzea. Horretarako korridore humanitarioak eskatzen ditugu iheslari guztientzat ibilbide segurua bermatzeko. Baldin eta iheslari horiek euren herrialdeak utzi behar badituzte jasarpenagatik, gerragatik edo giza eskubideen beste edozein urraketagatik. Aurreko guztiaren ondorioz gure udalerrian ekintzak iratzen duten balioa defendatzeko konpromisoaren erakusgarri berriz aldarrikatzen eta deklaratzen dugu Getxo errefuxiatuekiko hiria begikorra dela. Eta Afganistango errefuxiatuen aldeko erakundek antolatzen dituzten ekintzetan parte hartzera gonbidatzen ditugu herritarrak. Norbaitek hitza hartu nahi du? Bai, Familia Andrea. Bai, eskerrik asko. Bueno, desde nuestro grupo queremos agradecer... Gure udal taldetik eskerrak eman nahi ditugu bozeramaileen batzarra deitu zelako horren kontu garrantzitsua lantzeko. Geografikoki urrun geratzen zaigula dirudien arren, kezkatuta gaude gu ere. Gainera, udalerri solidario eta hartzaile gisa izan dezakegu gure burua. Afganistanetik ihes egiten ari diren pertsonentzat, familien reagrupazioari laguntzeko. Badakigu ez dela kontu erraza eztabaidatzeko, kontutan izan da horren beste ideia politiko ditugula hemen. Baina ekarpen guztiak oso interesgarriak izan ditezke guztientzat. Hala ere, benetan eskerrak ematen dugu udal gisa lortu dugulako adostasun bat eta kolektibo guztien izenean hitz egiteko gai garelako. Orain, konpromiso hau hartu dugunez, baliabideak eman behar dizkiogu Eusko Jaurlaritzari errefuxiatuak hemen har ditzakegula uste dugunen, eta hala izate espero dut. Getxo, familia askorentzako irtenbidearen parte izate albiste ona litzateke drama honetarako, batez ere Afganistango emakumeak kaltetzen ari baita drama hau. Díaz Andrea. Señora Díaz, adelante. Es cierto que no podemos cerrar los ojos. Egia da, ezin garela zer egin gabe geratu globalizazioaren ondorio garrantzitsuenetariko baten aurrean, migrazio fluxuen ondorio dena, historian zehar ez da egungo migrazio fluxuen parekorik egon, kezkatzen gaituzte pobrezia oinarrian dutenak, baina are gehiago giza eskubideak urratzagatik gertatzen direnak Afganistanen kasua da hori. Hori dela eta puntu hau eraman genuen bozeramaileen batzarrera eta argi utzi nahi dugu gure legegintzaldiko planaren amardatzen artean ageri den bezalaxe, Getxo harrera herria izan behar dela pertsona migratu eta refuxiatuentzat. Hala, instituzioen arteko lankidetzan jarraituko dugu pertsona hauek ahalik eta hoberen hartzeko, eta baita haien familiak ere. Eskerrik asko. Bai, Rodríguez jauna. Bai, kasu honetan ere Euskal Herria Bildutik ustezko adostasun instituzionala utzi dugu. Eta argi diogu, nekatu gara ezertarako balio ez duten adierazpen instituzionalez. Inolako konpromiso zehatzik hartzen ez duten adierazpenez. Gobernuek erabakiak hartu behar dituzten, neurriak adostu, ekarpenak egin eta konponbideak bilatu. Ez da aldarrikapen hutsetan geratu behar, hemen egin den bezala. Paperak dena eusten duelako. Kasu zehatz honetan gainera, adierazpen honek duen hipokresia nabarmena salatu nahi dugu. Jatorrian beste testu bat proposatu zen. Konpromiso zehatzagoak zituena. Baina udal gobernuak leundu egin zuen, hau da, konpromiso zehatzoiek ezabatu zituen eta hau da azkenean onartu den testua. Y además, pensamos que no se puede hacer un... Gainera uste dugu
ezin dela Afganistani buruzko testu bat egin komunitate internazionalaren ardura ere kontutan hartu gabe. Erraza da kontu humanitarioetan geratzea, baina Afganistango egoera ez da hondamendi natural edo lurrikara baten ondorioa. Baditu errudunak. Erabaki politiko eta ekonomikoak dira nortzuenak, mendebaldeko herrialdeenak, Europar batasunarenak tartean. Talibanak ez ziren bat-batean agertu. Talibanak estatu batuek sortu zituzten eta Europar batasunaren oniritziarekin gainera. Bi egoerak batera doaz, eskuti doaz. Ezin dugu esan Afganistanekin solidarizatzen garela eta gero alde batera utzi nola heldu diren egoera deitoragarri horretara. Zalatu barik, nortzuk diren errefusiatuei ateak izten dizkietenak. Euskal Herria Bildutik behintzat ez dugu hori egingo. Horretarako ustezko adostasuna apurtu behar badugu ere. Are gehiago, adierazpen instituzional hau sinatu duten alderdi batzuek, errefusiatuen eskubideen kontrako erabakiak hartzen dituzte beste erakunde batzuetan. Horrelako adierazpenetan egiten duzuena, antzerki hutsa baino ez da. Gaur, adierazpen hau sinatu duzue, baina bihar, pertsona errefusiatuen kontrako politikak onartzen jarraituko dituzue. Gerra industria sustatzen, edota pertsona migratuen kontrako neurri errepresiboak onartzen, zelako aurpegi gogorra. Gainera, Euskal Herria Bildutik proposatu genuen adierazpen honetan ere gehitzea, ongi etorri errefusiatuak taldeak irailaren 19 antolatu zuen konzentraziorako deialdia. Getxon bertan, baina ez zenuten onartu. Teorian, deialdi horrek ez zuelako zerikusirik Afganistango egoerarekin. Etxineten konzentrazioan egon, baina ongi etorri taldeak Afganistango egoera aipatu zuen, Ereagan egindako irakurketan. Eta noski, erantzuleak ere aipatu zituen, agian, horregatik zuek ez zineten joan, nahiago dituzuelako adierazpen hutsak erantzule barik, arduradun barik, konpromiso barik. Honegatik guztiegatik ez genuen adierazpen instituzional sinatu. Arrazoiak soberan ditugulako, eta hemen kontatzen dugu, udalak bakarrik udal gobernuaren bertsioa zabaltzen duelako, eta gu isilarazten gaituelako. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta guk, beraz, 151. puntura pasatuko ginateke, udal diruzantzaren hiruhileko txostenaren berri ematea. 15/2010 legearen 4. artikuluan xedatutakoa bete beharrez, 2021ko 2. hiruhilekoa. Batzordearen proposamen hau dio. 02/2021 txostenaren edukian jakitun izatea. Txosten hori betea beharrak ordaintzeko legezko epea betetzeari buruzkoa da. Norbaitek hitza hartu nahi du? Ez. Beraz, 152. puntura pasatuko ginateke. Udalaren eta erakunde autonomoen 2021ko 2. hiruhileko aurrekontuaren buruztapenaren berri ematea. Batzordearen proposamena da 2021ko 2. hiruhilekoari dagokion aurrekontu orokorren errefuxiatuak berak jakintzat ematea zeinari buruzko dokumentazio aipaturiko espedientean jasota dago. Bai, Uriarte jauna. Andrea, eskerrik asko. La ejecución presupuestaria marcha a buen ritmo, tanto en el ayuntamiento como los... Aurrekontuaren egikaritze egoera ondo doa, udalarentzat zein erakunde autonomoentzat. Urte erdirako aurrekontu autorizazioak 60%koak izan zira aurreikusitakoaren aldean. Eta xedapenak 155. Diruzarreren partean ikusten dugu neurriak badoazela emaitza onak ematen. Bilketarako eraginkortasuna oso ondo doa, oso dinamikoa da, eta beraz esan dezakegu urte amaierarako aurrekontua egikarituta egotea maila nahikoan, eta horrela legegintzaldiko plana betetzea. Eskerrik asko. Ez, beraz, 153. puntura pasatuko ginateke, kreditu transferentzien bidez egindako aurrekontua aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Batzordearen proposamena hau da kreditu transferentzien erabilaren bidezko aurrekontu aldaketei buruzko zinegotzi-eskualdaren ebazpenek jakitun geratzea. Bertan zerrendatzen dire, zeintzuk dira kreditu horiek.
Beraz, 254. puntura pasatuko ginateke. Kreditu gaitzen bidez egindako aurrekontua aldarazteko hainbat ebazpenen berri ematea. Batzordearen proposamena da, kreditu gaikuntzaren erabileraren bidezko aurrekontu aldaketari buruzko zinegoziezko ordearen ebazpenegaz jakitun geratzea. Bertan zerrendatzen dire kreditoa. Beraz, honekin atalago amaitzen dugu, eta mozio eta interpelazioen atalean sartuko gara. 155. puntuan, PP Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa Azkorri babesteko plan integrala. Bai, Andrea jauna. Gracias, señora alcaldesa. Plan integral de protección de Azkorri. Es un hecho que el área de la playa de Azkorri... Egia da, Azkorri hondartzak eta inguruek eremu natural horretaz gozatu nahi duten herritarren presio handia pairatzen duela azken aldian. Presio horrek barne hartzen du auzitegiek legez kanpokotzat deklaratu duten biribilgune baten eraikuntza. Getzoko apo honetzi arte, zeinak Aizkorriko eremuko erabilerak mugatu beharko dituen, talde popularreko kideok uste dugu guneaz gozatzea eta natura kontserbatzeko beharra uztartu ahal izateko berehalako neurriak har daitezkeela dagoeneko. Horretarako gure ustez, Azkorri babesteko plan integrala deitu dugun hori onetsi beharko litzateke. Horrek besteak beste honako neurri hauek jaso beharko lituzke. Bat, oinezkoen eta bizikleten eta bizilagunen, naiz inguruko enpresen, erabilerarako bideratzea digiz eta goienetxe startak. Modu horretan ala nahi duten familiak paseoan edo bizikletan bertaratu daitezke Azkorri ingurura eta gunaren saturazioaren arazoa konponduko litzateke. Bizkaibusen maiztasuna indartzea gun horretan. Hiriko mikrobus bat ezartzea Getxoko auzoak Azkorrirekin lotuko dituena. Telefonikako eraikin zaharra El Cable izenekoa eskuratzea eta 100 ibilgailurentzako aparkaleku jasangarria eraikitzea. Udan tago ezartzea Azkorriko aparkalekuetan eta sarbidea mugatzea hori beteta daudenean. Libre dauden aparkalekuei buruzko informazio panela jartzea Zintoetxe kalearen hasieran, Ereagako sarreran daudenak bezalakoak. Komun publikoak instalatzea, udal bizikleta elektrikoak alokatzeko eta pribatuak kargatzeko puntu bat jartzea. Bai eta horien mantentze lanetarako puntu bat ere. Aneska bat ezartzea Ibarbengoatik Azkorri hondartzaraino. Autokarabanen aparkalekua egokitzea kuartel militar zaharraren aparkalekuan. Garbiketa zerbitzuak indartzea Galeako bidetik Azkorriraino eta inguruetaraino. Bisitariekin eremu hori partekatzen duten animaliei eta landarei buruzko informazioa indartzea, bai eta bertan dagoen flisari buruzkoa ere. Berdegune okupatzen duen biribilgunean legez kanpokotza jotzen duen epaia betearaztea eta Azkorrirako sarbidearen hasieran eraikitzea. Merenderoen guneko perimetroa indartzea ibilgailuak sartzak egiteko egiturekin. Zalantzarik gabe beste idei asko gehitu alzezkioa Azkorri babesteko plan integral horri, eta noski guztiak izango dira ongietorriak. Hori guztiak kontuan hartuta, Popular Udaltaldeak erabaki proposamena aurkezten du. Lehenengoa, Azkorri babesteko plan integrala onesteko izapideak abiatzea, bigarrena mozioen berri ematea udal komunikabidetan. Uste dut emendakinak daudela, ezta? Aurkeztu ba. Bai. Sí. Sí, ¿no?
¿Habéis leído? Bai? Nik proposamena ez dut irakurri behar, guk aurkeztutakoa. Bueno, Emendakinak aurkeztu dituzute orain onartu egin beharko dira, bai edo ez emendakinak, ez? Bai, irakurri beharko ditu, baina horregatik idazkariari hemen behar zaizkio, ez? Berak eukitzeko be bai. Ja? Vale, orain irakurriko ditugu, mesedez? Bai? Desde Elkarrekin Getxo proponemos modificar y añadir a la moción presentada. Elkarrekin Getxotik honako proposatzen dugu aldatzea eta gehitzea ondorengo puntuak. Jatorrizko mozioaren lehenengo puntua aldatzea eta honela geratuko litzateke idatzita. Lehenengoa. Aizkorriren babes integralerako plan bat onesteko izapideak hastea honako puntuekin. Bat, oinezkoentzako eta biziklentzako erraia eraberritza diriz eta goienetzeko kaleetan horrela ala nahi duten familiak oinez edo biziketan joan ahalko dira Aizkorri ingurura eta espazio eta satureta egongo. Bi, Bizkaiko Foru Aldundiari eskatzea Bizkaibusen frekuentzia areagotzeko. Hiriko autobus txiki bat jartzea Getxobus, Getxoko auzoa konektatzeko eta Aizkorrira ere eramateko. Era berean lanzadera bat jartzea Ibarbengoa metro geltokitik Aizkorriko hondartzaraino. Lau, autobidez sartzeko aukerak mugatzea aparkalekuak beteta dauzenak eta horretarako informazio panelak jartzea. Zenbat aparkaleku libre dauden jakiteko. Hori guztia 100 kalean eta Ereaga sarreraren inguruan. Hori neurri disuasorio osagarria litzateke. Bost, behin-behineko komun publikoak jartzea urtaroaren arabera, hori bai, eremua gehiago urbanizatu gabe. 6. Bizikleta elektrikoak alokatzeko udal punto bat jartzea eta pribatuak birkargatzeko ere bai. Era berean, horiek mantentzeko punto bat jartzea. Ingurumenari mesede eginez eta eremu gehiago urbanizatu gabe. 7. Kudeaketa lanak hastea, kuartel militar zaharra berreskuratzeko eta ikusteko ea erabil daitekeen eremuan beste modu batzuetarako, esate baterako komun publiko modura edo ingurumen gela modura. 8. Garbiketa zerbitzuak indartzea galeako bidetik Aizkorriraino eta inguruetan. 9. Informazio gehiago ematea bertako animali eta landaren inguruan. Bizitarientzako eta baita flisari buruzko informazio gehiago ere. 10. Epaia irmo bihurtzen denean bete araztea. Legez kontrako biribilguna dela ebazten bada, izan ere espazio berdea okupatzen du eta beste toki batean egon daiteke. 11. Merenderoen eremuaren perimetroa indartzea, ibilgailuak bertare sartzeko. Hori bai, gehiago urbanizatu gabe. EH Bilduk irakurri dezake bere emendakina. Bai. EH Bildu udaltaldearen proposamena da, popular udaltaldeari eskatzea puntu bi kentzea euren moziotik. Gure ustez puntu horik ez direlako bateragarriak Aizkorriko naturguna babestearekin. Puntuak, laugarrena eta 10garrena izango lirateke, hau da, ehun autorentzat aparkaleku berri bat ere ekitzea eta autokarabanentzat beste aparkaleku berri bat sortzea proposatzen dituzten puntuak. Vale, Andrade jauna, onartzen duzute Elkarrekin Podemosekoen enmendakina? Agradecemos las dos enmiendas que se han presentado, no vamos a poder aceptar ninguna de las dos, ¿no? Básicamente la de Elkarrekin Podemos... Bueno, ezingo dugu emendakin bakar bat ere onartu, Elkarrekin Podemosena tao jartzeko dio, Aizkorri inguruan, eta bueno, ez gaude ados, gure programan bestelako zerbait jasota dugulako, eta EH Bildu zein Podemos aparkalekuak egitaren aurka daude, telefonikako eraikin zarrean, toki bikaina da aparkaleku bat egiteko, Gaztelugatzen bertan egin dugu, aparkaleku jasangarri bat, Aldundiak egin du eta bertan aparkatu alda, distantzia batera dago, lanzaderak iristen dira, eta, bueno, mozioan aipatu dugu, horregatik uste dugu aipatutako aparkaleku hau 2000 eta piku metro karratuko azalera duena posible dela, eta horrela jendea
ibilgailuz ere joan daiteke, kotxez joan daiteke, ez bakarrik oinez, edo bizikletaz. Elkarrekin Podemosek aipatu du, ez duela komunak behin betikoak izaterik nahi. Baina gu bere garaian presio eginda, lortu genuen Ereaga inguruan lortzea horrelako komunak, eta orain Azkorri irako nahi dugu. Udan eta udatik kanpora erabiltzen direlako, beraz, komunak behar dira toki hartan. Elkarrekin Podemosek zein Bilduk diote ez dutela autokarabanentzako aparkalekurik nahi, eta uste dugu gure udalerrian behar izan hori badugula. Gobernu taldeak bere garaian ere ados zegoen, orain ez dakit zergaitik ez duten horrelakorik nahi. Baina, bueno, antzinako kuartel militarren ingurua toki ona litzateke, autokarabanentzako aparkaleku egiteko, konexio ona duelako. Eta era berean, Elkarrekin Podemosen kasuan diote epaia irmoa denean betearazteko. Baina guk uste dugu biribilgunen inguruan esandako epaia bai, bete behar dela. Bertan jarri zenean bagenekien legez kontrakoa zela, eta beraz esaten zen inguruko guztiaren legez kontrakoa dela, esaten zen biribilgunea hasieratik Azkorri hasieran egon behar zela, geroan behan jarri zen, eta orain arazoak etengabe etorri zaizkigu. Ez legez kontrakoa delako, baizik eta autobusak buelta emon ezin duelako esate baterako. Beraz, benetan eskertzen dizuet emendakinak aurkeztagatik, baina ez ditugu onartuko. Entonces pasas a la defensa. Orduan, mozioaren defentsara pasako gara. Txanda, Gracias, 2 minutos. Gracias, señora alcaldesa. Realmente, cuando pusimos a trabajar en el plan integral de protección de Azkorri... Gu Azkorri babesteko plan integrala lantzen ari zenean, 14 proposamen hauek barik 14 hutsune edo behar izan jaso ditugu. Getxotik eskatzen ditugunak Azkorri eremurako gobernu taldea ez da gai izan hainbeste urtetan zehar hutsune horiek betetzeko. Azkorri biziriken eskaira dirasko, beste batzuk, beste bizilagun batzunak, algortakoak zein getxokoak. Lehena zen, oinezkoentzako eta bizikletentzako errai bihurtzea, inguru konpresentzako zen bizilagunentzako, leginetze inguru hori ez da, horrela familiak, oinez, bizikletaz, eta danetari joan alko dira bertara. Zer esan nahi du, kaleak saturatuta egoten dira, jendeak han aparkatzen duelako. Eta esate baterako Goienetxe parean, hor bidegorri bat gehituz gero, oinezkoak eta bizikletak ibili aldira hortik, eta bizikletak ez lirateke kale erditik joango, errepide normaletik. Eta azkenean bidegorri bat badakizuek kendu egin behar izan genuela, baina, Goienetxe hortik, jentea oinez, lasai, bizikletaz, joan daiteke eta arazo asko konponduko genituzke. Nik uste horrela oso modu egokian konponduko genukela arazo hori. Bizkaibusen maiztasuna areagotzea ezinbestekoa da. Azkorriraino badoa Bizkaibusen autobus bat, udarako behar bada gehiagotan hurbildu beharko da bertaraino autobus bat. 10-15 minuturo esate baterako, gero auzoak gehiago lotzea Azkorrirekin, auzoko bilkura honetan askotan eskatu da, ez dugu lertzen segaitzik ez den egiten. Legalista gara nahi dugunerako, eta hor ditugu lege batzuk derrigortasun bat ezartzen dutena zein. 50.000 biztanletik gorako udalerriek herri barruko autobus bat jartzeko obligazioa dutela, autobus zerbitzu bat, eta udal honetatik ez da hala egin nahi. Esan bezala uste dugu oso aukera ona dela, telefonikako eraikin zarra erosteko, aparkalekuak egiteko, eta gero bertan, ibilgailu pribatu etorri nahi bada bizilagunen bat, bertan du aparkatzeko tokia. Edo bizikletentzako aparkalekua ere egongo da. Informazio panela jartzeko ere eskatu dugu, Ereagan egin denez, gauza bera, bisatzeko jendeari, eta, uste dugu komun publikoak ere ezinbestekoak direla, udarako zein negurako. Azken finean, pinu artean sartzen da jentea, komunera joan behar duenean. Bizikleta elektrikoak alokatzeko udal puntu publiko bat jartzea ere, eta pribatuak birkargatzeko. Ez dago puntu bakar bat ere Azkorri inguruan. Eta bertaraino zerbitzu hori heltzea oso ondo legoke. Lanzadera Ibarbengoatik Aizkorriko hondartzaraino esan bezala, Ibarbengoako aparkalekuan usteko kotxea, ez delako aparkaleku hori erabiltzen. Gero autokarabanentzako aparkalekua berregokitzea eta kuartel militar zaharrean jartzea. Nik uste dut aparkaleku hori behar dugula eta
eskatu digute ja egiteko, nik ez dakit zergaitik atzeratzen duen gobernu taldeak, ez dakit zergaitik ez duen egin nahi. Kontua da, autokarabanek behar dutela nun aparkatu eta getxok behar duela turismo mota hori baita ere. Beraz, hor daukago espazio bat, aparkaleku hori jartzeko, eta orokorrean neurria da, aparkaleku bat prestatzea. Gero, garbiketa zerbitzuak indartzea, galea pasealekutik aizkorreino ez dago garbi, porkeria pila bat pilatzen da bertan ez delako bat ere garbitzen, eta lotxagarria da benetan. Nola ez, hori guztia jendeak beharrez bezala erabiltzen duelako da ere mori. Informazio gehiago ematea, animali eta landaren artean, landarei buruzkoa. Hor ditugu, hainbat espezie, babestu behar direnak, flisa ere baita ere, eta orain kartelak egiten ari dira, kanpaina baterako, sate baterako. Bestalde, biribilgunea legez kontrakotza jotzen duen epaia bete behar da, gorago egon behar zen, jarrita, askotan behean dagoenez jarrita, autobusak ezin dugu eta eman, ibilgailua daudelako aparkatuten inguruan, eta amaitzeko merenderoen inguruko perimetroa indartu behar dugu zenbait egitura jarrita ibilgailua bertatik ez pasatzeko, harri batzuk esate baterako. Beraz, esan dezakegu proposamen hau bete dela harri batzuk jarri direlako esan bezala. Gure alderditik uste dugu utxune doker hauek daude eta Aizkorriko plan integral hori honesteko hauek kontutan hartu behar ditugu. Eskerrik asko. Zeinek hartuko du, Uribe dela Espriella Andrea, zure txanda. Bueno, antes hemos presentado una enmienda que no ha Lehen emendakin bat aurkeztu dugu, ez dutena onartu, eta bere zein zen gure helburua mozioa osatzea zentzu gehiago emate Alderdi Popularraren moziori koherenteago egitea. Izan ere guk uste dugu kontraesan batzuk daudela mozioan, hau bigarren txandan azalduko dugu, baina oro har zer ikusten dugu? Bi taldeok defendatzen dugu naturgune honen kontserbazioa, baina eredu desberdinetatik. Guk nahi duguna da ibilgailu pribaturik ez egotea bertan, mugikortasun publiko eta jasangarria egotea, baina uste dugu Alderdi Popularraren mozioak hori baino gehiago trafikoa berrantolatu nahi duela eta aparkalekuak ere bai. Beraz, ez dakigu nola mugatuko dugun kotxe kopurua aparkaleku gehiago eskatzen baditugu. Baina, gero puntuetan sakonduko dut erreplikan. Elkarrekin getxotik argi utzi nahi dugu, zein konponbide planteatzen ditugu guk, Aizkorrirako eta Andramarirako. Fauna, flora, beraztasun geologikoa guztia babesteko. Proposamen horiek guztiak partekatu ditugu bertoko mugimendu eta kolektiboekin, eta eskerrak eman nahi diegu talde horiei borrokagatik eta implikazioagatik. Kolektibo horiek gaur pleno segitzen ari dira eta erantzunak nahi dituzte, gero eta kotxe gehiago daudelako bertan, eta gero eta eremu berde gutxiago daudelako hormigoiak jartzen delako haietan. Benetan erantzun eraginkorrak nahi dugu epe luzera ondare natural hau eta bertan dagoen guztia babesteko. Guk bi arazo identifikatu ditugu. Diagnostiko honetako parte askotan EH Bildurekin eta Alderdi Popularrekin ados gaude, baina kezkatzen gaituena da gobernu taldearekin ez gaudela ados. Askotan aipatu da gorrondatxe, hemen esan didate gorrondatxe esaten dela, naturgune babestua da, berezia. Eta gainera udalaren argitalpen askotan hala deskribatuta dago. Baina handik eta metro gutxira dago beste eremu bat, eta antza ez da horren interesgarria edo garrantzitsua udalarentzat. Bertan dunak, akantilatuak, desagertze bidean dauden animaliak, korridore naturala, hainbat gauza ditugu, estatuko habitat naturalen inventarioan agertzen direnak. Eta National Geographicek aztertzeko lekurik onenetakotzat hartu du gainera argitalpen askotan. Kontua da, ondoan duen lurzorua udalonek urbanizagarri gisa katalogatuta duela, eta Greenpeacek ere bere txostenetan esaten du ordudanik katalogazio hori egin denetik aglomerazio gehien izan duen tokia dela Bizkaian, hori getxo.
son sus zonas colindantes. Askorri hondartza bai, baina inguruek ere osatzen dute, babes berezikoak izan behar dira, baina bertan daude kotxeak tokia inbiditzen, eremu debekatuetan aparkatzen, arinegi dabiltza gainera, eta arazoak baino ez dituzte eragiten. Eremu horretan, lerro horiak daude, pibotak ez dira respetatzen, eta orain gutxira arte poliziak ez zuen isunik jartzen. Orain bai, orain hasi zen isuna jartzen, eta orain bukatu ere ez. Hala ere, ez da aforoa mugatu eta ibilgailu pribatu gehiegi egoten dira bertan. Baina arazoa ez da pertsona batzuk jarduera ekonomikoa bertan egitea, aztarna ekologikoa baizik. Eremu horretan, orain gutxira arte, etzegoen bizikletentzako aparkalekurik eta urtez urte eremu berdeak desagertuz joan dira biribilguneak eta bestelako obrak egiteko. Badakigu legeak esan duela, legez kontrako ezen zela biribilgun hori egitea. Eta hori horrela mantentzen bada, biribilguneak kendu beharko da. Behin eta berriro mehatxatzen du hormigoiak eremu hori. Ez dakigu zer gertatuko den apo berrian, ez daukagulako informaziorik, eta ez dakigulako talde idazleak zer duen buruan. Elkarrekin getxok nahi dugu babes integralerako plan bat martxan jartzea, eskorrirako eta inguruetarako. Apon txartzea gero, eta bizilagunekin batera lan egitea guztia zehazteko. Eta alderdi politiko guztiak ere kontutan hartuta. Plan hau zorroztasunez landu beharko dugu eta mugikortasun plan espezifikoa ere kontutan hartu beharko dugu. Gobernuak aizkorri kontutan hartu behar du eta neurriek hartu behar ditu orain. Babestu egin behar du espekulaziotik, gehiagizko aforotik. Urbanizazioak idin behar du eta hiri mugikortasun plan jasangarri bat sortu behar du oso berri izan berezia dituen udalerri batentzat. Eskerrik asko, Díaz Anderea. Mi esker, alkate Andrea. Partido Popular habla... Alderdi Popularrak bere mozioan babes integrala eman nahi dio Askorriri. Egia da, urteko sasoi konkretu batzuetan, udan esate baterako, aglomerazioak egon direla, ibilgailu gehiegi, eta hori konpondu beharra dago. Horretan lanean ari gara, udal gobernutik, eta egoera aprobetxatuz, osoko bilkura honetara etorri dira, plan integral bat planteatzera. Bertan jasotako neurriek, ibilgailuei baino ez diete mesede egiten. Badakigu soberan zeintzuk diren babes neurriak ingurumenerako zein mugikortasun jasangarrirako. Badakigu alderdi popularrak hoien inguruan zer dakarren osoko bilkura bakoitzera. Eta badakigu gainerako udaltaldeen irizpideen aurkako kontuak izaten direla. Babeserako plan hau nahi baduzue, guk esan dezakegu ez dela asko landu eta gainera guk babestu nahi dugunaren kontrakoa dela. Alare, badakigu Andrade jaunak babestu nahi izaten duela ibilgailu pribatua. Beraz, ez aipatu eremu berdeak babesteko plan batez. Ambiental nos enumerará seguramente con mucho más rigor y detalle el listado de medidas y actuaciones que... Neurriak eta ekintzak aipatuko dizkigu. Horiek garatu direlako azkenengo urteotan, eta horiez gain aipat ditzake zeintzuk egingo diren 2022an zuek babestu nahi duzuen gune horretan. 100 plaza dituen aparkaleku bat eraiki nahi duzue, eta ez dakigu zein den zuen helburua salmenta prezioari dagokionez eta bar. Hala, udal gobernu gisa jasangarritasun printzipioa kontuan hartuko dugu, eta horren barruan mugikortasun jasangarria eta ingurumen babes hartuko ditugu kontuan, eta espezie autoktonoen babesa hartuko dugu kontuan, baita gizarte oreka ere. Izan ere, horri esker, herritarrek horretaz goza dezakete, horregatik guztiagatik zuen mozioaren aurka bozkatuko dugu, mila esker. Eskerrik asko. Bilosola jauna. Guri mozioa bitxia da gaur PPek pleno honetara ekarri duguna, mozio hau. Mozioaren tituloan aipatzen da Askorri babesteko plan integrala proposatzen duzuela. Teorian Askorriko naturguna babesteko. Gu horrekin ados gaude. Beharrezkoa da neurriak hartzea Askorri inguruan zaindu eta kotxeen trafikoa gutxitzeko. Horregatik, mozio bat ekarri dugu EH Bildutik ere pleno honetarako kotxeen joan etorriak gutxitzeko asmoz. Baina, gure mozioen artean bada alde nabarmena, eta horregatik aurkeztu ditugu lehen zuzenketak,
Eta horien artean da, kotxeen trafikoa murrizteko esaten duzue, baina besteak beste 100 kotxeentzako espazioa izango duen aparkaleku berri bat eraikitzea proposatzen duzue. Horrekin benetan uste duzue hori dela Azkorri babesteko neurria proposa? Edo kotxe gehiago Azkorri eramatea da neurri hori? Proposa uste duzue hori? Edo aparkalekuak handitzea? Gainera aipatzen duzue aparkaleku hori jasangarria izango dela. Landa bat txikitu, inguru natural batean aparkaleku bat eraikitzeko, hori bai, hori jasangarria izango dena. Hamaika ikusteko jaioak gara. Honekin burura etorri zaigu, behin George Bushek proposatu zuena, horrengo hain zuzen. Zuteak egiteko modurik eraginkorrena zuhaitzak moztea zela. Ikusten dugune zuek eskola berekoak edo antzekoak zarete, eta leku bitxietan parkina egitea proposatu izan duzue. Aipatzekoa, Herrigonako landa azpian proposatu zenuena. Hori da zuentzat jasangarritasuna herria parkinez betetzea. Ez duzue ulertu nahi aparkaleku gehiago eraikitzak edo eta errepide gehiago eraikitzak kotxeen erabilera bultzatuko duela. Zenbat eta erreztasun gehiago eman kotxea erabiltzeko, orduan eta kotxe gehiago izango ditugu gure kaleetan. Eta gainera aparkalekuei jasangarri adjektiboa gehitzeko ausardia duzue. Baina tira, mozioan agertzen diren gainontzeko puntu batzuekin ados egon gaitezke. Guk hainbatetan proposatu ditugulako. Iaz, Azkorrigaz lotutako mozio bat aurkeztu egun hemen jasotzen diren hainbat punturekin, Bizkaibuseko maiztasuna handitzea, gezo bizi zerbitzua Azkorriraino luzatzea, kotxi galaraztea parkinetik kanpo aparkatzea, PPek ez zuen alde bozkatu, udal gobernuak ere ez. Bakarrik Elkarrekin Podemosek bozkatu zuen gure proposamenen alde eta onartua izan zen. Eta beste mozio askarekin gertatzen den bezala, plenoak gure mozioa onartu zuen, baina udal gobernuak ez du ezer egin. Urtebete igaro da eta egoera berberan gaude. EH Bildutik hainbat neurri proposatu egin dituen udalaren utzikeriaren aurrean eta urtebete ostean berdin edo okerrago dago. Herri mugimendua mobilizatu behar izan da udala apur bat mugitzeko. Bestu kasu askotan gertatzen den bezala. Gero, gure mozioa eztabaidatzean denean egingo dugu gure irakurketa Azkorrik bizi duen egoeraren inguruan. Bitartean, PPek proposatu den mozioari ezezkoa emango diogu, inolako zalantzarik gabe, ez dugulako aparkaleku gehiagorik nahi Azkorri bezalako naturgune batean. Eskerrik asko, Arregi jauna. Eskerrik asko, alkate, egunon. Bueno, justifican su moción. Justifikatzen duzue zuen mozioa hau esanez. Egia da, Azkorriko hondartzako gunea eta inguruneak presiopean daudela. Herritarrek horretaz gozatu nahi dutelako. Hori esan duzue, hori da zuen diagnostikoa. Eta honen inguruan proposatzen duzue berehala neurriak hartzea. 14 neurri aipatzen dituzue eta ponposoa den titulu bat jarri diozue horri, Azkorri babesteko plan integrala. Hori da, aukeratutako titulua. Eta neurriak irakurtzen baditugu, hori guztiak daude bideratuta presioa igotzera. Izan ere, errazten da, ibilgailu pribatuaren bidezko sarbidea aparkaleku gehiago sortu nahi dituzuelako, eta esarri nahi duzuelako, eta 3 garraio bide joatea proposatzen duzuelako, autobus bidez kasu honetan. Bai, trafikoak entzen duzue 2 estratetan inorekin kontsultatu gabe, ezer aztertu gabe, hori proposatzen duzue, baina horrez gain, proposatzen duzue aparkaleku bat gaitzea autokarabanentzat gune horretan kontsultatu gabe. Eta bai, informazio bideak eta kartela jartzea proposatzen duzue flisaren eta espezien inguruan. Zer da zuentzat babes plan bat? Zer babestu nahi duzue? Hori da galdera. Hala, gure galdera hauze da, zer nahi duzue? Gune naturala babestu edo erosotasunez heldu bertara. Beste talde batzuek esan bezala, sarbidea erraztu nahi da gune hauetara mugikortasun neurrien bidez, baina ez dira jasangarriak. Hala, diagnostikoa ez da zehazten, baina titularra jartzen duzue Azkorri babesteko plan integrala. Eta hortik abiatuta jarduketak proposatzen dituzue. Eta horietako bat ere ez dago bideratuta Azkorri kontserbatzera. Eta bertako espazio naturala kontserbatzera. Kritika egin dut dagoeneko. Eta orain esango dut zein den daukagun plana eta udalak egin duen plana gune horretan edo egin ditugun jarduketak eremu horretan. Azkorriko ingurunean alegia. Hondartza denok dakigun bezala babestuta dago.
babes mailarik handiena dauka. Gainera, mugatu da dunen gunea. Zertarako? Flora babesteko bertan hondartzan. Mugatu egin da espezie bat babesteko gunea. Jarduketak egin dira, hobetzeko baldintzak. Sapo horren edo espezie horren ingurunea babesteko. Hala, flora inbaditzailea mugatu egin da, moztu egin da, eta gainera mugatu dira bestelako leku batzuk, espezie batzuk, eta gainera inventario faunistikoa egin da pinu ekosistemetan eta kostaldeko guneetan. Kartela jarri dira eta tailerrak egin dira kontzientziazioa sustatzeko ingurumenari dagokionez. Gainera, sari bat jaso dugu bertan egindakoari erreparatuz eta hori aitortzeko. Gainera, ibilgailuen trafikoa debekatu da hondartzaren inguruan. Gainera, mantentze lanak egiten dira bertako inguruneetan baliabideak erabiliz. Gainera, mosketak egiten dira udan, begiratokietan eta bestelako leku batzuetan. Garbiketa bereziak egiten dira bunkerrean eta bestelako leku batzuetan. Batez ere, kontuan hartuta zeintzuk diren oinezkoen erabilerak eta denborak. Hala, biribilgune bat eginda bide segurtasuna indartzeko gune horretan. Gainera, galibo bat jarri da, aparkalekuan, autokarabanek ez aparkatzeko, eta gainera hesiak jarri dira kanpetara, hau da, landetara ez hartzeko. Eta hori guztia eginda dagoeneko. Hurrengo urterako aurreikusi dugu inventario bat egitea, floraren inventarioa, zehazki. Gainera, seinaleak hobetuko ditugu, balioak nabarmentzeko, eta hori turismoarekin egingo da. Berrikusiko ditugu seinaleak, bide seinaleak eta indartuko ditugu. Aparka bizikletak gehiago jarriko ditugu, eta gainera, koordinatuko ditugu jarduketak hurrengo udaberrirako. Eta ez naiz gehiago luzatuko. Baina bukatzeko esan beharra daukat udalak lan egiten duela eta lan egin duela oreka mantentzeko balioen eta errespetuzko gozamenaren artean. Herritarrek gozatzeko eta errespetatzeko. Hala, bere aberastasun naturalak ematen ditugu ezagutzera eta mugikortasunari dagokionez gure gida PEMUSA da, mugikortasun jasangarriko plana eta horren guztiaren ondorioz aurka bozkatuko dugu zuen proposamenak ez datozelako bat Askorri babestearekin. Hori gure ustez. Mila esker. Mila esker. Jauna. 3 minutu. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate anderea. Nik bi gauza ikusten ditut oso argi. Eta hauek dira. Ezer eza aipatu du EAJak, ez dute zer egin. Abandonatuta dago, Askorri erabat, inguruneak ere bai, Askorriko herritarrak abandonatuta daude, eta narriatzen ari da Askorriko gunea azkenengo urteotan abandonatuta dago, eta bunkerrean botilloiak egiten dira, eta lotsagarria da abandonatuta dago, erabateko ezer eza aipatu du Arregik, txarka batzuk daude besterik ez, EAJak erabat abandonatu du Askorri, eta horren aurrean ikusi dugu udan gertatu dena. Eta badaude horren aurrean beste proposamen batzuk eta oposizioak horiek egin ditzakegu proposamenak. Eta agian ez zaudete ados, baina proposamenak dira. Eta oposizioak zerbait egiteko eskatzen du Askorriko ingurunean. Mugikortasun handiagoa edo txikiagoa izan daiteke, inbertsioa alda daiteke, baina zerbait egin behar da. Eta ez da, harrigarria pesek ez ezagutzea eraikin hori, telefonikako eraikina saltzen den edo ez dakite. Ez ekiten zer gertatuko zen antzokiarekin, eta EAJak ez ekien nola egin zen antzokia. Eta telefonikako eraikina saltzen zen, eta gu joan ginen zuzendariarekin hitz egitera udalari esateko salmentan zegoela eta hori erosteko aukera genuela, baina orain abandonatuta dago bere erruagatik, gobernu taldearen erruagatik, baina ez da harrigarria. EAJak esatea Askorrin zerbait egin dela ikusita abandonatuta dagoela benetan bitxia da. Gero, amaitzeko eta oso bitxia da, esan du, eta bai, kontatu ditu oso gauza txikiak, ezer eza, besterik ez du kontatu, eta bai, faunaren inventarioa aipatu du, bizikletak aparkatzeko lekuak, ebazpen bat gunearen inguruan, hori guztia aipatu du, baina ez du garrantzitsuena aipatu mikrobus urbano bat proposatu dugu, hiri mikrobusa, eta bai, 14 proposamen egin ditugu, 14 gabezia daudelako, eta Elkarrekin Podemosek eta EH Bilduk ez dituzte partekatzen, ez dute uste beharrezkoa denik aparkalekua, baina guk uste dugu bateragarria dela, ibilgailuak baimentzea, eta ingurumena babestea, izan ere, Gaztelugatxe biotopo babestua da, eta aparkaleku bat eraiki da, eta jasangarria da, erabat jasangarria, eta hemen gauza bere egin daiteke. Nik uste dut, bateratu behar dugula hori, ibilgailuen bidezko sarbidea, eta bizikletaren bidezko sarbidea, dana batera daiteke. Hala, Goienetxe eta Diliz izan daitezke sartzeko modu batzuk, bideak izan daitezke horiek, eta
erridikulua den bidegorri bat egin zuen gobernu taldeak, 100 hori egin zuen EAJak eta oso arriskutsua zen, eta horregatik kendu zuten. Erakutsi zelako, ez zela beharrezkoa eta bat ere zuzena ez zela. Horiek dira oposizioak proposatutako aukerak eta beste taldeek partekatzen dituzte, oinezkoentzako bideak behar dira, eta komun publikoa jarri behar dituzue, oso zaila da hori egitea. Komun publiko bakoitza eskatzea lan neketsua da. Mozioak egin behar ditugu horretarako, orain komun bat jarriko duzue galean, eta urtea dramatzazue hori egiteko, oso zaila da zue komuna jartzea, eta hori merezi dute gure herritarrek, eta hori eskatzen dizuegu. Bidirguneak kendu behar da, ilegala da, asko aipatzen duzue naturaren babesa, eta espezie batzuk babestea, eta baina biribilgune bat egin duzue eta babestutako espazioak kendu duzue. Bai, hori egin duzue, bateragarria dela, guk ez dugu hori ikusten, guk uste dugu aipatutakoa bateragarria dela, guk esandakoa bateragarria dela, baina argi dagoena da, zer pentsatzen duen EAJak eta zer pentsatzen dugun oposizioetik. Mila esker. Andrea. Bueno, voy a comentar nuestra posición sobre... Gure jarrera salduko dut emendakinaren inguruan, mozioaren inguruan. Hala, Diriz eta Goienetxe oinezkoentzat egitearekin ados gaude, eta gainera kolektiboen aldarrikapenekin bat dator. Aipatu da Bizkaibusen maiztasuna eta guk proposatzen genuen forma aldatzea. Ulertzen dugulako hori eskatu behar dela udaletik, baina aldundiak egin behar du, hori uste dugu, hori delako arduraduna eta horrela saiesten dugu gobernu taldeak esatea ez dela bere eskumena. Baina bestalde ados gaude, uste dugu maiztasuna indartu behar dela, batez ere udan. Hori bai, koherentzia izan beharko litzateke eta gainera beste garraiobide batzuk sustatu beharko lirateke, adibidez getxobusa, lantzadera eta bar. Hala, zerbitzu batek zerbait egiten badu, ezin dira egon hiru zerbitzu gauza bera egiten, beraz aztertu beharko genuke. Honekin guztiarekin beste puntuei erantzungo diet. Mikrobusa eta lantzadera aipatu dira. Guk uste dugu beharrezkoak direla eta oso harrera ona edukiko luketela herritarren artean. Hala, getxobusa konektatuko lituzke auzoak eta gainera konektatuko lituzke auzoak Askorrirekin eta hori oso onuragarri izango da mugikortasun murriztua duten pertsonentzat. Gainera, Ibarbengoako metroaren geltokitik Hondartzarainoko lantzadera bat jarri behar da. Aparkalekua dago bertan eta hori okupatu behar da eta erakutsi behar diegu pertsonei egokia dela bertan ustea kotxea eta gero lantzadera erabiltzea. Guretzat garrantzitsuena da garraiobide publikoan inbertitzea autoak kentzeko, intermodalitatea sustatzea, metroa busa, aparkalekua bizikleta, aparkalekua oinez, kilometro gutxi direlako pertsonentzat balin eta Askorrira joan nahi badute bertatik, eta gainera egokia litzateke kontrolatzea aforoak horrela lantzaderaren erabilera sustatzeko. Hala, aparkalekuaren kontua, telefonikako eraikinaren inguruan ez da egokia. Hemen eztabaida garrantzitsua dago. Ezin dugu mugikortasun jasangarriko plan bat egin baldin eta auto pribatua sustatzen badugu. Uste dugu kontraesankorra dela gure ideiarekin eta aipatutako ideia askorekin. Hala ere, egia da horren inguruko hausnarketa bat egin behar izatea. Azpiegitura pribatua da, baina erabilera izan lezake horrek etorkizunera begira, baina gure iritziz, erabilera beste batzuk izan beharko lirateke. Eta bai, hemen ados nago komunen kontuarekin. Bai, uste dugu beharrezkoak direla komunak Askorriko gunean, baina ez duguna nahi hori da, gehiago urbanizatzea, ez dugu nahi gehiago urbanizatzea. Baldin eta eraikitako gune batean egiten badira, ondo da, bestela aldi baterako komunak izan beharko lirateke. Eta horren kontua Askorrin udan interesgarria izan daiteke Alderdi Popularrarentzat antolatzeko aparkalekua, baina guretzat egokiagoa izango litzateke autoak kentzea. Gainera, Gorlizen edo Sopelan taok ez du autoen kopurua murrizten. Aur guztiz kontrakoa, gaizki aparkatzea sustatzen da tao sistemarekin. Hala? Vale, estamos de acuerdo. Ados gaude beste puntu batekin, eta badago beste puntu bat, ezin duguna aipatu gabe utzi. Kuartel militarra egokitzea autokarabanentzat. Autokarabanen alde gaude, aparkaleku bat egitea gustatuko litzaiguke, baina ez bertan. Gustatuko litzaiguke aztertzea zein den lekurik egokiena horretarako eta erantzun horren zain gaude. Mila esker. Bai. Berriro etxanda hartuko duzute, Díaz Andrea. Ez. Vale. Bilosola jauna. Bai, uste nahikoa izan duala aurreko hitzartean PPren mozioaren inguruan eta
ondoren entzun izan ditudanak udal gobernutik nahiko biziak iruditu zaizkit. Entzun behar izan dut, zuen nahia edo zuen ekimena naturgunearen babesa dela, entzun ditugu egin dituzuen hainbat ekintza, hainbat apolazterketen inguruan, hainbat gauza ondartzen inguruan, eta horien artean sartzen duzue naturgunaren babesan baitan, rotonda edo biribilgune bat eratzea horrek gure ustez ez dauka inolako erlaziorik naturgune batekin babesa egitearekin. Eta horren arira dator, aspaldi eman zenutela, Azkorrin emakida bat eman zenutela negozio bat eraikitzeko, eta agian gaur egoera hontan gaude, edo egoerari honi buruz hitz egiten gaude, horrek ekarri dituen arazoengatik. Guk egia esan oso hurbil ikusten genuen, edo oso hurbil ikusten dugu PPk proposatutako mozioa, eta udal gobernuak egindako daraman politikarekin. Eta horrela ikusten dugu, eta horrela ikusiko dugu. Esker. Eskerrik asko. Mozioaren bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra. Mozioaren kontrako bozkak, EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV-koak ditugu. Eta honekin batera 146. puntura pasatuko ginateke PP Alderdiko udal taldeak aurkeztutako moziora usategiren lizitazioa arintzea. Andrea jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate anderea. Usategiren lizitazioa arintzea. Beste behin ere, komunikabidei bidalitako prentsaoar bidez, jakin dugu hilaren 13an usategi kafetegiaren egokitzapen funtzionala eta inguratzailea birgaitzeko obrak hasi direla. Gutxi gora behera ematen du urtarrilaren 22an amaituko direla. Usategi kafetegia itxita dago 2015ko urriaz geroztik. Horrek eragindu suteak egotea eta okupatu izana, eta azken 6 urteotan zerbitzurik eman ez izan. Hala ere, lokalaren ustiapena lizitatzea proposatzen dute obrak amaitzen direnerako, prozesua alferrik luzatuko delarik. Benetan lortu nahi badugu administrazio honek izapideak arintzea, logikoena da, orain abiatzea lizitazio horretarako beharrezkoak direna. Hala, 4 hilabete barru obra amaituta dagoenean, adjudikazio dunak berehala hasi ahal izango ditu barnetik egokitzeko lanak, eta lokalaren ustiapenarekin ere lehenbailen hasiko da. Hori guztia kontuan hartuta, Popular taldeak erabaki proposamen hau aurkezten du. Lehenengoa, obrak iraun bitartean, abiatzea usategi kafetegiaren ustiapena adjudikatzeko beharrezko izapideak eta espedientea. Bigarrena, mozionen berri ematea, udal komunikabideetan. Bai, enmiendas, pues entonces... Ez dago emendakinik, ezta? Ondo da, azalduko dut proposamena. Arazo hau zaharra da, gobernu taldean, negligentzia eta utzikeria. Hori gertatzen da lehiaketa prozesuetan eta lizitazio pleguen irekitze prozesuarekin. Ez da berria, normala da gobernu taldean horrela jardutea. Bai, 6 urte behar izan dituzte, behingoz zerbait egiteko. Adibidez, RKeko kafetegiarekin gauza bera gertatzen da 2008ko lizitazioa. 2 urte beranduago egin zen RKen. Arintasuna hori da gobernu talde honetan. Izan ere, pleguak hasiera batean utzik geratu ziren, oso traketak izan zirelako, eta 2 urte beranduago esleitu ziren. Oso arin jarduten dutelako, oso ondo jarduten dutelako, bai. Baina entzokiarekin gauza bera, 2011an amaitu zen, 2021an gaude, eta oraindik ez da esleitu. Alangoko aparkalekuen kontuan gauza bera. 113 plaza amaitu ziren 2017tik eta ordutik ona, plaza hori egon dira, eta presioagatik izango ez balitz, hau da, guk presioa egin dugu, eta ziurazki hori gabe ez lirateke egongo zirkulazioan. 2020an eman dira. 3 urte behar izan dituzte pleguak idazteko, esleitzeko, eta prozesua amaitzeko, baina adibide gehiago daude. Bizitza osoan egonda EAJ hemen, eta horrela jarduten du. Adibidez, Gobela kiroldegiko aparkalekuaren kontua 2008an amaitu zen. 2005an markatu. 2005an bukatu zen. 230 plaza baino gehiago zeuden. Bukatuta 2005an eta 2018 arte. Hau da, 13 urte beranduago esleitu zituen gobernu taldea plaza horiek Romoko herritarrek horietaz gozatzeko. Harrigarria, ezta?
Manuel Gainzaren kasuan gauza bera gertatu da. Ez da, amaitu berri da, orain dela gutxi, 2008ko uztailean, urtarrilean esan genuen mesedez arintzeko izapideak eta esleipena egiteko, eta 2008 batean eginda urtebete beranduago. Alkate andereari esan diot esfortzu handia egin dela irekitzeko gabonetan herritarrei zerbitzua emateko eta saltzailei zerbitzua emateko eta aitortu behar da eta eskertzen da, baina esleipena benetakoa urtebete beranduago egin da. Aparkalekoa bukatu eta urtebete beranduago eta orain esatea itxarongo dugula kafetegiaren obrak amaitu arte, beno. Etorriko dira ikustera eta gero lizitatuko dute, prozesua irekiko dugu eta gero urtebete beranduago esleituko da, batzuek errekurtsoak aurkeztuko dituzte, eta bar. 3 urtez itxita, okupatuko dute berriro eta berriroren argiatuko da, eta hori gertatzen ari da adibidez orain kubitarekin. Eta da zer gertatzen? Pertsona batek ez du ikusi behar, planoekin nahikoa da pertsona horrentzat jakiteko benetan ostalaritza negozioa jarri nahi duen. Garrantzitsuena da jakitea zenbat balioko duen inbertsioak, zenbat beharko duen eta zenbaterainoko materiala beharko duen zerbitzu hori abian jartzeko. Beraz, itxarotea obrak amaitu arte, ez da egokia, gero lizitazio prozesua irekitzen da, oinarriak, lehiaketa, eta bar. Urtebete gehiago egongo da itxita kafetegia, ez dauka zentzurik? Egunero gertatzen da Getxon. Beraz zain gaude, espero dugu behingoz pila jartzea gobernu taldeak eta 2 gauza egitea aldi berean. Eraikitzea eta lizitazio prozesuak irekitzea. Hori egin dezatela gustatuko litzaiguke, mila esker. Eskerrik asko. Hori dela espiella. Nosotras estamos de acuerdo Gu ados gaude mozioarekin. para agilizar la licitación de Usategi. Usategiren lizitazioa arintzearekin ados gaude. Horregatik alde bozkatuko dugu. Eta neurrien alde bozkatuko dugu, baldin eta helburua bada kafetegi hori berreskuratzea eta lehiaketara ateratzea. Hala eta guztiz ere, obrak hasi diren arren, eta ematen duen arren prozesua abiarazit dela, ezin dugu ahaztu kafetegia oso leku garrantzitsua dela Getxon. Belaunaldi desberdinen gozamenerako lekua izan dela, eta orain abandonuaren seinale dela. Negligentziaren seinale dela. Hori ezin dugu aipatu gabe utzi. 2015ean, orduko gobernuak erabaki zuen emakida ez berritzea eta naiz eta ekimenak egon ziren eta sinadurak bildu ziren herritarren artean eta bezeroen artean erabaki zuten ixtea eta lehiaketa bat abiatzea naiz eta utzik geratu zen. Hala, bere helburua zen konpoketaren kostua haiek ordaintzea. Denbora guzti honetan igizina itxita egon da eta narriatu egin da. Horregatik guztiegatik udal honek kostu handiak izan ditu eta horiek saihesteko aukera zegoen baldin eta obrak lehenago egin izan balira. Hala eta guztiz ere, eta hori guztiak gora behera eta herritarrek hori ikusi duten arren, uste dut orain badela garaia abiadura handitzeko. Ez da berreskuratuko galdutako dirua, baina eraikina berreskura daiteke. Gainera badago gure udalerrian oso leku garrantzitsua, Izarrotako errota. Hala, batzordean erantzun zenituzten gure galderak eta badakigu lehiaketa prozesua ez dela itxi. Horregatik guztiagatik, mesedez eskatzen dugu gauza bera ez gertatzeko. Ez dugu istorio berbera errepikatzea gure ondarea delako. Horregatik, lehiaketa prozesua bukatu eta berehala gustatuko litzaiguke lehiaketa abiaraztea. Atzerapenik gabe eta ahalik eta lasterren. Por último, estaremos muy atentas. Azkenik, zain egongo gara eta ikusiko dugu zer gertatzen den kafetegiaren lehiaketarekin, Usategiko kafetegiarekin. Espero dugu ez abandonatzea eta benetan ere esleitzea. Espero dugu ahalik eta gardentasunik handienarekin egitea eta mozioaren alde bozkatzea. Hala, mozioak esaten duen bezala, dugu gaia arintzea eta 4 hilabete itxaron behar ez izatea, obra amaitu arte lizitazioa egiteko. Mila esker. Eskerrik asko. Jauna. Sí, muchas gracias. Bueno, Eskerrik asko. Lizitazioaren kontua eta Usategiko kafetegiaren ustiakuntzaren kontua batzordean aipatu zen. Orduan azalpen bat eman zen eta uste dut zinegotzi arduradunak kontratazioko zinegotziak azalpen egokia eman zuela eta ziurazki horian gehiago azalduko du ziurazki. Egia da bai, Usategiko kafetegiak 6 urte daramatzala itzita. Eta bai, egia da, gobernu talde honek agintaldian apustu egin duela martxan jartzeko kafetegi hori. Gure udal talde politikotik, noski, uste dugu lizitazioa eta esleipena gero horrela egin behar direla. Espero dugu ahalik eta lasterren errealitate bihurtzea. Hala eta guztiz ere, ez dugu uste
zuhurra denik lizitazioa egitea momentu honetan. Batez ere kontuan hartu eta egokitzapen obrak egiten ari direla momentu honetan. Hasi berriak dira, orain dela 2 aste, obra horiek, eta horregatik uste dugu egokia dela itxarotea, eta obrak aurreratu arte itxarotea. Horrela, aurkeztu nahi duten enpresek aukera izango dute proiektua ikusteko. Horrela, proiektua haientzat erakargarriagoa izango da. Eta gainera, fizikoki berrikusi ahalko dute lokala eta jakingo dute zeintzuk diren bere premiak eta bar. Horrela, hobeto baloratu ahalko dute bere negozio proiektua. Horregatik guztiagatik uste dugu gauzak ondo egin behar ditugula. Prozedurak errespetatu behar ditugula. Ez garela gehiegi aurreratu behar. Eta gainera, obrak amaitutakoan, 4 hilabetekoak izango dira obrak, gutxi gora bera, eta espero dugu ahalik eta lasterren kafetegiaren ustiapena errealitate bihurtzea. Horregatik guztiagatik aurka bozkatuko dugu. Eskerrik asko, Rodríguez jauna. Bueno, guri egia esatzeko gustatuko litzaiguke hausnarketa bat egitea orokorrean zein izango da kafetegi horren izango duen erabilera eta izaera. Zentzu horretan agian ideabilera publiko edo izaera publikoa indartu beharko genuke. Baina hori esan da ere, Alderdi Popularrak aurkezten duen mozioa onartu behar dugu ala beharrez. Gainera, eta hemen aipatu denez, pentsatzen dugu usategin ikusten ari garela zoritzarrez aixorrotako etorkizuna gaur ikusten ari gara usategin. Gauzak horrela daude. Pero tampoco no compartimos Ez gaude ados Alderdi Popularraren optimismoarekin. 4 hilabeteko obrak ikusiko dugu, ez gaude ados. Ziurazki luzatuko dira obra horiek. Eta gainera ez gaude ados beste valorazio batekin. Ez da desidia, ez da nagikeria, ez da utzikeria. Utzikeria eta burugogorrak dira edo arroegiak dira. Ez da ostalaritzaren profesionala edo eraikuntzaren profesionala izan behar jakiteko usategiren lehenengo lehiaketa utzik geratuko zela jakiteko, ez da aditua izan behar. Horrez gain, ezen gehiagi jakin behar jakiteko, Romoko lehiaketan utzik geratuko zirela plegoak. Hori, ohartarazi genuen, baina gobernu taldeak beti dauka oso informazio ona eta guk ez dakigu zer egiten dugun, baina azkenean gauzak horrela gertatzen dira. Eta bai, gertaliteke ona izatea, positiboa izatea. Obrak egiten direnean, egokitzapen obrak egiten ari direnean, balizko lizitatzaileak bertara joatea. Ez da oso aditua edo asaskarra izan behar, jakiteko gobernu taldea ez dela aditua ostalaritzan. Gerta daiteke obra batzuk lizitatzea, eta ez jakitea benetan ondo egokituta dauden edo ez. Agian hemen ez da asko aipatu, baina norbait jarri zuen argi bat zinema pantalla baten atzean eta 52 milioi euro gastatu genituen horretan. Ziurazki adituak entzun ez zituelako eta pertsona zehatz batzuk bakarrik entzun zituelako. Beraz, alde bozkatuko dugu, mozioaren alde bozkatuko dugu, noski. Eta uste dugu oso optimistak direla bere aurreikuspenekin, uste dugu gehiago luzatuko direla obrak, eta ez dugu inolako konfiantzarik bertan gertatuko den horretan. Izan ere, usategin 3 hankasartze izan ditu gobernu taldeak, ez ditu herritarrak entzun, lehiaketa irrealak planteatu ditu, ez zituen irizpide teknikoak eta ekonomikoak kontuan hartu, eta inola ere errentagarritasun irizpidea kontuan hartu, eta ikusiko dugu zer gertatzen den, baina beldur gara, usategin ikusten dugula izarrotaren etorkizuna, mila esker. Eskerrik asko. Eta Gonzalo jauna, zeure altxanda. Egunon. Bueno, como ya expliqué en la comisión... Batzordean azaldu nuen bezala, lurralde batzordean uste dut izan zela, ez dakit oso ondo zein izan zen, baina azaldu nuen bezala obrak abiatutakoan, momentu egokia bilatuko dugu ustiapen lehiaketa deitzeko. Hala, interesdun guztiek aukera izango dute bertaratzeko, lokala bizitatzeko, eta hori bakarrik egin daiteke bizita daitekeenean. Hala, obra zuzendaritzak pentsatzen duenean egokia dela bizitatzea, segurua eta egokia denean, noski. Horren bestez, proposamenaren aurka bozkatuko dugu, baina entzundakoaren ostean gustatuko litzaidake argi ustea, guri interesatzen zaigula ahalik eta lasterren ateratzea ustiapena, eta gutxik ez geratzeak esan nahi du bizitariek aukera izatea, hori bizitatzeko bizita daitekeenean eskaintzarik egokiena egin alizateko. Hori da egokiena, eta horregatik lehiaketa apur bat beranduago egin behar dugu. Alderdi Popularrari dagokionez, esan beharra daukat datuak berrikusi behar dituela. Batzuk ez dira egiazkoak erabat, eta batzuk gezurra dira. Eta besterik gabe. Aizerrotari dagokionez, espero dut
Zuek horrelako gomendioak ez egitea. Arauste bat izango litzateke lehiaketa bat egitea baldin eta irekitako prozesu judiziala amaitu ez bada. Hori ez da legala, pleguak prest daude. Beraz, merkataritzaren arloko epaitegiak ebasten duenean likidazioa aurreko kontratistarena, orduan lehiaketa egingo dugu. Momentu horretan eta usategiren kasuan gauza bera egingo dugu, pleguak badaude prest eta egokia denean lehiaketa deituko dugu. Balizko lizitatzaileek bizitatzeko lokala ikus dezaten eta eskaintzarik egokiena egin dezaten lokal horretarako. Mila esker. Eskerrik asko. Bai, Andrea jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. Nosotros la moción la tenemos presentada antes de... Bueno, guk mozioa batzorde aurretik prest genuka, baina, bueno, batzordean gaia agertu zenez, mantentza erabaki genuen. Izan ere momentu hartan emandako azalpenak ez dira gure gustukoak. Izan gaurkoak ere ez. Esaten da momentu egokian aterako direla pleguak, baina prest daudela. Zalantzan jartzen duenik, prest dituztenik. Benetan, nik apustu egingo nuke ez dituztela prest. Baina orain da momentu egokiena. Atzo ez, harin egunez, baina gaur bai. Jendeak planoak behar ditu. Ikustera ez da joango, ikustera zertako planoa behar ditu izan ere, ziurrenik bazuek urrartune bat jarri duzu egon gela bat egongo den lokuan, horrelakoak zaretelako. Ostalariei haien lana egiten utzi ordez. Momentua atzo zen. Gaur ez. Izan ere pleguak irekitzen dituzue, gero aurkezten da, desertu geratzen da, berriro aurrera atzera, benga, bestea. Beste urtebete pasatzen da, itxi gabe. Eta denborarekin ikusiko dugu errepikatuko dela. Izan ere, azkenean betikoa ikusiko dugu, oso txarrak zarete hau guztiak kudeatzen ezin dituzue, bi gauza egin alde berean. Eta berriro gauza bera gertatuko da, ikusiko duzu, Aizarrotaren kasuan, prozesu judiziala dago, baina espero dugu gauza beraz gertatzea. Eskerrik asko. Ez. Eta ez. Bai? Solamente que decirle al Partido Popular que... Alderdi Popularari esango diot momentu honetan sorionez hau dela, momentu egokia. Sorionez. Bueno, bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak. Partido Popularra, EH Bildu, Elkarrekin Podemos, kontrakoak, PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV-koak. Eta honekin batera 157. puntura pasatuko ginateke. PP Alderdiko Udal Taldeak aurkeztutako mozioa herritarren arretako udal bulegoetara bertaratzeko nahiz eta ezko telefono bidezko hitzordua kentzea. Bai. Bale, PPK aurkeztua ludotek algortan eta eredu hirueleduna ludotekan. Bai. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Andrea. Mozioa irakurriko dut. Ludotek algortan eta eredu hirueleduna ludotek eta ludoteka jolaz ahalbidetzen duten espazio ludiko eta horren alderdi afektiba, soziala, fisikoa eta emozionala garatzen laguntzen dute. Jolasak, eskulanak edota tailerrak egiten diren lekua dira eta familiekin batera egiten diren jarduerak ere bai. Irudimena eta sormena ere bultzatzen dituzte. Gure udalerrian Kukupraka ludoteka dago 2008az geroztik Aretako eskoletako plazan. Hala ere algortak ez dauka ludotekarik. Biztanle ugari izan arren, eta herritarrek behin eta berriro eskatu izan duten arren. Ondoko gobernu taldeek promesa ugari bai, baina beste zertxo ere, ez dut taldutako arrazoiengatik udal talde popularrak eskatu nahi du udal ludoteka bat irekitzeko algortan. Bestalde uste dugu positiboa izango litzatekeela ludotekak hirueledunak izatea, jolasak eta jarduerak autonomia erkidegoko hizkuntza bietan naiz ingelesez egin ahal izateko. Hala umeek euskaraz eta ingelesez ikasteko lagungarri izango da.
Hori guztia kontuan hartuta Popular udaltaldeak erabaki proposamen hau aurkezten du. Lehenengoa Getxoko udalak udol ludoteka bat irekitzea Algortan, bigarrena Kukupraka ludoteka naiz Algortakoa irekitzen denean hirueledunak izatea, eta hirugarrena mozio honen berri eman dadila udal komunikabidetan. Transakzionala aurkeztuko dugu. Vale. Uriarte Anderea, irakurriko duzu mesedez? Bueno, hemendakin proposamen bat dakargu, eta izango litzateke lehenengo eta bigarrena kanbietearena. Lehenengo, Getxoko udalak Algortako ludoteka proiektua berreskuratu eta bideragarritasuna eta eduki aztertu dagiala, eta bigarrena Kukupraka eta izan leiteken etorkizuneko Algortako ludoteka euskeraz izatea jarraitu dagiala. Bai. Sí, bueno, agradecemos al... Eskerrak eman nahi dizkiogu EAJ-ari eta Alderdi Sozialistari ere emendakin hau aurkeztagatik, baina ez dugu onartuko. Izan ere, gure ustez, lehenengo puntua bai ala bai egin behar da, bideragarritasuna eta edukia aztertzea, 2007 zizpide izen dugula kontutan hartuta, barregarria iruditzen zaigu. Gainera, guk uste dugu bigarren puntua ulertu bai, baina hobe izango litzatekeela zerbitzu hirueleduna eskaintzea, beraz, ez dugu onartuko emendakina. Eskerrik asko, beraz, defentsara pasatuko zara. Bat zeurea hitza. Gracias otra vez, señora alcaldesa. Eskerrik asko berriz ere, alkate Andrea. Ludoteketan alderdi afektibo, emozional, fisiko eta soziala garatzen da 5 eta 12 urte bitarteko umeentzat. Nola? Jarduerak, eskulanak, jokoak, ludoteketan ongizatea eta garapen pertsonal eta soziala bultzatzen dira. Horrela, indartu egiten da eskoletan eta familietan egindako lana. 2008az geroztik Getxon badugu da ludoteka bat areetan. Kukupraka izenekoa, eskolen plazan dagoena. Ludoteka horrek ikasturtean zehar funtzionatzen du eta oporretan ere bai, Gabonetan, Aste Santuan, eta baina horixe da udal ludoteka bakarra Getxon. Kontutan izan da, hainbat eta hainbat aur ditugula adin tarte horren baitan, eta kontutan hartuta baita ere, hainbat eta hainbat familia itxaron zerrendetan daudela, izan ere, eskaera gehiago dago eskaintza baino, horregatik eskatzen dugu guk beste ludoteka bat. Parte hartze prozesuak egiten diren bakotzean udalerrian eta zehazki Algortan ikusten dugu beste ludoteka bat nahi dutela. Horixe da gehien eskatzen den gauza. Bestalde, eskaera hau suertatu da Getxo txukun desberdinetan ere bai. Bilamonte eremuan edo, Bidezabal, Oiarretxe, Salzidu etorbidea eta Iturrate inguruan. Hain zuzen ere, hementxe daukagu beste adibide bat gobernu talde desberdinen kudeaketa txarra erakusteko. Gobernu batzarrak 2006ko azaroaren 7an egindako bileran akta jaso zen eta 7. puntuan esaten da. Lonja bat erostea Padre Félix de la Virgen kalean 2 eta 4 zenbakietan ludoteka modura erabiltzeko. 2006ko azaroaren 7koa dago. Eta lehenengo puntuan zera dio, erosketaren prezioa nakoa da. 395.000 euro. Bestalde, tokiko gobernu batzarrak 2008ko otsailaren 19an egindako bileran eta aktan aholkularitza zerbitzu bat kontratatu zen obraren zuzendaritza kontratatzeko. Félix de la Virgen kaleko ludoteketarako.
21.500 euro inguruko zuzkidura bideratu zen horretarako, baina 14 urte inguru pasa dira. Lokala erosi zen bai, eta begira zenbat gauza, zenbat 416.000 eurotik gora, diru publikotik gastatu dira, segurua kontatu gabe, eta begira, higiezin horretan oraindik ez dago ludotekarik. Ez da erabiltzen, eta algortan, esan bezala, ez dugu ludotekarik. Beste adibide honek ere erakusten du zer nolako desidiaz jarduten duen gobernu taldeak. Eta ikusten dugu baitaren nola kudeatzen dituzten zerbitzu publikoak. Alderdi popularretik abandonoren mapa esaten diogu. Honi, badaudelako algortan beste lokal batzuk utzik daudenak. Zubiletan poligono gorria, San Martinen behargintza, Usategi kafetegia, lehen aipatu duguna, gasolindegia edota enpresen bizitegia. Komatxo artean. Zergatik komatxo artean, proiektu bat zelako eta inoz zelako gauzatu. Eta ez dugu jarraituko txanda guztiak agortuko genituzkelako adibidekin. Nahi dugu getxo, Euskal Autonomia Erkidegoko lehenengo udalerria izatea, ludoteka hirueledunekin. Horrela aurrek, eskulanak, jolasak, tailerrak, jarduerak, Euskal Autonomia Erkidegoko 2 hizkuntza ofizialetan eta ingelesez egin ahalko dituzte. Uste dugu horrela, euskara hobeto ikasiko luketela eta ingelesa ere bai. Modu divertigarrian. Gure helburua da laguntza bat ematea eskoletan egiten den bizkuntzen ikaskuntzarako, baina beste modu batera divertigarri ez akademikoan. Beste udalerri batzuetan ingelesa nolabait erabiltzen dute ludoteketan eta nahi dugu getxon ere udal ludoteketan ingelesa partzialki erabiltzea. Hori guztia dela bide mozioa aurkeztu dugu eta aldeko bozka eskatzen dizuegu. Kasua bada, gobernu taldeak ere egin dezala mozioan eskatutakoa. Lekerika jauna, Uri de la Espriella Andrea, zure txanda. Eskerrik asko. Ludotekak aurrak jolasteko tokiak izateaz gain badute funtzio soziala. Espazio garrantzitsua dira aurren garapenerako, horretarako baliabideak behar dira eta politika publikoekin bateratuta egon behar dira. Aurrak familiekin joaten dira bertara, jolastera, garapen positibo bat izan dezaten. Horrelako tokietan, zibismoa zer den ikasten dute, lagunak egiten dituzte, eta zinbesteko balioak barneratzen dituzte tolerantzia esate baterako. Getxoko udalak ludoteka bakarra dauka, eta uste dugu beste auzo batzuetan ere egon beharko litzatekeela ludoteka. Mozio honetan, algortaren kasua aipatzen da, eta gu bat gatoz, horrekin uste dugu espazio bat behar dugula algortan, baina beste auzo batzuetan ere, bai. Guretzat ezinbestekoa da espazio publikoak izatea, hau bezalakoak, aurren hezkuntzarako. Horregatik, koherentziaz jarduteko, esan beharra dugu ludoteka algortan bai, baina beste toki batzuetan ere behar dela. Getxon aurreskola bakarra daukagu esate baterako. Eta ez dago hirigunean, ez dago auzoetan. Aurreskola gainera, hezkuntza publikoaren sistemarako sarbidea da. Eta guztiok sustatu da defendatu beharko genuk hori. Batez ere, Euskadin, hemen dugulako, Europako hezkuntza pribatoren indizerik altuenetariko bat. Norberak aukeratuko du zein zentrotara eraman seme-alabak. Baina erakundetatik eta aurreskolatik ere publikoaren alde egin behar dugu. Publiko eta kalitatezkoa eskatu. Eta izan ez gero, doakoa. Mozioan aipatzen da baita ere, hirueledunak izan behar direla ludotekak da ondo deritzot. Kultura eta hezkuntza sustatzen baditu ondo. Hori bai uste dugu hiruelenean iztasun hori ez dela euskararen kontra joan behar. Euskarare babestu behar duela eta sustatu ere bai. Oroar, guri ondo iruditzen zaigu algortan ludoteka gotea, baina berriro diogu beste espazio publiko batzuk ere behar ditugu aurrentzat, haurtzarorako zerbitzua edo getxorako beste aurreskola bat, esate baterako. Eskerrik asko, Aio jauna. Sí, muchas gracias. Bai, eskerrik asko. Los dos partidos del gobierno municipal habíamos presentado esta propuesta. Gobernu taldeko bi udal taldeek emendakin proposamen hau proposatu dugu, uste dugulako ludoteka zerbitzuak hezkuntzarako aisialdia eskaintzeaz gain, familia lana uztartzeaz laguntzeaz gain, beste gauza batzuk ere kontutan hartu behar ditugulako.
Bai, bagaude ados Alderdi Popularrarekin esan dutelako zerbitzu hau aztertu behar dela, zerbitzua zabaltzeko, eta aretaz gain beste leku batzuetan, algortan esate baterako jartzeko. Hori bai, bideragarria den edo ez aztertu beharko da eta edukia ere aztertu beharko da. Ereduari dagokionez, egokia deritzogu oraingo ereduari, euskarazko ereduari, badakigu hezkuntza mailan emandako datuak euskara gaitasunaren ingurukoak ez direla honenak eta horregatik ondo iruditzen zaigu euskara indartzea txiki-txikitatik. Eta ez bakarrik eskolan, baizik eta beste leku batzuetan ere bai. Formala ez den hezkuntza arloan. Euskara mantendu behar da eta guk horregatik transakzionala aurkeztu dugu eta Alderdi Popularrak ez duen ez onartu, guk kontrako bozka emango dugu. Eskerrik asko. Bilutik, Nijarrobi Andrea. Bai, eskerrik asko. Bueno, gure aldetik, algortan ludotekari bai, baina ez proposatzen duzuen eredu horri. Izan ere, kasu honetan ere ez duzu alferrik aukera galdu euskararen aurkako obsesioa oraingoan ere agerian uzteko. Ez duzue beste inon proposatzen ez aldarrikatzen eleaniztasuna, hirueleduntasuna kasu honetan, baina ludoteka proposamen honetan bai. Ea noiz entzuten zaituztegun gaztelania hutzean ari diren espazioetan eleaniztasuna aldarrikatzen, polita litzateke. Elebakarrak berriz ere hirueleduntasuna goraipatzen ari dira. Ez duzuenean, ez da gutxiengo begiruna erakusten bizitzareten herriaren hizkuntzagatik, kuriosoa da dena. Horrek behintzat adierazten du zuen mozio honek. Begirune apur bat izango bazenute, onartuko zenukete gure herrian umeen aisialdiari begirako espazio euskaldunak behar direla. Euskara normalizatze eta biziraute bidean. Onartuko zenukete ere, gure hizkuntza gutxitua dela eta arnasguneak behar dituela. Eta bai, hizkuntzak jakiteak beti da berazgarria guztiontzako. Baina hirueleduna izateko lehenik elebidunak izan behar gara. Nekagarria da lelo hutzak entzutea. Ez dutenak ez eduki sendorik, ez da arrazoi nahikorik, ez daukatenak jakintzarik, ez daukatenak ezagutzarik, bakarrik dituztenak obsesioak, konplejuak, handikerik nahia oinarri. Bai, algortako getzoko aurrek ludoteka bat behar dute, aisialdirako espazioa behar dute, ondo pasatzeko gunea, euskara hizkuntza erreferente nagusia izango duena. Hori da guk proposatzen duguna. Dagoeneko lekuak ere pentsatu ditugu. Izan daiteke San Martineko eraikina horretarako espazioa proposa esaterako. Ados gaude eskari nagusian, hau da ludoteka baten beharrarekin, baina ez nolakotasunean. Hori da azken finean, hein handi batean forma ematen diona proiektu osoari. Horregatik ezetz borobila bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Eta hori arte, Andrea. Bai, egun ondan hori, eskerrik asko alkate Andrea. Pena bat emendakina ez onartu izana, baina, heldu diogun gaiari. Irailako 26, hizkuntzen Europako eguna, gaur irailako 30. Mozio hau erabiligurako neuke egun honek zer esangura dauan eta zer bilatzen dauan gogorarazteko. Adituek aurrikusten dabe, mende honetan munduko hizkuntzen erdiak edo gehiago galduko irala. Hizkuntz bat erabat galdu daiteke belaunaldi bitan, arrazoi asko gaitik. Adibidez, talde politikoen arteko aurkakotasun aktiboa eta hizkuntza boteretsuagoek eta ospetsuagoek eragindako mendekotasun ekonomiko eta kulturalagaitik besteak beste. Azken finean arrazoia zein dan berdin da. Garrantzitsuna da gizadiak bakarra dan baliabideak galdu egiten dauala. Hau kontuan eukinda Europako Kontseiluaren lanetik nazioarteko tresna garrantzitsu bi sortu ziran. Bata, eskualdetako edo eremu urriko hizkuntzen Europako gutuna, eta bigarrena, gitxiengo nazionalak babesteko esparru hitzarmena. Europa mailan sinatutako itun honek oso garrantzitsua dira Europako hizkuntza aberastasuna babestu eta sustatzen dabelako. Esparru guztietan esaten da, kilometro zeroko produktua kontsumitu behar direla, inguruko enpresetan kontsumitu behar dela, baina hizkuntzatan ostera zer gertatzen da? Zenbat eta urrunagokoak izan hobeto? Eta ez gagoz eleaniztasunaren kontra, ez horize. Alde eta oso alde gagoz. Baina eleaniztasunaren joateko lehenengo geurea, euskerea bermatu. Eta gaur-gaurko erronkarik handiena hizkuntza txikituak indartzea da, gure herriko aniztasuna adierazi eta mantentzeko.
Danok dakigu euskeria geure hizkuntza dela, gure ondaria dela, eta horregaitik gure ondare horrek iraundagian lehenengo adin txikitan gure hizkuntza propioa sendotu behar dugu. Etorkizunean, 3., 4. edota 5. edo 6. hizkuntz bat ikasteko. Baina lehenik eta behin bizitzako lehenengo urteetan ama hizkuntza jabetu behar da. Geroago, gaztetan, beste hizkuntz batzuk hartzeko. Ikerketen arabera, pertsona elebidunen aurreratzeko gaitasuna azkarragoa izan daiteke hiztun elebakarrena baino. Eta Euskal Herrian gagozen heinean, elebitasuna gero eleaniztasunera izango dana, hegoaldean gaztelera eta euskeratik dator, eta iparraldean frantsesa eta euskeratik. Etorri gaitezen barrez Getxora. Ekarri dagiguzan Getxora, egun honek oroitzen dauzan helburuak betetzeko Getxotik egin daitekezan ekintza zehatzetara. Hain zuzen be, ludoteka. Orain arte esandako dana bermatze aldera joateko, Kukupraka ludoteka helburu bikoitzagaz jaiozan. Batetik, aizi ezitzailea emotekoa, eta bestetik, areta inguruan, inguruko umeek eskolatik kanpo, esparru akademikotik kanpo, euskal erreferente bat euki egien aizi esparru baten barruan. Eta guzti honegaitik uste dugu ludotekak euskaldunak izan beharko leukiela. Hizkuntza bermatze aldera eta geurea dana mantendu daiten. Beraz, ezin izango dugu zuen mozioa babestu hizkuntz eredua nagusi dela gaitik. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bigarren txanda, Zorrillalek Erika jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, niri zera karritzen nau. Esaten digute bideragarritasun azterlan bat egin behar dela, horrela ikusiko dugulako Algortako ludoteka posible den. Ba, orduan, 2006an zergatik erosi zenuten lokal bat? Ludotekarako beren beregi. Ez zenuten eraikina beste zertarako erosi, ludoteka egiteko baizik. Eta gero proiektua kontratatu zenuten, egin ez bazenuten ere. Eta orain esango diguzu azterlan egin behar dela, eta garai hartan, 400.000 euro sautu zenituztenean, ez zenuten azterlan bat egin lokala hartu aurretik? Ez dakipanik. Gobernu taldearen partetik edo behintzat EAJaren partetik, ba, esan mesedez zergatik ez den lokal hori erabili. Zenbait udalerritan, Santurtzin, Portugaleten, 2 ludoteka dituzte. Eta biztanle gutxiago. Leioan 2. irekiko dute, Basaurik 5 ditu. Udalarenak. Barakaldok biztanle gehiago ditu Getxo baino, baina 4 ditu. Eta Getxon bakarra. Guk gai hau ateratzen ez badugu, berez, ez genukan mozio hau aurkezteko behar izanik, zuek lana egin janeikoa zen, baina lan hori egin behar zenuten duela 13 urte, eta ez duzu egin, beraz, mozio hau aurkeztu behar izan dugu eskaeragatik, eskaera gero eta handiagoa da eta ez duzu ezer egiten. Beraz, pena da, baina zuek esan duzue hizkuntza kontuagatik ezezko emango duzuela, eta benetan deigarria iruditzen zaigu, azken gobernu taldeek, azken aldian titulitis handia dutelako, Zinkin Fadura, Getxo Itsas Hub, edo Getxo Foto, eta horrelakoak, eta orain, zerbitzu partzial bat eskaintzen denean, herritar batzuek, kasunetan, aurrek, modu divertigarrean ingelesa ikasteko, diozue, ez ingelesik ez? Hori bai, baina badaz bada, zuen ekimen izenburu guztiak ingelesez. Baina kontua da, gobernu taldeak eta ez dut zehatz-mehatz ludoteka izpide izan nahi, baina gauza da espazioak erosten dituela eta gero ez daki zertarako erabiliko dituen. Hau da, badugu hor eskaera bat, ludoteka bat egiteko Algortan, eta hemen askotan aipatu dugun bezalaxe, artistek ere erakusketa gela bat zeukaten lehen orain ez dute, edo Itsasegurra izean elkarteak ere espazio bat eskatu zuen. Udalak soberan ditu espazioak eta ez du haiekin ezer egiten. Aseguruak ordaindu, baina horretaz ez gain ezerrez. Beraz, deitoragarria iruditzen zaigu hau guztia. Deitoragarria iruditzen zaigu mozio hau ez honestea, uste dugulako polita izan zitekela, eta ez bakarrik Algortak 2. ludoteka izatea. Eta aurrei,
parcialmente, porque no... Neurri batean, partzialki, ez bakarrik aldor ingelesez, baina euskeraz, gaztelanez zein ingelesez hitz egiteko aukera ematea. Bigarren txanda, Uribe de la Espriella Andrea. Vale, muy breve la intervención. Labur, labur. Bueno, simplemente lo que queremos... Besterik gabe, aipatu nahi dugu guretzat positiboa dela ikusi izana emendakin bat aurkeztu zuela gobernuak eta horren helburua dela ludoteka berrartzea. Badakigu espazio publiko gehiago egon behar direla aurrentzat, horrekin ados gaude, baina guretzat positiboa da asmoa edukitzea berrartzeko proiektu hau eta horregatik publikoki esan nahi genuen foro honetan. Hala? Alderdi Popularraren mozioaren alde bozkatuko dugu bultzatzeko ludoteka hori berez. Hala, lehen esan dugun bezala, guretzat ez dago gaizki hizkuntza desberdinen ikaskuntza sustatzea ikaskuntza espazio desberdinetan, baina horrek ez du esan nahi euskara ez denik babestuko edo horren erabilera murriztuko denik. Mila esker. Asko. Ez. Bildutik. Ez. Bigarren txanda. Ez. Vale. Bozketara pasatuko gara orduan. Mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos kontrakoak, EH Bildu, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Eta honekin batera 158. Moziora pasatuko gara, orain bai, PP Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa, herritarren arretarako udal bulegoetara bertaratzeko nahitaezko telefono bidezko hitzordua kentzea. Bai, Elorza jauna. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate Andrea. Pandemiaren garairik latzenetan beste erremediorik egon ezenez, herritarrak gure udalerriko arretarako udalbulegoetara joan alizateko eta erabiltzaileen naiz langileen segurtasuna bermatzeko modu bat ezarri zen. Horretarako, telefono bidezko aurretiazko hitzorduaren sistema ezarri zen, saihesten zuena herritarrei arreta emateko bulegoen barruan jende gehiegi egotea. Hala, une bakoitzean barruan zeudenen osasun segurtasuna bermatzen zen. Gaur egun, egoera erabat normalizatu ez den arren, nabarmen hobetu dela ikusten dugu, eta pentsa dezakegu gure herritarren arretarako bulegoetara sartzeko neurriak apur bat arindu daitezkeela. Horrek baina ez du balio behar guardia jaisteko eta une bakoitzean komenigarritza jotzen diren prebentzio neurri guztiak ezabatzeko. Azken egunotan ikusi dugu aisiaren, osasun sektorearen, garraio publikoaren, lanpostuen presentzialtasunaren eta barren arloek adierazten dutela beste eszenario batean gaudela eta beraz horretara egokitu behar dugula. Ildo horretatik, uste dugu iritsi dela herritarren arretarako bulegoetan aurretiazko telefono bidezko hitzordua nahitaezkoa izan gabe sartu ahal izateko unea. Arartekoaren bulegotik hainbat kesa egin dira publiko besteak beste herritarrak administrazioekin erlazionatzeko telefono bidezko nahitaezko aurretiko hitzorduan neurri gabe aplikatzeagatik. Azken finean, uste dugu iritsi dela garaia herritarren arreta bulegoetara itzultzeko telefono bidezko aurretiko hitzordurik behar izan gabe. Hala, trabarik gabeko presentzialtasuna bermatuko da, baina une bakoitzean ezarri beharreko osasun neurri guztiekin. Bestalde, 2008ko iraileko osoko bilkuran gure taldeak mozio bat aurkeztu zuen. Horren bidez, oraintxe gauden eraikin honetan bertan herritarrei arreta emateko bulegoa berriz irekitzeko eskatu genuen. Gobernu taldeak adierazi zuen eraikin honetan berriro herritarren arreta bulego bat izateko erabakia ez zela behin betikoa eta segokionean baloratuko zela. Gure balorazioari dagokionez, uste dugu berriz ere ireki behar dela, duela urtebete argudiatutako arrazoi berberengatik. Horregatik guztiagatik, Udaltalde Popularrak honako erabaki proposamen hau aurkeztu nahi du. Horregatik guztiagatik, lehenengoa da, herritarrei arreta emateko udalbulegoetara jotzeko nahitaezko aurreko hitzordua kentzea, eta bigarrena da, Forukaleko lehenengo zenbakian, udalaren egoitza nagusian zegoen herritarren arretarako bulegoa berriz ere irekitzea. Eta hirugarrena, mozio honen berri eman dadila udal komunikabideetan. Ez, orain bai. Ya está. Desde nuestro grupo queremos presentar una enmienda. Guk, emendakin bat aurkeztu nahi diogu Alderdi Popularrari. Mesedez.
Venga, ba, irakurri, mesedez. Bai. Desde Elkarrekin Getxo proponemos... Elkarrekin Getxotik proposatzen dugu aldatzea eta aurkeztutako mozioari gehitzea puntu hauek. Mozioaren honako puntu hauek aldatzea, horrela geratuko lirateke lehenengoa. Egokitzea telefono bidezko aurretiazko hitzorduaren premia, udal bulegoetara joateko. Horrela, udalangileen lana antolatu algo da eta premiazko kasuak kudatuko dira aurretiazko hitzordurik gabe. Bigarrenik, Foru kaleko lehenengo zenbakiko herritarren arretarako bulegoa berriz irekitzea, baita Andramarikoa ere. Horrela, kalitate handiagoarekin eta hurbiltasun handiagoarekin arreta emateko herritarrei. Eskerrik asko. Eskerrik asko emendakinagatik. Hala eta guztiz ere ezin dugu onartu lehenengo puntua. Batez ere, hori delako mozioaren funtsa, ezta? Hori da gure helburua. Telefono bidezko aurretiazko hitzordua kentzea. Zuek ikusten duzue telefono bidezko aurretiazko hitzordua. Eta salbuespena dago premiazko kasuetarako. Gure helburua aurkakoa da eta horregatik ezin dugu onartu. Mila esker. Eskerrik asko, beraz, mentxara pasatuko zara. Como podemos ver, en este mismo pleno la situación de la pandemia por la COVID-19 permite una relajación de medidas. Hoy mismo, después de mucho tiempo... A ver, me dicen que no se oye. Sí, vale. Empiezo. Como podemos ver en este mismo pleno, la situación de la pandemia por la COVID-19 permite una relajación de medidas. Hoy mismo, después de mucho tiempo, volvemos a estar todos los concejales. De la misma manera, hemos visto que se relajan medidas en espacios como hostelería, espectáculos, eventos deportivos. Incluso a modo de ejemplo, antes de ayer... Adibide gisa, atzo edo egun Osakidetzak neurri batzuk aurkeztu zituen presentzialtasuna indartzeko eta aurreti asko egoerara itzultzeko. Adibide, Santurtzin kendu da telefono bidezko aurreti asko hitzordua igerilekuetarako eta horrelako adibide asko daude. Uste dugu badaudela udal kontu asko zeinetan arintzen neurriak hartu behar ditugun pandemiaren aurreko egoerara itzultze aldera. Bestalde, herritarren arretarako bulegoetan uste dugu badela garaia presentzialtasunara itzultzeko. Telefono bidezko aurretiazko hitzordurik gabe eta beti ere dagozkigun osasun protokoloak betez, zuhurtziaz jarraituz. Hala, COVID-19aren intzidentzia murriztu da eta txertaketa prozesuan asko aurreratu da. Gainera, neurriak hartu ziren larrialdi egoera batean eta askotan behartuta egon ginen ziurgabetasun egoeran egotera eta gainera babesgabetasun egoeran geratu ziren herritarrak. Baina kontuan hartu behar da, erabaki horiek hartzera behartu gintuzten egoerak desagertu direla. Hala, Arartekoak txosten bat igorri zuen bere bulegotik telefono bidezko hitzorduei buruz eta kesa asko jaso ditu Arartekoak horren inguruan. Eta beharrezkoa delako hitzordu hori hartzea aurretiaz. Askotan, telefonoak kolapsatuta egon dira eta hitzordu gutxi eman dira. Txostenak dioen bezala, egoera kritikoak sortu dira. Eta horrek eragin handia izan du pertsonen bizitzetan. Era berean, esaten du aurretiazko hitzordu sistemek babesgabetasun eta desberdintasun egoerak eragin dituztela eta horiek zuzendu behar direla. Arartekoak gainera salatzen du telefono bidezko hitzorduak askotan inpotentzia sortzen diela herritarrei. Izan ere, erakundeak eta oro har udal erakundeak bunker bihurtzen dira eta herritarrek ez dute horiekiko sarbiderik. Gainera, baliatu da pandemia telefono bidezko hitzordua esartzeko eta gainera ez da gauza bera gertatu eta ez da derrigorrezkoa izan sektore pribatuan. Adibidez, ez dugu inoiz eskatu hitzordua saltoki batera joateko, taberna batera joateko edo supermerkatu batera joateko, ez da saltoki handietara joateko ere. Hala, Arartekoaren txostenean aipatzen da, behin larrialdi egoera amaituta, telefono bidezko hitzorduaren sistemak ez duela lege oinarririk. Izan ere askotan babesgabetasun egoera sortzen du eta administrazioan epeak direnak dira eta ezin da bestelako eperik ezarri baldin eta horren ondorioz ezin bada bete. Gerta daiteke telefono bidezko hitzorduak diskriminazioa eragitea. Laburbilduz, uste dugu Arartekoaren txostena kontuan hartuta osasun egoerak aukera ematen duela presentzialtasunera itzultzeko herritarrei arreta emateko bulegoetan aurretiazko telefono bidezko hitzordurik gabe.
Azkenik, informazio batzordean ez genuen ez lortu, eta 2020ko iraileko plenoan ere ez, eskatzen dugu berriro ere baieztatzeko hemengo bulegoa ixteko erabakia behin betikoa den. Ulertzen dugu, urtebete igarotakoan, eta zuen erantzun nahasia gora behera, behin betikoa dela erabakia. Horren inguruan gustatuko litzaiguke berriro ere aztertzea erabakia hau eta berriro ere irekitzea eraikin honetako bulegoa. Hala, zifra batzuk eman zenizkiguten, arreta emandako pertsonen kopuruari dagokionez, baina herritar askorentzat udalaren erreferentzia hauze da, eta gustatzen zaie hona etortzea bere izapideak egitera. Gure udalerriak auzo asko ditu eta horregatik uste dugu egokia litzatekeela hemen bulego bat edukitzea, bat daukagu Areetan eta Algortan, eta uste dugu egoitza honetan beste bat egon beharko litzatekeela. Mila esker. Bueno, eskerrik asko, aurrera egingo dugu, bale? Ami bandera, zehora da txanda. Vamos a usar inalambrikoa erabiliko dugu, hor daukagu bat eta txandakatzen dugu, hemen beste bat txandakatuko dugu, eta hor atzekoa bebai. Vale? Zuek inalambrikoa badaukazue. Baton bat. Danok daukazute inalambriko bat? Ba, behar bada, baton ekarri bebai. Denak interbenitu behar duzute, zeinek ez du esku hartu behar. Zuke hitz egin behar duzun beste mozioren batean? Bale. Hemen, alde Partido Popularrari. Beste bat, hemen, aurrean, mesedez. Zuen? Bueno, listo, denak daukagu alternatiba bat, ez? Aukera bat. Ba, horrela moldatuko gara. Bale, osoko bilkura honetan. Venga, ba, ekin. Vale, entzuten da bai? Vale.
Vale, bueno, como decía, no es la primera vez que... Esan bezala, hau ez da lehenengo aldia, eztabaidatzen duguna nola aldatu den arreta emateko modua getxon, batez ere pandemiatik. Horren ondorioz, ohitura asko eta osasun ohitura asko aldatu ditugu. Horren ondorioz, batzuetan arreta murriztu da, gehiegi murriztu da erantzun emateko modua udal bulegoetan. Eta horrek nahasmendu handia eragin du askorentzat. Gaur egun, oraindik ere badaude pertsona batzuk ona etortzen direna jakiteko non egin ditzaketen eguneroko izapideak pentsatzen dutelako, oraindik hemen badagoela bulego hori. Esaten diegunean ez dagoela zerbitzu oinarrizko hori inork ez du ulertzen. Nola da posible udaletxean bulegorik ez egotea, baldin eta sail guztiak hemen badaude. Oso zaila da ulertzea horrelako bulegorik ez egotea hemen. Ulertezina da guretzat ere bai. Horrez gain, Andramariko bulegoa itxi da. Eta udaro, itxi egiten da langileen nahikorik ez dagoelako. Hori ez da ireki eta herritar asko isolatuta daude presentziala den arretari dagokionez. Horrez gain, Bidezabalekoak joan behar dira algortako erdigunera, 2 bulego besterik ez daudelako getxon. Herritarrei arreta bateko 2 puntu ia 80.000 herritarrentzat. Eta gero esango duzue pertsonak daudela politiken erdigunean. Gainera, kontuan hartu behar da, hitzordua eskatu behar dela foroa kontrolatzeko. Eta horregatik askotan, premiazko izapideak egin behar izan dituztenek, itxaron behar izan dute hitzordurik ez egoelako. Eta horregatik arazoak izan dituzte paperak aurkezteko, laguntzak eskatzeko, eta bar. Horregatik, hori aipatu dugu gure emendakinean. Neurri batean, guretzat ulergarria da, aurretiazko hitzordua eskatu behar izatea udal langileen lana antolatzeko, baina horrek ez du esan nahi premiazko kontuak kudeatu behar ez direnik. Hala eta guztiz ere espero dugu pandemia aitzakia ez izatea urritzeko eta narriatzeko udal zerbitzuak baldin eta zuzeneko arreta implikatzen badute. Gobernu taldeari esan behar diogu ez dela momentua zerbitzuak izteko, ez mugatu inbeste herritarrentzako arreta. Mesedez, lagundu jendeari iraganeko normaltasunera itzultzen. Erakutsi behar da hurbiltasuna udalaren gandik eta hori zen gure emendakinaren helburua eta santetzen dugu onartu ez izan, mila esker. Eskerrik asko. Díaz Andrea. Mila esker, alkate Andrea. Bueno, la moción propone 2 puntos. Mozioak 2 puntu oso desberdin aurkezten ditu. Lehenik eta behin aipatzen da telebono bidezko aurretiazko hitzorduaren premia esabatzea, eta bigarrenik aipatzen da beharrezkoa dela arretarako bulegoa berriro ere irekitzea hemen eraikin honetan. Lehenengo puntuari dagokionez ados gaude. Hala, beste administrazio publiko batzuek iragarri duten bezala eta datu epidemiologikoa kontuan hartuta aurreikusi da telefono bidezko aurretiazko hitzorduaren premia kentzea. Apurka, bai. Hala eta guztiz ere aipatu beharra dago udal zerbitzu asko, orain dela asko funtzionatzen dutela horrela. Pandemia baino lehen, noski eta horrela, hobeto antolatzen da lana eta hobeto ematen da arreta. Hala eta guztiz ere aurreikusi da ahalik eta lasterren telefono bidezko aurretiazko hitzorduaren beharra kentzea. Horrela, herritarrek ahalik eta lasterren izango dute aukera itzultzeko bulegoetara eta hori nik baino beto azalduko du zinegotzi arduradunak. Hala, gobernu taldearen helburua ez da askotan aipatu den bezala berriro ere irekitzea hemen zegoen arretarako bulegoa. Erabaki da beste eredu bat sustatzea eta ez da egia orain esandakoa. Zentralizatu nahi izan dira bulegoak 2 puntutan udalerrian. Eta bertan irisgarritasuna eta espazioak hobetu dira eta hurbiltasuna sustatu nahi izan da herritarrekiko, baina esan bezala zinegotzi arduradunak berriro ere azalduko du eta nik baino asko hobeto ziur aski, mila esker. Bildutik, bai, Maseda Andrea. Gai honek guri ere kezka nabarmena eragiten digu. Ez soilik udaletxean herritarren arretarako erreferentziazko gune nagusienean zerbitzurik ez egotea. Arduratzen gaituena erabatzera da. Osasun krisiaren aitzakipean hartutako erabaki guztiak ez ote diren behin betiko geratuko, hau da. Ez ote duten atzera bueltarik izango. Así todo, bueno, tenemos nuestras sospechas. Susmoak ditugu. Adibidez, Torrene aretoa daukagu. Torrete erakusketa gunea edo aretoa daukagu. Hala, espazio duin gutxietako bat zen, algortan artistek zuten espazio urrietako bat zen, bere lanak erakusteko herritarrei, bere auzokidei eta
bere kidei eta horrela aukera zeukaten gizarte elkarrizketa sortzeko guztien artean, baina pandemia dela eta aretoa desagertu egin da. Desagertu egin da. Arreta bulegoa lekuz aldatu da eta Torreneko erakustaretoa jandu eta Torrenen zegoen arreta bulegoan kiuba jarri duzue. Guzti hori egin duzuen bitartean udaletxeko arreta bulegoa itxita egonda. Uda aitzaki, abuztu aitzaki, iraila pasa da eta bulegoak itxita darrai. Herritarrak zuen poltronetatik urrun mantendu nahi dituzuela ematen du. Algortan eta erromon aurkeztu ditzatela euren kezak eta iradokizunak, baina ez daitezela udaletxera etorri. Entre las explicaciones que nos ha dado el gobierno... Azalpen desberdinak eman dizkigu gobernuak Torreneko erakusketa aretoa ixteari dagokionez. Hala, askotan entzun genuen honako hau. Ezohiko egoera honetan, areagotu behar ditugu herritarrei arreta emateko bulegoak pilaketak saiesteko, beti ere herritarren alde eginez. Hori horrela izan da, zergatik itxi da bulegoa hemen, eraikin honetan? Udaleko herritarren arretarako zerbitzua berriz abiatzea itzordurik gabe noski. Bada garaia normalizaziora itzultzeko udal zerbitzu guztiak berreskuratzeko betiko ordutegiekin eta ohiko lekuetan. Eta beharrezkoa balitz, herri honetan utzik dauden beste espazioak gaitzea zerbitzu hori emateko. Hori dela eta baiezkoa bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Bai. Ocio Anderea, zurea txanda. Eskerrik asko, Elkarte Anderea. La COVID-19. COVID-19ak, osasun larrialdiak behartu gintuzten telefono bidezko aurretiazko hitzordua esartzera udalarekiko harremanei dagokienez. Helburua beti izan da osasun neurriak bermatzea, higiene neurriak bermatzea herritarrei arreta ematerakoan, eta gure helburua izan da segurtasuna bermatzea langileen artean. Egoera berri horren ondorioz, beste bide batzuk sustatu ditugu, adibidez bide telematikoa, eta telefono bidezko zerbitzua sustatu egin ditugu pandemian zehar. Telefono bidezko zerbitzua gero eta garrantzitsuagoa bihurtu da, eta gainera valorazio positiboa izan du kontsultak egiteko, zerga kontsultatzeko, helbideratzeak egiteko, edo bolanteak eskatzeko. Hala, Getxoko herritarrek esan dute oso positiboak direla kudeaketa hauek, telefono bidez kudea daitezkelako eta gainera horrela ez dutelako bulegoetara joan behar. Zerbitzu berria esartzearen ondorioz, informazio kanpaina bat egin da horren inguruan herritarren artean. Nabarmendu beharra daukagu emaitzei dagokienez, 100% nahiago duela arreta presentziala izapideak egiteko udaletxean edo udalean. Horrez gain, aipatu behar dut, oaketatik egiten diren izapide guztietarako ez dela aurretiazko hitzordua izan behar. Hitzordua ez izateak ez du esan nahi arreta jasoko ez dutenik bulego horietan, eta gainera, gehien eskatutako izapideetako bat da errolda bolantea, eta hori berehalako postuan egiten da eta ez da beharrezkoa aurretiazko hitzordua eskatzea, zorionez, osasun egoerako bera egin du. Horrekin, prebentzio neurriak abian jarri zirenak organismo eskudunen aldetik kenduko dira. Eta horren bestez, Getxoko udalak berrantolatuko du herritarrei ematen dien arreta bere alderdi guztietan. Eta noski, neurri batzuk kenduko dira, adibidez, aurretiazko hitzorduaren eskaera kudeaketa batzuetan. Por otro lado, bestalde, bere idazkian, aipatzen da udaletxeko bulegoa berriro irekitzea egokia litzatekeela. Hala, mozio bat aurkeztu zen 2020ko irailean, eta orduan esan den bezala, zerbitzu hobea emate aldera herritarrei uste eta funtseskoak direla beste kokapenak. Erdigunean egotea funtseskotzat jotzen da. Sarbide irisgarriak edukitzea oso garrantzitsua da kaletik, eta gainera jotzen da beharrezkoa dela espazio nahikoa edukitzea, eta horrelakoak dira funtzionatzen duten bi oak. Bulegoak
leku estrategikoetan kokatuta daude, eta distantzia nahikoa dago, hau da, ez daude herritarren gune berberetan, eta kokapen desberdinak dituztenez, zerbitzua ematen dute gune desberdinetan, eta hurbil daudenez, garraiobide publikotik hurbil daudenez, getxoko herritarrek aukera daukate horietara joateko. Inolako zailtasunik gabe. Era berean, adierazi beharra daukat ekintza desberdinak egiten ari direla, eta jarduketa global baten parte dira, arreta hobetzeko, herritarrentzako arreta hobetzeko, arreta presentziala, telefono bidezkoa eta telematikoa barne hartzen dituzte horiek guztiek. Eta bere helburua da horiek erraztea. Adibide gisa, arreta presentziala hobetu nahi izan da, eta areta Romon eta Algortan, espazio handia dagoenez, aukera egon da izapideak egiteko, eta Manuel Gainzako aparkaleku eskaerak kudeatzeko, edo gazteen alokairua kudeatzeko, eta kontuan hartu eta aipatutako alderdi guztiak, zuen proposamenaren aurka bozkatuko dugu. Mila esker. Eskerrik asko. Elorza jauna. Gracias otra vez, señora alcaldesa. Bueno. Eskerrik asko berriro ere, alkate Andrea. Eskerrik asko gure mozioa inbeste babesteagatik. Egia esan, Ozio Andereari gauza batzuk aipatu nahi dizkiot, harrituta nagoelako. Behin bakarrik esan duzu. Ez ara usartu beste behin esatera. Aipatu duzu bikaina dela bide telematikoa, ziurazki, niretzat eta zuretzat gauzak oso desberdinak dira, eta bide ona dela, baina errealitate demografikoa gure udalerrian bestelakoa da, eta arraia digitala hor dago. Oso kursia da, baina adinekoek ez dute aukerarik edo ezagutza nahikorik bide telematikoa erabiltzeko eta izapide telematikoak egiteko, baina hori errealitate bat da eta ematen duzuek ez duzuela hori ezagutzen. Gure udalerria zahartuta dago. Zahartzen ari da eta zahartuta dago, bigarrenik. Esaten duzue, arrakastatsua dela telefono bidezko kudeaketa, bai, nola ez da beste modurik egon. Hori zen aukera bakarra. Telefono bidez eskatzen zen, edo zenukan beste aukerarik harremanetan egoteko udalarekin. Eta bai, ziurazki prozesu batzuk egin zitezkeen itzordurik gabe, baina ni traketza izan arren, webgunean, edo zertarako eskatu behar zen telefono bidezko itzordua, gero agian esen beharrezkoa, baina webgunean badaezpada ez zegoen adierazita gauza batzuetarako esela beharrezkoa aurretiaz deitzea, beraz, ez zegoen hain argi. Bai, ematen du, itzorduaren premia murriztuko dela, baina zer esan nahi dizut? Bi bulego besterik ez ditugu, herritarrei arreta emateko eta zuk esaten duzu, horiekin nahikoa dela eta estaltzen dela zerbitzua. Bai, bi oak horiek ondo komunikatuta egongo balira auzo guztiekin, ziurazki arrazoia emango genizuke, baina egia esan ez dakiz zer gertatzen den Larraina Zubikoekin, baina uste du zaila dela hientzat bere oakera joatea. Ez dakit zer nolako mekanismoak edo garraiobideak dituzten bertatik joateko oaketara. Ez duzuen nahi autoz joatea eta bizikletaz agian ere ez, eta ez daukate autobusik beraz. Ez dakit zer egin nahi duzuen. Ondo komunikatzen duzuenean udalerria, adibidez, hiri autobus bat jartzen baduzue eta hori eskatzen dugu, ez gu bakarrik baizik eta talde askok eta herritarrek, agian momentu horretan bulegoak kendu ahalko ditugu, baina bien bitartean edo bulego gehiago jartzen dituzue edo zigortuko dituzue herritarrak. Eta guztiek dira oso adinekoan, nire bai, adinekoa naiz dagoeneko, eta irterak egin behar ditugu bulegoetara joateko, eta askotan ez daukagu gogorik horretarako, mila esker. Eskerrik asko. Bigarren txanda, Amiga Anderea. Bai, eskerrik asko. Bueno, es cierto que la pandemia ha hecho que se utilicen otros medios como la red. Egia da, pandemiaren ondorioz telefono bidezko arreta edo telematikoa erabiltzen direla besterik ez dagoelako. Ez da beste aukerarik egon. Esan digute baita ere 1% aurrez aurreko arreta nahiago duela. Baina datu hori nondik atera duzu, Kesetatik edo galdetu duzue, daturen bat daukazue, guk ez daukaguna. Ondo dago lana egitea, baina udaletxetik oak kenduta eta kontutan izan da ingurukoak irekita daudela, orduan
egokitzapen lan guztiak eginda ere, alperrikakoa izango da, badakigu zentroan ez dagoela, baina irisgarria ere ez, beste goakekin konparatuta. Baina guztiak kontutan hartuta, orduan zer gertatzen da udalaren gainerako arloen kokapenarekin, udaletxean bertan eta inguru osoan banatuta daude. Arrakala digitalak, adinekoi eragiteaz gain, Alderdi Popularrak esan bezala, beste batzuei ere eragiten di askok ez daki nola funtzionatzen duten tramite hauek, askok ez dute ordenagailu bat edo interneta erabiltzeko aukerarik, arrakala digitala hori baino asko handiagoa da. Adinekoi bakarrik ez di eragiten. Esaten da, udaletxe honetako bulegoak kendu dela beste batzuk daudelako irisgarriagoa direnak, orduan hemen egiten ari garnak ez du ezertarako balio. Zuentzat ez da irisgarria, hurbilekoa ez ezer izango, beraz, arazo larri bat daukagu hor konpondu beharrekoa. Asko, garrantzan da ez, EH Bildutik, ez, Maseda Anderea. Bai, Uzi Anderea, zure txanda. Sí, yo solo por aclarar un poco, no sé si se me ha entendido bien. Bai, bueno, ez dakit ondo ulertu nauten, behar bada ez dute nik esandakoa entzun nahi. Bide telematikoa indartu bai, baina nik esan dut zerbitzu osoa, bere osotasunean, telematikoki, zein presentzialki, zein telefonoz indartuko duguela esan du. Uztaiaz geroztik, telefono bidezkoa indartu da, eta 100% zifra hori hortik atera dugu, ez dugu asmatu, eta orain gauzak egiten ari gara helburu bakarrarekin. Zerbitzu hobetzea. Eskerrik asko. Bozketara pasatuko gara. Beraz, mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Eta honekin 157 garren puntura, 159 garren puntura pasatuko ginateke. Getxo EH Bildu Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa. Azkorri babestu eta mugikortasun jasangarria bultzatu. Bai, zeinek Bildosola jaunak? Bai. Zeurea txanda. Uda amaitu berri da eta aurten ere asko izan dira inguruko herrietatik getxora gerturatu direnak gure hondartzez gozatzeko eguraldia lagun izan dugun egunetan batez ere. Azken urteetan salatu dugun bezala, aurten ere Azkorri inguruan otopilaketa gertatu dira. Areagotu da kotxen joan etorria eta horrek hainbat arazo sortu ditu inguruan. Kotxeak han eta hemen aparketuta egon dira. Berdeguna zapalduz, inoizkin bidea trabatuz, kutsadura areagotu da, zarata eta guztia inguru natural batean. Iaz, EH Bildutik mozio bat aurkeztu genuen arazo honi konponbideak bilatzeko asmoz, ikusita udalaren utzikeria gai honetan. Besteak beste, proposatu genuen kotxeek sartu aparkatzea galaraztea, udalerriko gainontzeko lekuetan bezalaze, eta auzokide zein bisitari alternatibak eskaintzea Azkorrira gerturatzeko. Autobusaren maiztasun handiatzea eskatzea Bizkaibuseri, getxo bizikleta zerbitzu Azkorriraino luzatzea, behintzat udan, kontzientziazio kanpainak egitea herritarren artean, Azkorrira oinez edo bizikleta joteko, eta ba. Mozioa onartua izan zen, baina beste askotan gertatu den bezala, udalak ez du bete mozioan bertan adostu zena, eta utzikiria nabarmena izan du gai honetan, arazoak bere horretan jarraitzen duelako. Are gehiago, euren ekimen ia bakarra bertan legez kanpoko biribilgunea erekitzea izan da. Auzo lotza hau. Era berean, urtebete igaro da Ibarbengoako aparkalekoa ireki zenetik eta datuak ezin dira argigarriagoak izan parkatu. Batez beste 16 auto bakarrik egon dira bertan aparkatuta, hots erabilera ez da 105 iritsi. Ia 4 milioi euro auto ostean. Eta beste behin ere, udalak egindako akatsein nolabaiteko irtenbideak emateko asmoz proposamenak egingo ditugu. Zoritxarrez, inolako zentzurik ez duen aparkalekoa eginda dagoelako, landa txikituta dagoelako, eta dirua zahututa dagoelako. Txikiotegi plaza azpiko aparkalekoekin egin genuen bezala, herriaren erdigunean utzi dagoen beste aparkaleko bat, herriko mugikortasuna erabat baldintzatzen duena. Azkorrin dagoen mugikortasun arazoa kontuan hartuta,
eta ikusita Ibarbengoako aparkalekuaren porrota, honako akordio proposamenak egiten dizkiogu Getxoko osoko bilkurari. Bat, Getxoko udalak doako lanzadera zerbitzua sortuko du Ibarbengoako aparkalekuaren eta Azkorriko aparkalekuaren artean, ekainetik iraila arte martxan egongo dena. Bi, Getxoko udalak galaraziko du Azkorri inguruan baimendutako eremuetatik kanpo aparkatzea eta horretarako egurrezko hesiak ipiniko ditu inguruko paisaiarekin bat egingo dutenak. Hiru, Getxoko udalak Getxo bizi biziketa zerbitzua luzatuko du Azkorriko aparkalekuaraino ekainetik irailera arte. Lau, Getxoko udalak oinezkoen bidea seinalizatuko ditu Ibarbengoatik eta Bizabaldetik Azkorriraino gorrendatzera oinez joatera animatuz. Bost, Getxoko udalak komunikazio kanpainak egingo ditu auzokide eta bisitariak Azkorrira garraio publikoz, bizikletaz edo metroz joatera animatuz. Sei, Getxoko udalak konpromisoa hartzen du Azkorriko inguru naturala babestu eta errespetatzeko eta bertan kutsadura, zarata eta autoen trafikoa murrizteko. Eta zazpi, Getxoko udala harrematen jarriko da Azkorriko naturgunua babesteko lanean ari diren eragileekin inguru horretan hartuko diren erabakiak adostu eta koordinatzeko. Bai, Uribe Laspirian. Bai, emendakina duzue, aurkeztu mesedez. Ba, a ber, hemen falta da, guria falta zaigu. Bien, procedo. Pasatuko zara? Desde Elkarrekin Getxo proponemos modificar y añadir a la... Elkarrekin Getxo honetik zera proposatzen dugu Bilduren mozioari honako hau gehitzea. Primero modificar los siguientes puntos. Lehenik eta behin, aldatzea puntu hauek. Lehenengoa, udalak lanzadera zerbitzu bat sortuko du Ibarbengoako eta Azkorriko aparkalekuen artean, urte osorako. Maiztasun handiago izango du udan. Horrela murriztu egingo da bertako ibilgailu kopurua. Bigarren puntua, Getxoko udalak ez du baimenduko Azkorriko aparkalekuaren inguruan eta inguru hoietan, Goienetxe eta Zintoetxe bertan, gaizki aparkatzea eta horretarako neurri guztiak hartuko ditu. Tartean, egurrezko posteak jarriko ditu inguruarekin bat datozenak eta efektu bisual negatiboak eragiten ez dituztenak. Era berean, informazio kanpainak egingo ditu. Seigarren puntua, Getxoko udalak honako konpromisoa hartu du. Azkorriko ingurune naturala babestu eta errespetatzea eta aldi berean kontaminazioa, zarata eta trafikoa murriztea. Neurgailuen bitartez, neurgailu horiek neurtuko dituzte aldagai horiek eta jarraipen egin ahalko da. Mantenduko dira 3., 4., 5. eta 7. puntuak, jatorrizko mozioan bezalaxe. Eta puntu hau gehitzen nahi dugu, 8. puntua. Getxoko udalak aforoa kontrolatzeko neurriak hartuko ditu Azkorriko aparkalekuan eta horretarako monitorizazio sistema bat ezarriko du. Ereaga Hondartzara eta Portuzarrera sartzeko dagoen sistema bezalako zea. Bai, onartzen dugu puntuak, agian batzuetan eskakizun gehiegi izango dira udal gobernu hontarako, gura pixka sumeagoa zen eta espero genuen hainbesteko lanez eskatzen zehoz egingo zutela, baina gure bide berdinean doaz puntu hauek eta beraz onartuko ditugu gure mozioarekin. Ederto. Bueno, jarraituko dut. Mozio emendakinarekin batera geratzen da eta defentsara pasatuko duzea. Ongi. Bueno, besterik gabe jarraituko dut eta berriro esango dugu duela urtebete esan genuen bezala, gure mozioen zen nagusia egun Azkorriko auzokideok eta oroar Getxoko herritarrek bizi dugun arazoari irtenbidea ematea dela. Ezinbestekoa da arazoen kauzetara jotzea eta ez ondoriek eragindakoekin bakarrik geratzea.
Bizkaibusiko autobusek urte asko daramatzate Azkorriko hondartzaraino ibilbideak egiten. Azkenengo urteetan berriz, badirudik esati agertu direla gidariak ezin dituztelako egin beharrezko maniobrak egoki eta segurtasunez gauzatu. Kesa horiek, orain dela 3 urte inguru horietan, orain dela 3 urte inguru edo leku horietan martxan jarritako ostalaritzan negozerekin kontzientzia altua dutela argi dago eta horrek ekarritako autopilaketarekin. Ez da esan behar, zonalde hori udako egun eguzkitzuekin batera izan duen pilaketak ere nabarmen izan dela betidanik. Asko baitira hondartzara autoz hurbiltzen direnak. Baina azken urteekin batera pilaketa areagatu baino ez da egin. Urte honetan hori daukagun egoera. Egunetik egunera autopilaketak horrendatze inguruan, autoaren presentzia murriztu izan barko litzatekeen arren, zonalde babestu eta natura aurkitzen garelako. Hortaz, jarrai genezake partxeak jartzen egoerari, biribilgune bat eginez, baina autobusak egoera honetan bada ere euren maniobrak egin ditzaten edota PPek lehen orkestu digun superparkin bat eginez. Edo, logikoa den zehozer egin genezake, arazoari benetako konponbide integrala bilatzea. Hau da, benetan mugikortasun eredu berri bat sustatzea. Gure apostua zailena agian, baina eraginkorra izango dena epe ertain eta luzean. Jakin badakigu ohitura aldaketek denbora behar dutela, baina ezinbestekoak dira gure bizimodua eta inguruarekiko harremana bideragarria izateko. Eta hori da hain zuzen argi izan behar duguna eta jendartearen helarazi behar duguna. Uste dugu erantzukizunez jokatu beharra dugula, mugikortasun eredu berri baterantz joatea ezinbestekoa bada. Az gaitezen daukagun arazoa irtenbide egokia ematen, eta horretarako lanketa egin behar dugu jendartean. Horretarako eragile edota aktore ezberdinen artean adostutako plan integral bat egin behar da, eta horretarako aukera dago. Egun, zonalde horretan badakigu denok badodela eragile batzuk mugimenduan eta nolabaiteko ekimenak egiten. Kontzientzia pizten ez badugu, egiten den ezerk ez du balioko eta kontzientzia lanketa horri indarra emateko ezinbesteko izango da alternatibak eskaintzea. Ez dago besterik, hasi zaitezte lanean, baina benetako lanean. Hori zengo gaitezue beti prest laguntza emateko. Eskerrik asko. Bai, Uribe Alesfrei Andrea. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Nire aurreko txandan esan dut zer uste dugun. Bat gatoz EH Bilduren neurriekin eta horregatik haren mozioa babestuko dugu. Da emendakina onartu zeinez mozioa babestekoa ginen. Hori bai, guk emendakina aurkeztu dugu osatzea arren gu bagenituelako proposamen batzuk mahai gainean eta kolektiboekin gainera adostu ditugu. Uste genuen mozioan zarzitezkela eta horregaiti, eskerrik asko mozioa onartzagatik eta espero dugu elkarrekin lanean jarraitzeko aukera izatea, helburu berdina dugulako. Beraz, orain zera pentsatu beharko genuke. Zer egingo dugu Azkorri guztiok nahi dugun eta babestu nahi dugun tokia izateko. Bat gatoz EH Bildurekin gauza askotan, baina badakigu beste adostasun batzuk ere aurki ditzakegula Alderdi Popularrarekin. Gobernuarekin ere bat gatoz, antza denez gauza da, gu nahi dugula udalbatzak zentzu horretan lan egitea Azkorri babesteko. Bestalde, momentu egokia dela uste dugu lan horrekin hasteko. APOaren aurrerapenak eta konbatxo hortan diot, bidean daia da, oraindik ez dakigu bidearen zein puntutan dagoen, ez dakigu gauzandirik, baina badakigu noizbait iritziko zaigula. Eta uste dugu horregatik plan hau, babes bereziko plan hau landu behar dugula eta gorrondatzera zabaldu behar dugula. Bestalde, udazkena helduko da eta ibilgailu kopurua, bizitari kopurua jaitsiko da. Garaiz gabiltza, mugikortasun jasangarrirako plan integral espezifiko bat egiteko. PEMUSarekin bateratuta dagoena. Indarran dago bat bai, baina hobe dezakegu, hainbat gauzaren bitartez. Lantzaderarekin, autobusarekin, bizikleta gehiagorekin, behar bada orain hasten bagara guzti hau lantzen, udaberrirako prest izango dugu eta ez dira akatsak errepikatuko. Talde, garaiz gabiltza, guztiok batera egiteko hau kolektiboekin, bizilagunekin, alro guztietako pertsonekin eta oposiziotik egin ditzakegun ekarpen guztiei ere jaramona eginez.
Topaketarako guneak, espazioak dira bizilagunekin eta kolektiboekin ditugunak. Bilerak egin behar dira, parte hartze prozesuak behar den guztia, babes plan bat diseinatzeko, guztioi balio digun bat. Gure partetik saiatuko gara, egoera honi ikusgaitasuna ematen, instituzio honetan eta behar diren guztietan. Badakigu naturgune garrantzitsu hau babestu behar dela, abandonatutaz geratzeko eta ez urbanizatzeko. Lehen proposamenen inguruan aritu naiz. EH Bilduren mozioaren kasuan proposatzen da aforoa kontrolatzeko neurriak hartzea Aizkorriko aparkalekuan monetarizazio sistema baten bitartez. Ereagan egiten den bezala eta Portu Zaharrean ere bai. Gu proposatzen dugu baita ere, puntuetako bat aldatzea, eta horrela, Aizkorrin baimenduta ez dagoen tokian aparkatzea debekatzeaz gain beste eremu batzuetan ere debeku berbera aplikatzea. Eta, bueno, informazio kanpainen inguruan aritu nahi dut. Izan ere, seinalea daude, marra horia dago, baina jendea gaizka aparkatzen ari da, aparkatu ezin den tokietan. Lehen esan dugu esate baterako, salaketak egon zirela, duela aste batzuk, eta udalak bolardoa jarri behar izan zituela. Udaltzainak gainera isunak jartzen aritu ziren. Eremua kontutan hartuta, eta kontutan hartuta ja berez bertan gaizki aparkatzeko ohitura dagoela, isun horiek justifikatuta egon arren jarri aurretik sentsibilizazio kanpaina bat egin behar dela. Jendea abisatzeko, lehenbizi irakatsi beharko diegu eta gero isuna jarri. Era berean, badakigu aberastasun kultural, natural eta biodibertsitatekoa dagoela eremurtan, eta klaro, horrek turismoa ekar dezake. Horregatik uste dugu esfortzu handiagoa egin behar dugula. Turismo jasangarria izan daiteke. Zer da turismo jasangarria? Askotariko ondorioak kontutan hartzen dituen turismo mota eta orainaldian zentratzen dena. Arriskurik eta ondorio latzik ekarri gabe. Beraz, argi dago, turismo jasangarria ari bagara, dimentsio guztia bermatu behar dira, ingurumena, gizartea eta ekonomia. Zer gertatzen da? Askotan lehiakortasunari erreparatzen diogula eta ingurumena eta gizartea hasten zaizkigula. Hori eskatzen dugu hemen. Kontserbatzea eta suspertzea. Aizkorri kontserbatu eta suspertzea. Eta aldi berean, inguruaren beharrizanei erantzutea eta ingurua babestea. Apoan ez dugu sorpresarik aurkitu nahi, ez da ere. Mien Andramari, porque esto daría jaque mate a nuestro patrimonio. Izan ere, bestela, gure naturguneak galduko genituzke. Díaz Anderea. Mila esker, alkate Anderea. Bueno, y antes de empezar, me sorprende un poco... Bueno, lehenik eta behin, harrituta geratu naiz kontu hau errepikatu egin delako, ez da? Elkarrekin Podemoseko osoko bilkuran sarritan aipatu dizunen kontua, baina hau maiganen jarri behar da. Isunak udal baten tresna dira. Baina askotan, pertsonek ez badituzte arauak betetzen eta insolidario badira, tresna hori daukagu, isuna jartzarena, berriro ez egiteko. Eta, bueno, nik uste dut pixkat populistak izaten ari zaretela kasu horretan. Nola nahi ere gai hau eztabaidatu izan dugu, aurreko puntuan, Alderdi Popularrak eskatuta, 35. puntuan uste izan zela, gero beste osoko bilkura batzuetan EH Bilduk eskatuta ere kontu hau batera da, kontzientziazio kanpainak egiteko aukera aipatu zen, eta bar. Ibilgailu pribatuari erraztasunik ez ematea, aparkaleku gehiago jartzea bizikleta pribatuetarako, eta PEMUSak jarri bezala, guk badaramagu denboratxoa lanean, eta hau aurreako atalean aipatu du, ardura duen zinegotziak, neurriak indartzen jarraituko dugula, seinale gehiago jartzen. Bestalde uste dugu, alderdi politiko guztiekin izandako elkarrizketak mesedegarria direla, kausu batzuetan garrantzitsunetan ados gaude, esate baterako bidegorri sarea handitzeko proposamenetan, eta guk uste dugu bizikleta elektrikoa iristen zaigunean, horrek ere aukera garrantzitsuak ekarriko dizkigula ere monetarako. Bien bitartean, interesgarriak izan daitezkeen proposamenak, beste batzuk baino gehiago, izan ere lanzaderen kasuan hori bai, aztertu behar da, proposamen guztie dute kostu jakin bat,
eta ikusi beharko da posible den, baina udal gobernu honek badu ibilbide horri argi bat mugikortasun arlorako, PEMUSA da, eta hildo horretatik lanean jarraituko dugu. Askorri oso eremu baliotsua da, horretan ados gaude, izugarrizko balioa du gure udalerriarentzat, eta esan bezala, kontzientziazio lana egin behar da, eremu hori behar bezala erabiltzeko, abusurik ez egoteko, eta ezarritako arauak errespetatzeko. Udal talde hau prest dago, foro guztietan hitz egiten jarraitzeko, neurri guztiak hartzeko, baina argi izan behar duzu zerbait, plana betetzeko daude. Planetan diagnostikatu, priorizatu, zehaztu egiten da, neurri bakoitza zertarako den. Hori bai, jarrai dezakegu neurri berriak hartzen eta hitz egiten. Aurreko guztia dela bide, ez dugu mozio hau babestuko. Ez momentu honetan. PEMUSA da gure ibilbide horria eta horri emango diogu lehentasuna. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, Andrade jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Argi dago, Askorrin badugula arazo bat, ezta? EAJak ikusten ez duen arren. Ez du baloratu nahi momentu honetan, baina Askorrin arazo bat dago, eta osoko bilkura gela honetako alderdiek pentsatu dugu ezinbestekoa zela, eztabaidatzea kontu honen inguruan, hementxe bertan. Ikusteko bakoitzak zer ekarpen egin dezakeen. Eta, Elkarrekin Podemosek egin ditu ekarpena, guzti hobetzeko. Eta, gauza da gu dokumentu zabalago egin dugula, proposamen gehiagorekin, integrala, ekarpen nahikoa jasotzen dituena. EH Bilduren proposamen batzuekin badator, bestatzuekin ez, baina biak onargarriak iruditzen zaizkigu. EH Bildurenak gure dokumentuan ez dira agertu, parte batzutan bat gatozen arren, herritarrekin hitz egin dugulako eta badakigulako zer nahi duten. Baina, gu abstenituko gara esan bezala, haien proposamena gurian daudelako eta haienak eskaz geratzen direlako. Baina eskaza izan arren, EAJak eskainitako baino gehiago da. Ez dute ezer eskaintzen. Hemen, ibilbide horri badagoela esan digute, baina Askorriko bizilagunak gaur pleno hau jarraitzen eta entzuten ari dira, eta hasieran bezala geratuko dira. Ez dakit zein ibilbide horri den hori. Suposatzen dut, datorren urtean egoera berean egongo garela. Ibilbide horria mahai gainean jartzen ez badute, gaurko eguna bukatuko da eta berdin geratuko gara. Eskerrik asko, Arregi jauna. Me motiva muchísimo muchas de las cosas para el debate conceptual y teórico. Eztabaida kontzeptual eta teoriko honetan, gauza askorekin ados nago, eta inok ez dio kontrakorik esango Karolinari esate baterako. Baina gero, zerutik jaitsi beharra dago, eta diagnostiko on bat egon behar da, ikusteko erabiltzaileek zein borondate duten baita ere. Kontutan izan, balio naturalekiko nola jarduten dugun guk, ezta? Beraz, hori gabe ezin da koherente izan euneko eunean. Zergatik dago bestela Ibarbengoan parkin bat? Zergatik estazio batan? Zer ekarri zuen Ibarbengoako estazioak Andramarirako gure baduzu egingo duzue horren inguruan, hitz egingo horren inguruan, Askorri zergatik dagoen babestuta, eta bar, eta bar. Pasaden urtean, mozio bat aurkeztu zenuten, eta ez genuen onetsi, baina abstenitu ginen eta aurrera atera zen. Eta, esan dezakegu, kanpainen kasuan, gai hau sartu izan dugula, mugikortasun jasangarriaren gaia behintzat bai, oinez edo bizikletaz joatea mugikortasun astean zein beste tarte batzuetan badakit ez dela inoz nahikoa izango, eta aparkalekuen arloan, eremu horretarako, esan dugu seinale gehiago jarri dituela, horizontalki zein vertikalki, segurtasun gehiago dagoela, kontrol gehiago egiten dela autokarabanetarako zein beharrez bezala aparkatzen dutenentzako, eta kesak ere iritsi zaizkigu izuna behar bezala jartzagatik, da hori guztiek dakite.
Bestalde, bizikletetako aparkalekua jarri dira, eta gaur egun ez daukagu gehiagorik berririk eskaerarik ere estelako egon, eta esate baterako hondartzaren behealdean aurki ditzakezue. Badakizue egungo sistemarekin ez daukagula azpiegitura beharrezkorik bertaraino iristeko bestelako ibilgailuekin, eta gauza da, bizikleta zerbitzu publiko bat ezin dela bertaraino heldu, zergatik ingurune naturala delako, ez hirigunea. Bestalde, Bizkaibusen kasuan datuak dituguna dira. Bizkaibusentzat ez dago justifikatuta maiztasuna areagotzea. Horixe erantzun dezakegu. Horixe da zuen mozioaren harira prestatutako erantzuna. Pasaden urteko mozioari erantzuteko. Gaur zer biribilgunea, epaia eta inbazio aipatu dira. 3 aste ez duzu ditzen zela, eta ez gehiago, kanpako kotxeen eta merenderoetako kotxeen inbazio egon zela. Baina hori ez da beste inoiz gertatu. Hori guztia konpondu da. Hobeto edo okerrago ditugun baliabidekin, eta nik berriro diot, trantsizio eremu batean gaude, hirigunearen eta eremu naturalaren artean. Ezin dugu ahaztu zein antolamendu dagoen bertan. Eta Carolina, Getxok ez du metro karratu bakar bat ere eraldatu urbanizagarria aztenik 2001-etik. Zuk emandako informazio hori zuzendu. Diagnostiko batekin, badakigu akuesa jartzen dituztenak bizilagunak ere badirela, ni guztiak hartu ditut kontutan, baina gehienak gaizki aparkatzearen ingurukoa dira, ibilgailuak zein autokarabanek, seinaletika hobetzeko eskatzen dute baita ere, baina inor ez da horretaz haratago. Hau da, naturguneak errespetatu nahi baditugu, hirigunean ere mugak egon beharko dira. Eta hiriguneko garraio sistemak ere mugatu, baina gero zuek hiriguneko garraio bideak eraman nahi dituzue babestu nahi duzuen toki batera. Beraz, ados gaude zuekin mugikortasun arloan, hainbat kontutan, Carmenek ere esan du, baina beste gauza bada, erritmoak, epeak, badakizue, bizikleta publiko eta elektriko partekatuaren sistemarekin konprometituta gaudela gainerako udalerria bezalase, badakizu bidegorri sarearekin konprometituta gaudela, funtzionaltasun handiago emateko, ibilgailu pribatuaren erabilera murrizteko, eremu birziklagarri gehiago jartzeko, eta horrela ingurumenarekiko eragina murriztuko da eta seguruago izango da ingurua. Baina mesedez, egin dezagun esfortzua, egin dezagun diagnostikoa, erabili ditzagun datuak, seriotasunez, zorroztasunez, neurriak horren arabera hartzeko. Izan ere, zuek aurkeztutakoari erreparatuz gero, esageratua da. Gehiegi jartzen duzuenean, gehiegi behar denean, gero azkenen gutxi lortzen da. Eta bukatzeko berriro diot. Berriro diogu, tokian lan egiten jarraituko dugula, aparkaleko arautua hobeto mugatzen, eta honekin bukatuko dut. Gobernu taldearentzat puntu estrategiko bat da eremu hau. Izan ere, gure herritarra naturgunekin konektatzen du, balio eta edertasun handiko gunekin. Baina horretarako ezagutu, baloratu eta zaindu ere egin behar da. Bildosola jauna. Bai? Bueno, argi dago... Bigarren txanda 3 minutu. Argi dago oposizioak eta gobernuak ikuspuntu ezberdina daukagula honen inguruan, gai honen inguruan, baina gai, esan duzu, dena erantzuteko udal gobernuari horretara erantzuteko, hasteko gustatuko litzake jakitea, aurreko pemusa bete esan edo esan bete, gero gustatuko litzake esatea, apoan posibilea direla, hainbat eratako partxeak egin, eta justo pemusan sakratua da, eta ezin da ezer egin horren inguruan. Argi dago ere, leku honetan arazo bat dagoela, eta Elkarrekin Podemosek esan duen bezala, hor daude eragile batzuk, badago jendea mugitzen da
horren alde zeo zer egiteko, eta hortara dator gure proposamena. Eseri gintezke hitz egin ezake horren inguruan, baina argi dago hor irtenbidea bilatu behar dela, eta ez du balio, guri behintzat ez dugu balio, beti bezala entzuten dugun gauza berdin entzutea. Hortan gaude, lanean gaude, hainbat ekintza egin ditugu, plana hor dago, bai, baina zer egiten da, bai, eta zer entzuten dugu. Entzun ditugu lehen, egin izan dituzuen hainbat ekintza, baina eske horien artean, naturgunea babesteko ekintza moduan izan duzu izan dela biribilgune bat sortzea, hori ez da naturgune bat babestu, hori ez da benetako lanketa egin horren inguruan. Sautu zenuten dirua, Ibarbengoako metro geltoki famatu hori egiten, eta orain zarete kapazak autobus bat jartzeko jendea mugitzeko. Esaten duzue, egingo duzuela nolabaiteko kanpaina bat, jendeak oinez bizikletaz eta transporte publikoan joteko indarra ematen, baina horrekin ez da nahikoa, eta hori ez da gertatzen ari, eta jendeak ohitura jarritzen du kotxez ara joateko. Eta aurten udaran 3 aldiz, edo 3 asteburutan eguraldi ona egon da, eta kotxez bete da hori. Orduan, arazoa ez dago konponduta, eta arazoa hori aurre egiteko guk hemen proposatzen duguna egin beharko litzateke, eta agian hori egin ondoren hitzein genezake arazoa konpondu den edo ez, baina ez badugu ezer egiten, eta bakarrik hitz egiten badugu, ez dugu arazoa konponduko, tamalez. Eskerrik asko, Uribe de las Preia, orain bai. Zurea txanda. Gracias. Bueno, voy a intentar... Eskerrik asko, saiatuko naiz oso labur hitz egiten. Lehenik eta behin eskerrik asko Arregi zinegotziaren tonua. Eskerrik asko. Ziurazki ez gaude ados eta ez gaude erabat ados Azkorriren inguruan, baina eskertzen da tonua. Aitzitik, esan beharra daukat, bestalde populistak esan digutela eta hemendik basu beste gauza bat esan digutela. Eta guretzat populismoa beste gauza bat da. Hala, izun asko ez dira jarri eta guztia jarri dira asteburu batean eta guretzat hori da populismoa gehiago. Baina argitu nahi dugu, ez dugula izunik jarri nahi, esan dugu izuna jarri behar direla, baina lehenik eta behin ezin behar direla pertsonak, askok pentsatzen dutela, nahi duten bezala aparka dezaketela Azkorrin. Askok uste dute fokua horretan jarri behar dela ez hitz egiteko gai nagusiaren inguruan, baina esan behar dugu mozio hauek guztiak eta emendakin hauek guztiak aurkeztu direla bai hemen bai batzordeetan eta kolektiboek galderak egingo dituztela azken txandan. Eta gobernu taldeak arreta dei horiek hartu beharko lituzke kontuan, hala, herritarrentzat kezkagarria da gertatzen ari dena Azkorrin eta garrantzitsua da zerbait egitea mugikortasun arazoa konpontzea. Ematen du, ez dutela ikusi nahi arazo hori, badakite hor dagoela, baina ez dute jardun nahi hori konpontzeko. Funtsezkoa da horren inguruan hitz egitea eta arrazoiak aztertzea. Ez gara geratu behar proposamenetan. Badakigu zer egin nahi den, hor dago lantzaderaren kontua, aforuen kontua, edukieraren kontua, oinezkoentzako guneak sortzea hori oso interesgarria da, bai noski, baina arrazoiak aztertu behar ditugu berriz ere ez errepikatzeko. Gero eta ezagunagoa da hondartza hau. Baina hori gehiago gertatzen da ostalaritza establezimendua dagoenetik. Arazoa ez da hori, ez da jarduera ekonomikoa, baizik eta bere edukiera. Izan ere, auto asko etortzen dira negozio horretara eta horrek arazo bat sortu du Bizkaibusekin eta ezin du buelta eman Bizkaibusen autobusak. Eta horren guztiaren ondorioz biribilgunea eraiki zen eta zinegotziari esan behar dio eta agian ez dela urbanizatu etxeak ez direlako egin, baina zer da biribilgunea? Zer da biribilgunea? Besterik gabe, esan nahi dut, eskerrik asko EH Bilduren mozioa eta eskerrik asko Alderdi Popularraren mozioagatik naiz eta ez dugun alde bozkatu. Eskerrik asko, asmoa dagoelako zerbait egiteko eta aldatzeko Azkorriren egoera eta gobernu taldeari berriro ere esan nahi diot. Hor, egongo gara baldin eta gune hau babestu nahi bada eta mugikortasun jasangarriko plan bat sortu nahi bada konponbide bat emateko eta gai honen inguruan berriro ez hitz egiteko hurrengo dudan. Mi esker. Arregi jauna, adenez. Orduan, bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Bijarrubian. Kontrakoak PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta abstentzioak Partido Popularra. Eta honekin
150. puntura pasatuko ginateke, getxo Bildu alderdiko taldeak aurkeztutako mozioa, getxoko ondare historikoa babestea. Zeinek defendatzen du? Gijarrubi Anderea, zeurea txanda. Bai? Ez, inalambrikoa hartu behar duzute. Getxoko ondare historikoa babesteko mozio proposamena. Gure herriko ondare historikoarekin lotutako mozio proposamena ekarri dugu berriro ere osoko bilkura honetara. Azken urteetan, hainbat proposamen aurkeztu ditugu gai honekin lotuta. Zoritxarrez, Getxoko udalaren jarrerak horretan jarraitzen duelako. Gure udalerriko eraikin historikoak edo arkitektonikoki bereziak diren eraikinak, babestu beharrean euren eraistea ahalbidetzen duelako. Zerrenda luzegia da tamalez, Arrigunagako jaitziran dauden eraikinak, Atzeko Landeta inguruan, Oiarretzan, Dramari, Turribarri, Promoko nagusien etxea eraisteko asmoa. Azken adibidea Algorta erdigunean topatu dugu. Udal Gobernuak baimena eman du Villa Amparo eta Villa Fernanda eraikin historikoak eraisteko. Aurtegiaren egoitza izan zena. Bertan suzko etxe bizitzak egiteko. Begibisteako da handiko etxe kalean dagoen eraikin horrek duen balio arkitektoniko eta simboliko handia. Gaur-gaurkoz balio hori babes legalen isladarik izan ez arren. Aurtegia botatzeko baimena eman du Getxoko Udal Gobernua, baina gogoratu behar dugu 2014 urtean Eusko Jaurlaritzak eraikin hau babestea proposatu zuela Getxoko APOaren errebiziorako ingurumen inpakturako ebaluazioaren espedientearen baitan. Are gehiago, Jaurlaritzak ez zuen proposatu oinarrizko babesa ematea, baizik eta Euskal Autonomia Erkidegoko monumento multzo edo monumento modura izendatzea proposatzen zuen, beste hainbat eraikinekin batera. Apo berri oraindik ez da onartu, eta beraz zerrenda hori ez da eguneratu, eta Getxoko eraikin historiko ugari ezbaian daude. Ez dutelako dagokin babes legala. Apo berrian ere hori ez dago bermatuta, ez dagoelako zehaztuta oraindik ea Jaurlaritza proposatutakoa gutxienez onartuko den. Hori dela eta gaur egungo egoera honakoa da. Arkitektonikoki eta historikoki balioa duten eraikinak eraisten ari dira Getxon. Udal Gobernuaren baimenarekin, eta gure herriko historia eta nortasuna galtzen ari gara. Bereziak diren eraikinak botatzen ari dira, edozein lekutan topa daitezken eraikinak eraikitzeko. Egoera honi behin-behineko konponbidea emateko asmoz eta ondarea gure herrian bizi duen arrisku larria ikusita, honako akordio proposamena egiten dugu Getxoko osoko bilkura. Getxoko Udalak babestutako ondarearen katalogoa handituko du eta bertan gutxienez Eusko Jaurlaritza 2014 urtean egindako APOaren berrikuspenerako ingurumen inpakturako ebaluazioaren espedientean agertzen den ondareen zerrenda barne bilduko du. Eskerrik asko. Defentsa? Bai, jarraituko dut, defentsarekin orduan. Berriz ere dakarkigu gure herriko ondarea babesteko mozioa. Mozio honen bidez oso argia azaltzen da, ez? Gure helburua ez da bakarrik hotzandiko eraikin arkitektonikoa gordetzea, helburua da gure herriaren izaera eta historiaren parte diren etxe eta eraikinak guztiak babestea. Izan ere, aipatu dudan bezala, azken urteotan herriaren adierazgarri eta herrian balio arkitektonikoa daukaten hainbat eta hainbat etxe eraitzi dira, babestuta ez daudelako. Uste dugu eraikinak baino askoz gehiago direla, azken finean gure herriko kaleak, paisaia eta izaera ere osatzen dute horiek, eta uste dugu hori ere zaindu behar dela. Gure herri paisaia eraldatzea ez du esan behar hainbat eraikin eta etxe esanguratsuak eraitzi behar direnik, edo ez luke hori esan beharko. Mozioan bertan azaltzen dugun bezala, eta beste batzuetan ere aipatu dugun bezala, hainbat etxe babesgabe usteak gure herri paisaiaren ondatzea dakar, gure historiaren eta balio arkitektonikoaren suntzitzea. Aldi berean, horien gaineko babesa bermatuz gero, uste dugu etxoiek eraldatu ahalko liratekeela, beti ere ordura arteko estetika gordez, esaterako. Adibidez umea da, baina modua litzateke gure herriko paisaia arkitektonikoa eta balio arkitektonikoa gordetzea, etxe horiek eraldatzen edo etxe horiei bestelako funtzio batzuk ematen zaizkien bitartean.
indarrean dagoen APOaren txostenean, 6. kapitulan udaltzaintzapen dauden erekinen erregimena azaltzen da, baina, bueno, dakigunez guztiok APO hori zarkituta dago, eta oraindik berria onartu arte, esan dugun bezala, etxe asko eta asko arriskuan egon daitezke naiz, eta 2014 urtean Eusko Jaurlaritzak proposatu zenbait etxe edo zerrenda bat etxeik babesteko, ez? Horien artean aipatutako bi erekin horienak. Jarraitzeko, bueno, uste dugu gainera honez gain, badaudela bestelako ezinbestekoa dela erekinen zaintzen errekirimenduak ere egitea, erekinak ez daitezen ondatu, jabeek eskubideak izateaz gain egin beharrak ere dituztelako eta horiek ere betetzen direla bermatzea udalaren eginkizuna delako. Baita egin behar horietan erraztasunak ematea eta laguntzak ematea, diru laguntzak edo eta bestelakoak mozio, beste batzutan ere aipatu dugun bezala. Egon daitezken aukeren artean garrantzitsua iruditzen zaigu ere aurreikustea zenbait kasutan udalak zenbait etxe eraikin ere bereganatzeko aukera izan dezakela, aipatu herri paisaia zaindu, gorde eta bide batez auzo ezberdinetan kokatuta egon daitezen zenbait eraikinei auzoari zein herriari begirako erabilera emateko asmoz. Bueno, uste dugu katalogoa berriztu beharra dagoela, premiazkotasunez gainera, ikusirik APOa berrikusteko prozesua gustatuko litzaiguken baino askoz ere motelagoa dela. Uste dugu hori gertatu bitartean, esan bezala etzak ere esten ari direla, gure herri paisaia eraldatzen ari da, ondatzen ari da handi batean, balio arkitektonikoa galtzen ari gara, ondare kulturala ere handi batean galtzen, orduan uste dugu, beharrezkoa direla horrelako mozioak, hori saiestu aldera eta beste bide batzuk topatzeko APO berri horretan katalogoa osatzeko aipatu ezaugarria kontuan hartzen diren arte behintzat. Eta, hori ze da guztia. Eskerrik asko. Zeinek, Uri de la Espriella, Andrea, zeurea txanda. Muchas gracias. Eskerrik asko, alkate Andrea. Mozio honek gauza desberdinak uzten ditu agerian. Hala, posizioaren alde batentzat begibistakoak dira. Beharrezkoa da neurriak hartzea erabat babesteko ondare arkitektonikoa, eta egia da ez dela merezi bezala zaintzen ari. Hala, gobernu taldeak neurriak hartu beharko lituzke horri aurre egiteko. Bigarrenik, APOa zaharkituta dagoenez, eragin horiek nabaritzen ari dira gure ondarean. Atzerapena luzea da, eta beti esaten dugun bezala gardentasuna eskatzen dugu, baita parte hartzea ere. Eta gustatuko litzaiguke jakitea nola dagoen APOaren aurrerapena eta zein gaietan ari den lanean. Bereziki, gustatuko litzaiguke jakitea zer esango duten gobernu taldetik proposamen honen aurrean. EH Bilduk aipatzen du badagoela eraikinen zerrenda bat balio handia dutenak eraitzi dira batzuk, eta Eusko Jaurlaritzak babestu beharrekoak diren eraikin batzuk eraitzi dira, batzuk monumentuak izan daitezke, eta interesgarria izango litzateke jakitea zeintzuk diren bere azalpena, jakiteko zergatik azken finean arreiatu egin den gure ondarea. Ondare kulturala lekuko da, iraganaren eta historiaren lekuko da, eta badaude ondasunak eta hilezinak eta jaraunspen ordezka ezina dira, eta ahalik eta hoberen mantendu behar dira. Uste dugu ondarearen kontserbazioak ez duela soilik esan nahi mantendu behar direnik higiezin edo ondasun horiek, horrez gain, eta batez ere babestu behar dira balio batzuk, eta azken finean hori justifikatzen dute bere garrantzia, noski. Kasu honetan balioak horiek dira, errealitate fizikotik harago doa, simbolikoak dira, afektiboak dira, eta ez dira materiala, baina oso garrantzitsuak dira. Eta bestea bezain garrantzitsuak dira kolektibitate baten ondasunia kontuan hartzerakoan. Sailkapen honen barruan uste dugu egon beharko liratekeela nagusien etxearen eraikinak. Eraikin horiei dagokienez asko hitz egin dugu. Herritarre plataforma bat sortu dute eraispenaren aurka, sinadurak bildu dira kontserbatzea eskatzeko, manifestaldiak egin dira, mozioak aurkeztu dira, eta bar luze bat. Izan ere, joan den astean batzorde batean aipatu zen Eusko Legebiltzarrean, baina entzungorrarena egin du udal gobernuak, eta Bizkaiko arkitektoen elkargoak esan arren ez eraisteko, nahi dutena egingo dute balio arkitektonikotik harago, badutelako balio handia.
Hala eta guztiz ere, esan bezala eta azaldutako guztiagatik mozioaren alde bozkatuko dugu, ondarea babesteko eta balio horiek kontserbatzeko. Hori oso garrantzitsua delako jarduketak egin aurretik eta kontuan hartu behar da ikerketa egin behar dela ondarea aztertzeko eta disiplina arteko ikuspegi batetik aztertu beharko litzateke kontserbazio hori. Eskerrik asko. Aio jauna. Sí, muchas gracias de nuevo. Bueno, como ya se ha dicho, ¿no? Efectivamente... Eskerrik asko, esan bezala, mozio honen antzeko mozio bat ekarri zen otsaileko osoko bilkurara. Gure taldean, esan genuen ez zela azkenengo aldia eztabaidatuko genuena eta noski hala da. Berriro ere daukagu gai hau hemen. Hala, mozioa aztertzen badugu ikus dezakegu, gai desberdinak nahastu direla, espazio desberdinak nahastu dira, eta guk uste dugu batzuek ez dutela zerikusirik besteekin. Hala, gobernuari leporatzen diote ondarea ez babestea. Hala, aipatu dira eraikin batzuk mozioan eta horiek ez dute babesik behar. Zergatik, ez dituztelako betekizun teknikoak betetzen horretarako. Horietan kontuan hartzen dira balio artistikoak, historikoak eta bestelako balioak. Noizean behin, aipatu izan dira beste balio batzuk, sentimentalak direnak, balio sentimentalak, pertsonalak, eta bai, horiek dira funtsean, eta bai, guk ez ditugu horiek baztertuko edo ez diegu garrantzirik kenduko, baina badaude mekanismo egokiak babesa esartzeko. Eta mugatuta daude, Euskal Autonomia Erkidegoko araudiak hori esartzen du, eta gainera mugatuta daude maila batzuetara. Eta horietako bakar bat, dator bat, udal eskumenarekin, eta hori da baldintzak gutxien esartzen dituena ondarea kontserbatzeari dagokionez. Aurreko eztabaidan aipatu genuen bezala gai honen inguruan, badaude 350 eraikin baino gehiago babes araubideren batean jasota daudenak. Eta hori horrela sailkatzen da balorazio teknikoko irizpideen arabera. Eta zehazki, hasieran esan bezala balio artistikoak, arkitektonikoak edo historikoak hartzen dira kontuan sailkapena egiterako orduan. Lehen esan genuen bezala, gure udal taldeak noski uste du eguneratu behar dela zerrenda hori apo berrian, noski horren alde gaude eta badakigu horretan lanean ari direla. Eta hau da azkenengo aldean izan genuen jarrera berbera. Iritzia ez da aldatu, horrez gain, kontuan hartu beharreko gai desberdinak daudela aipatu beharra dago. Hala, eraikin bat babestuta dagoela adierazten denean, kontuan hartu behar da babes maila bat ematen zaio eraikin bati, eta hori gertatzen denean ez da OHZ ordaindu behar, eta hori gertatzen adibidez Lezama Legizamon jauregiarekin. Beste kasu batzuetan, kontuan hartu behar da diru laguntza jasotzen dituztela. Titulartasun pribatukoak izan arren. Hala, babes mailaren arabera, bete beharrak sortzen dituzte bere mantentzen lanari dagokionez, alegia. Beraz, inguruabar hori guztiak kontuan hartu behar dira, eta honekin guztiarekin laburbildu zer esan nahi dut. Erabaki hauek beste foro batzuetan hartu behar dira, eta kontuan hartu behar dira horretarako irizpide teknikoak besterik ez. Eta esan bezala oso mugatuta daude, balio artistikoak, arkitektonikoak eta historikoak hartzen dituztelako kontuan, eta ez dira beste iritzi batzuk kontuan hartu behar. Ziurazki subjektiboagoak dira eta respetatzen ditugu. Baina, esan bezala, beti ez gara ados egon horregatik guztiagatik mozioaren aurka bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Eta, bai, Arandi Andrea, zurea da txanda. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Anderea. Udal alderdi popularrak beti babestu du ondarearen babesa eta horren alde egiten du eta horretan gaude oraindik ere. Hala, EH Bilduk mozio bat aurkeztu du eta apoaren atzerapenaren ondorio bat besterik ez da. 20 urteko prozesua behar izan da apoa berrikusteko eta nagikeriagatik oraindik ez daukagu apo berria. Oso tristea da eraikin interesgarriak galtzea, arkitektonikoki, historikoki eta sozialki interesgarriak direlako. EH Bilduren konponbidea aldi baterakoa da eta ez dauka zentzurik. EAJak babesak jartzen ditu eta kentzen ditu nahi duen bezala, ez dago inolako segurtasun juridikorik. Soilik etxe eta jauregi handientzat babesitzela dutelako. Hala,
horrelako eraikin txikiek eta ertainek izaera ematen diote herri bati eta horiek oso babes gutxi dute, oso zaurgarriak dira. Guk beste aukera batzuk proposatzen ditugu izaera hori mantentzeko. Adibidez, udalak protokolo bat sor lezake edo araudia bat, eraikuntza berriko eraikinek elementu tradizionalak izateko eta horiek errespetatu beharko lituzkete jabeek eta sustatzaileek eta gainera erraztasunak eman beharko lirateke gaur egun existitzen diren eraikinak babesteko, izan ere batzuk ordezkatzen dira, askotan gobernu taldeak ordezkatu esaten du eraitsi esateko, erazten dira eta berriak egiten dira eta bigarren aukerak eman aldizkiegu eraikin horiei eta oso garrantzitsua da jabei aukera horiek ematea eraikina galdu gabe, horregatik guztiagatik abstenituko gara mozio honetan, mila esker. Eskerrik asko. Eta González jauna, zeure da txanda. Egunon berriro. Bueno, nuevamente se trae una propuesta... Proposamen bat ekartzen da, mozio bat ekartzen da, eta honen inguruan eztabaidatu genuen otsailean. Gure iritzia berbera izango da. Orduan azaldu nuen, 3 babes maila daudela eraikuntza ondareari dagokionez. Berezia, ertaina eta oinarrizkoa. Hala, oinarrizkoa da udal eskumenekoa eta gure katalogoaren menpe da. Hala, eraikinen babes mailek bete beharrak ezartzen dituzte adibidez mantentzen lanari dagokionez. Eta, gainera, irizpide juridikoak eta zientifikoak hartu behar dira kontuan sailkapen hori egiteko. Ondare arkitektonikoari, historikoari eta kulturalari dagozkion irizpideak hartu behar dira kontuan eta paragrafo hau berdin-berdin esan nuen otsaileko osoko bilkuran. Gobernu talde honek ondarea babestuko du, baina astatu eta orekatuko ditu elementu desberdinak eta koherente izango da bere erabakiekin. Hala, batzuetan irizpidea subjektiboak dira eta batzuetan hiri ingurunea izoztu nahi da eta hori ez da inoiz egin historian zehar. Hiria izaki bizia da, birgaitzen dena, berroneratzen dena eta garai berrietara egokitzen dena. Eta oso garrantzitsua da ondare historikoa eta hiri ondarea babestea eta kontuan hartzea noski eta errespetatzea, baina oreka bilatu behar da ondarearen eta gizarte eginkizunaren artean. Egungo katalogoak eraikin asko jasotzen ditu, 350 baino gehiago batzuk multzoak dira, eta astatzen eta babesten dute gure ondarea, kulturala, historikoa eta arkitektonikoa. Zentzu berean, eta Eusko Jaurlaritzak esandakoa gora behera, irizmen kulturalaren alderdia luzatu nahi bada, babeseko izapideak abiaraz daitezke. Logikoki, laguntzak emango zitzaizkieke eraikinei eta salbuespenak esarriko lirateke araubidea arautzeko. Hala, beste administrazio batek egin behar izatea, baliabideak eman gabe, niretzat behintzat onartezina da. Azkenik, garrantzitsua da kontuan hartzea EH Bilduren ikuspegia egungo egoeraren inguruan. Nire ustez, deskalifikatu egiten du arkitektoen lana. Izan ere, horiek egiten dituzte gaur egungo proiektuak, eta bai, desberdinak dira iraganarekin alderatuta. Ziurazki, beste arrazoi batzuk daude saiesteko gure hiri ingurunea berritzea eta berroneratzea. Ematen du murrizketa handia jarri nahi dituztela gure kulturaren bilakaeraren aurka. Eskerrik asko. Bai, ni jarru. Vale, lo que es inaceptable en primer lugar... Onartezina hauze da. Lehenik eta behin 20 urte baino gehiago daramatzagu apo berria edukitzeko. Hori da onartezina. Hori da onartezina. Eta hori, zuei dagokizue, gobernuan zaudetelako, hori da zuen lana. Eta hori da onartezina. Hortik hasita. Hortik hasita. Apoa atzeratuta dago. Apoa da tresna nagusiena. Udal honek daukan tresna nagusiena. Tresna nagusiena kazunetan ere gure ondarea, gure ondare arkitektonikoa babesteko. Beraz, Eusko Jaurlaritzak, ez dut ulertzen zergatik da onartezin, Eusko Jaurlaritzak egin dezala proposamen bat, eta zuok apoan sartzeko aukera izango zenukete, inolako arazorik gabe, apoa berrikusita egongo balitz. Bai? Zer gertatzen zaigu? Bueno, ez da sentimendu kontua, balio arkitektonikoen inguruan ari gara
balio arkitektonikoa bai beste garai bateko agian. Ez dut inondik inora errefusatzen gaur egungo arkitekturak egin dezakeen ekarpena. Baina bai balioan jarri behar dela ere, arkitekturak urtetan zer historikoki egin duen ekarpena gure herrian eta sortu duen herri paisajea. Horrekin batera, herri kultura bat eta hirigintza konkretu bat. Orduan, uste dut balioan jarri beharreko zerbait dela, eta ez diot nik, bai, irizpide tekniko eta arkitektonikoak izango dira, hori esaten dutenak, baina ez diezue kasurik ere egiten horrelako irizpideak proposatzen direnean. Eusko Jaurlaritzak 2014ean proposamen hori egiten dut, gaurkoz ez duzu inolako kasurik egin. Berak proposatutako aukera hoiei edo proposatutako eraikin hoiei begira. Eta zer gertatzen da, bitartean, apoa ez dugun bitartean, ondarea galtzen jarraitzen dugula. Eraikin historikoak, balio arkitektonikoak daukatenak. Hori da onartezina dena, zalantzari gabe, hori da onartezina. Eta aitzakiak 11 erabilditzakezue. Ezanez, emozioak zuzentzen duela emozio hau, inondik inora. Gure inguruari begiratzera hori balioestea, balioan jartzea da mugitzen gaituena. Eta proposamen honek dauka hori atzean. Besterik gabe, uste dut, bai, teoria oso ondo badakigu zenolako zer suposatzen duen, zer dakarren eraikin babestuak izatea, eta horrek ere jabei dakarskien egin beharrak, eta dakarskien ere modu batean aukerak, ez da? Hori ontzat hartzen duguna. Ezin duguna onartu inondik inora da, denbora pasatzea, urteak pasatzea, apo barik tresna gure herriko hirigintza eta gure herriko, zango nuke burua eta gorputza neurtzen eta eraikitzen duen tresna berrikusi gabe egotea, eta bitartean galera ikaragarria izatea. Ze galera hori ez dugu inoiz berreskuratuko. Eta gero joango gara beste herrialde batzuetara, eta begiratuko dugu, bukatuko dut, mende askotako eraikinak, eta horiek miretziko ditugu horrelakoak gara, ezta? Eta gure herrikoak utzi ditugu galtzen, erabat. Hori da, zuen ekarpena. Eskerrik asko. Hitza hartuko du. Zue, Elkarrekin Podemos, ez? Ez? Arandui Anderea, ez? González jauna, zeurea da txanda. Sí, pues yo solo tengo que decir que muy bien es la teoría. Besterik gabe oso ondo ez dakizue teoria. Eusko Jaurlaritzak ez du planik berrikusi behar eraikinik babesteko. Besterik gabe espediente bat has dezake eta babesa esarri. Ez du baimenik behar udalaren gandik. Piztuta dago, bai, piztuta dago. Bueno, perdón, no necesita ningún permiso. Ez du baimenik behar udalaren gandik. Eraikinak babesteko baldin eta pentsatzen badu betekizunak betetzen dituela, ondare kulturalaren betekizunak babesa jasotzeko. Beraz, nire ustez, onartezina da zuek hori eskatzea. Bere lana delako, mila esker. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko... Ez, amaitu da, bai. Bozketara pasatuko gara, bai, bitxandak izan dituzuia. Mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Eta Partido Sozialista PS Euskadiko Ezkerrako bozka bat. Kontra? Mozioaren kontra? PS Euskadiko Ezkerra, Bikin eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta abstentzioa, Partido Popularra. Eta honekin batera, 151. puntura pasatuko ginateke, Getxo EH Bildu Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa argindarren prezioa jaistea. Zeinek? Radio jauna. Argindarraren prezioa masimo historikoetan, fakturak igotzen. Enpresa elektrikoak aberazten, herritarrak pobretzen eta Espainiako gobernua hori baimentzen.
Hori da, hain zuzen ere, herritarren aurka egiten ari den iruzur handienaren laburpena. Iruzur horrek ondorio larriak izan ditu familietan, enpresa txiki eta ertainetan eta denda txikietan. Gobernuek, politikariek, elektrikoek eta guztiek partekatzen dituzten interes ekonomikoak sortutako eta baimendutako iruzurra. Haiek izan ziren, Espainiako estatua gobernatu duten alderdiak, bai PSOE, bai alderdi popularrak ere, enpresa publikoak privatizatu, saldu eta desegin zituztenak, sistema desarrautuz eta merkatuaren esku utziz. Administrazio kontseiluek kontrolatzen eta manipulatzen dute merkatuaz ari gara. Bi alderdiotako presidente eta ministro oiez osaturikoa. Helburu bakarrarekin, energia bezalako funtsezko ondasun baten kontura aberaztea. Horrela eraiki zuten haien neurrira eginiko merkatu elektrikoa, energia merkeena garestienaren prezioan ordaintzera iristeraino. Argindarraren espekulatu eta manipulatzen dute merkatua. Ura edo haizea bezalako ondasun publikoen bitartez. Oligopolioko enpresa handiek, Endesa, Iberdrola edota Naturgik, milioi askoko irabaziak metatzen dituzte urtero. Kontsumitzaile dirua lapurtzen eta ekoizlee lurraldeak ebazten dizkieten bitartean. Ondorio sozial eta klimatiko oso larriak eraginez. Zerutik eroritako etekinak dituen sare oso bat osatu dute urteotan. Argindar konpainietako akziodunen poltsikoetan amaitzen dena. Negozio biribila. Egoera horren aurrean, eskandalu horri aurre egiteko neurri koiunturalak eta abadakiak besterik ez ditu hartu Espainiako gobernuak. Iritzi publikoaren eta indar politiko subiranisten eta aurrerakoien presioak derrigortu duen arte. Eta enpresa handien onurei eragingo dien neurri bakarra hartu duenean, enpresa zantaia egin diote eta mehatxura jo dute. Ez bakarrik Espainiako gobernuari, baita argindarraren faktura merkatuko zaiela espero duten milaka herritarrei ere. Eliteen eta gehiengo sozial eta herrikoien arteko pultsu baten aurrean gaude, finean. Bada, katalanek, euskal herritarrek eta galiziarrak fronte komun bat osatu dugu gaur oligopolio energetikoaren mehatxuaren aurka. Espainiako gobernuak iruzur elektrikoari egiturazko neurriekin aurre egiteko erakutsi duen borondate eta ekintza falta salatzeaz gain. Izan ere, gure herrialdeek, herrialde katalanek, Galiziak eta Euskal Herriak ez dute iruzur elektrikoari eta horren erantzulei aurre egiteko beharrezkoa dugun subiranotasuna. Gure parlamentuak eta gobernuak Espainiako estatuari lotuta daude, eta horri guzti hori gertatzea ahalbidetzen du. Gaurkoz, merkatuan esku hartu alizateko, oligopolio elektrikoari aurre egiteko eta gobernuak ausardia faltagatik hartu nahi ez dituen neurriak martxan jartzeko tresna propioak ukatzen zaizkigu. Espainiako estatuarekiko dugun menpekotasun energiko eta politiko oztopo argi bat da, gure herritarrak enpresek dituzten gehiegikarietatik babesteko. Prezio muga jartzea. Arlo publikotik esku hartzea eta kontrolatzea eragozten ditu horrek. Tarifa propioak, arau propioak, merkatu propioak, eta beraz irtenbide propioak sortzen eragozten dizkigu. Azken finean, publikoa zena berreskuratzea galerazten digu. Gure herriek subiranotasun energetikoa ez izateak oso garestia ateratzen zaigu galiziarroi, katalanoi eta euskal herritarroi. Bada garaia gure nazioen eraikuntzan ere burujabetza energetikorantz aurrera egin dezagun. Ezarritako oligopolioa apurtuko duen sistema propioak izan ditzagun. Sistema bidezkoak publikotik eraikitzeko eta argindarra errespetatzeko oinarrizko ondasun eta eskubide gisa. Hori dela eta, Getxoko udalak honako hau adierazten du. Espainiar estatuko enpresa elektrikoak argindarraren prezioarekin egiten ari diren iruzur larri salatzen du. Euskal Herriak subiranotasun energetikoa behar du. Espainiar estatuan ezarritako oligopolioa apurtuko duen sistema propioak behar ditugu. Sistema bidezkoak publikotik eraikitzeko eta argindarra oinarrizko ondasun eta eskubide gisa errespetatzeko. Eusko Jaurlaritza interpelatzen dugu lankidetza publiko komunitarioa dezentralizatua eta kontrol publikoa bermatuko dituen neurri zehatzak arditzala presazko izaerarekin. Getxoko udalak urriaren 8an gabeko 10-etatik 10 arte ditutako itxaldi masibo eta kazola jotzeko deialdiarekin bat egiten du.
Emendakina daukogu. Bai, transazionala, alderdi sozialistak eta EJ. Alderdi sozialistak eta EJ. Y tenemos una enmienda también. Elkarrekin Podemosek ere emendakina dauka. Uriarte jauna. Irakurri behar dugu. Lehenengo zuk irakurriko duzu eta gero elkarrekin Podemos. Vale, derto, eskerrik asko. Bueno, aurkeztuko ordezkapen zuzenketa. Lehenengo ganbera honetan ordezkatuta dauden alderdiak Euskadi energia berriztagarriak ezartzeko eta energia aurrezteko duten konpromiso politikoa berrestea. Bigarren, herritarren kontzientzia zorrotz eta egiazkoa sortzen laguntzea transizio energetikoarekin eta klima aldaketaren erronkarekin bat etorriz jardutea arrasteko. Hirugarren, Euskal Autonomia Erkidegoko lurralde eta toki erakunde guztiei, aldundiak, udalak, mankomunitateak, kuadrillak, eskatzea transizio energetikoa beren zeregina betetzen jarrai dezatela eta efizientzia berriztagarriak eta energia kudeatzeko kooperatibak eta energia komunitateak bultzatzeko faktore erabakigarriak sar ditzatela. Laugarren, herritarrei dei egitea energia komunitateen autokonsumo formulekin bat egiteko aukera baloratu eta aztertzeko. Eta bosgarren, eremu ekonomiko, sozial, politiko eta akademikoko eragile publiko eta pribatuekin lankidetzan aritzea, energia eskariak eta haren presioak dakartzen erronka komunari irtenbideak elkarrekin sortzeko. Irakurtzen zu, Laspilla... Desde Elkarrekin Getxo proponemos modificar... Elkarrekin Getxotik EH Bilduren mozioa aldatzeko eskatu nahi dugu. Honako puntu hauekin. Getxoko udalak honako hau adierazten du. Bat, salatu egingo dula elektrizitatearen prezioarekin egiten ari diren iruzur larria. Bi, Eusko Jaurlaritzari eta Espainiako gobernuari eskatuko dio hainbat arinen subiranotasun energetikoaren alde egiteko eta legegintza eta aurrekontu aldetik beharrezko diren neurriak hartzeko. Energiaren enpresa publikoa sortzeko xedez. Horrela, mesede egingo baitiogu trantsizio ekologiko bidezko eta ekitatibo bati. Egungo energia eredua aldatuz, energiaren kontrol publikoa bultzatuz, auto-horniduren aldeginez eta subiranotasun energetikoa defendatuz. 3. Eusko Jaurlaritzari eskatzea negua baino lehen martxan jar dezan diru laguntza ildo publiko bat, kolektiboek, familiek eta etxerik kalteberenek pobreza energetikoari aurre egin ahal izateko. Elektrizitatearen presioen gorakadak egoera larritu baitu. 4. Eusko Jaurlaritzari eskatzea martxan jar ditzan administrazio eta aurrekontu aldeko neurriak. Energia norberak sortzeko sistemak eta norbera kontsumitzekoak garatzeko eta herritarrek ere parte har dezaten energia berriztagarria sortzeko tokiko proiektuetan. 5. Bizkaiko Foru Aldundiari eskatzea zerga neurri hauek garatu eta ezartzeko. Horrela, energiaren autogenerazioa eta autokontsumoa babestuko ditu. Norberaren partetik zein komunitate energetikoen partetik. Eta azkenik, herritarrei deia egitea askotariko kolektiboek deitutako mobilizazioetara tor daitezen. Ongi. Bueno. EH Bilduk esango diogu. Bai, hasiko gara hasieratik. Eskertzen ditugu biak, baina errespetu osoz uste dugu
Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PSek aurkeztutako zuzenketa ez dela serioa. Lehen esan dugu nahikoa dala aldarrikapenez eta gauzak egin behar direla eta ez da serioa udalbatza honetan proposamenei ukatu zaizkien edo proposamen energia berriztagarriak jartzeko udal eraikinetan adibidez proposamenak ukatu dituzten alderdiek herritarrei eskatzea gautza bera. Hori ez da serioa. Orduan, gure ustez zuek, badaukazue gauzak egiteko, herritarrei deiak egin beharrean, eta gero, hombre, muchas de las cosas que pedís aquí no se sostienen. Hemen esandako gauza asko ez dira bideragarria kontutan izan da behin eta berriro, gero, Iberdrolari itxaloa jotzen ari zaretela jakinda. Beraz, ez dugu lekurik ikusten honetarako. Elkarrekin Podemosen kasuan, ez dakigu zer nolako emendakina den gehitzekoa edo aldatzekoa, baina nola nahi ere gauza batzuetan egia da gehiago hurbiltzen dela gure proposamena Elkarrekin Podemosen horretara. Eta, badago puntu bat bere bizikoa dena, eta kasu horretan, subironatasun energetikoari buruzkoan, gure ustez subironatasun hori argi izatea ezinbestekoa da, Euskal Herrian egon behar da gure ustez subironatasun hori, eta ez Espainian. Beraz, Espainian duten horrek, egirigaiek eta hauek sortutakoa haientzat marroia. Beraz, hori ere ez dugu onartuko. Egia da, mobilizazio baterako deia egiten dela, kasu honetan modu generikoan egiten dela gainera eta kontutan hartu behar da. Esan beharra dut eta honekin defentsara pasatuko naiz, esan beharra dugu zein egoeratan dagoen Espainiako merkatu elektrikoa. Oligopolioa da, enpresa privatizatuena. Eta Elkarrekin Podemoseko ministro bate Yolanda Díazek Oskar Matuteren datuen bitartez esan duena da, azkenengo enpresetako bat privatizatu zena Endesa izan dela. 6.000 milioi eta zituen Alderdi Popularrak horretarako. Eta akziodunek 27.600 baino gehiago banatu dituzte akziotan. Norbaitek hemen diru irabazteari utzi dio. Asitzera defendatzen. Barkatu. Vale. Entonces, claro, que luego se generan cosas tan extrañas. Claro, eta gero gauza raroa gertatzen dira, esate baterako Espainiako estatuan, elektrizitatearen enpresa publiko ez ari garenean, azerretzen gara, baina gero ikusten dugu, Italiako enpresa publiko esate baterako, berton Espainian privatizatuako enpresak erosten dituzela, guztir logikoa. Kontua da oligopolio bat dela, eta enpresen artean, merkatoren 85% banatzen dela, eta bestelako aukera energetikoak egon arren, kooperatibak esate baterako, inguru honetan bakarrik darabiltzanak, horiek ez dute balio diru irabazteko. Gero ikusten dugu enpresa hauek 50.000 euro lor dituztela Europako berreskurapen funtsetatik, eta EAJak babestu ditu batzuk. Baina ulerterraza da. Felipe González Naturgin egon da, Cristina Garminda bezala, Jordi Sevilla Red Eléctrica Española, Luis Atienza bezala, Elena Salgado, Pedro Solbesen ostean egon zen ekonomia ministra moduan, eta bera Enagasen ere egon zen. Eta horrela 32 altu kargu soeren baitan. Alderdi Popularraren kasuan ere, Jose María Aznarren, Desan, Luis de Guindos bezala, Sepio Cabanillas, Rodolfo Martín Villa, Don Manuel Pizarro. Iberdrola nortzuk egon dira, Ángela Cebes, García Tejerina, Fátima Báñez, Santiago Martínez Garrido, edo Fernando Becker. Red Eléctrica Españolan ere, Cospedalen Senarra, Ignacio Fernández del Hierro, Arsenio Fernández Amesa, Guardia Zibileko zuzendari ohia, eta beste hainbat. 40 goi-kargu baino gehiago. Eta gero, ikusten dugunean elektrizitatearen prezioa igo dela, gazaren eta petrolioaren prezioak ere igo direlako, kontutan hartu baita ere hortxe daukagula Euskadi buru batzarreko presidentea, izen zena Petronorreko presidente eta Repsoleko delegatu. Edo Joseba Andoni Horrikoetxea, Enagasen Loraldian ere egon zena, edo Juan Maria Atutxa Iberdrolara joan zena. Euskal enpresa honeri errastasunak ematen zaizkio dorre bat jartzeko eta proiektuak aurrera eramateko, eta ero dirutxoa irabazteko. Honekin guztiarekin ulertuko duzue, zergatik diogun ez direla serioak emendakin hauek. Iberdrola, oraindik ere, eta bide batez, horren eredugarria den hau estatuko gobernuari pultsoa egiten ari da, familiak sufritzen dutenaren gainetik eta erabaki dute inbertsioak galtzea, energia berriztagarrien arloan, behiratu konpromisoa, eta berriro negoziatzen ari da
enpresa handiekin dituen kontratuak industria arloan. Eta hori babesten duzu zuek. Eta gero eskutik adelduta zoazte toki guztietara, beraz... Merkatu elektrikoaren erreforma zuek planteatzen duzuna behintzat desberdintasun handiduna da. Ez da bezaren beherakada bat, ez barru-barrutik eraberritu behar da merkatu elektrikoa, baina Espainiakoa azken finean ustelduta dago, eta horregatik behar dugu gure subiranotasuna guk geurea sortzeko. Eta ez enpresa horietan oinarrituz baizik, eta enpresa txikietan, instalazioen bitartez, autokudeaketaren bitartez, eta energiaren sorkuntza komunitarioaren bitartez. Hori da bidea. Baina horretarako ez ditugu aerogeneradore izugarriak eraiki behar mendietan gero kentzeko, ez da transizio energetikoa babestu eta gero araban gaz hartuta ere. Gauzak ez dira horrela egiten. Hitzek ekintzak ekar behar dituzte, eta zuen hitzak eta ekintzak kontrasankorra dira. EAJaren kasuan, zein alderdi popularraren eta alderdi sozialistaren kasuan. Eta Podemosen kasuan ze esango diegu? Gobernuan egiten duzu bai zerbait, baina gehiago egin dezakezue. Izan ere, gobernuan zaudete. Gauzak arautzen ari den gobernu horretan. Edo gauzak arautzekotan ari den gobernu horretan. Gauzak berdin jarraitzen dutelako. Atzo 9etan megabatioa orduan 208 edo 220 euro ordaintzen zen. Duela urte bete baino 4 aldiz gehiago. Eta Cadena Serko izlari batek esan bezala, esan zuen 2 kilo saltzitza eta solomilloa erosten goaz arategira eta guztia solomilloaren enpresan ordaindu behar. Zergatarako beste batek diru gehiago ateratzeko. Iberdrola zoragarri horrek esate baterako hori egin du. Pantanoak ustuta. Lotsagarria. Amaitu duzu. Bueno, Uribe Laspi Andrea, zeure txanda. Gracias. Bueno, hoy aunque desde Elkarrekin Getxo presentamos una enmienda... Elkarrekin Getxotik emendakina aurkeztu dugu bai, baina oroar mozioaren funtsarekin bat gatoz. Gauza da zehetasunekin ez egia da, gauza askotan ados gaudela, baina oroar ez daukagu enfoke berbera. Ez dugu modu berean aztertu arazoa. Hala eta guztiz ere, proposamen hau pentsatzeko modukoa da, eta normala da aurkeztu nahi izatea. Zer egin nahi genuen gu, puntu batzuk gehitu, zentzu gehiago moteko mozioari. Neurri zehatzak gehitu nahi genituen. Eta interes pizkarekin, Euskaditik bultza daitezken neurri horiek. Epertain zein luzera argindarraren faktura murrizteko. Horregatik, Podemos Ezker Anitza eta Eko Berdeak uste dugu, edo beto esan da, kezkatzen gaitu argindarraren igoeraren kontuenek pobrezia energetikoan baduelako eragina batez ere kolektibo kalte beretan. Denbora luzea hasieratik daramagu hori aldarrikatzen, eta egiten jarraituko dugu gauden tokian gaudela ere. Eredu energetikoaren eta argenen prezioaren aradua estrukturala da, ez konjunturala, badakigu zer dagoen oinarrian. Oligopolio elektrikoaren aldeko politika sustatu izan dira estatutik urtez urte alderdi popularraren partetik. Eta gero soeak gauza berberarekin jarraitu du. Koalizio gobernutik aldugun guztia egiten ari gara horri aurre egiteko. Argi dago argiaren prezioaren igoerarekin pobrezia energetiko egoeran dauden pertsonen egoera larritu dela. Faktura areagotu da eta okerrago izango da neguan. Elektrizitatea igoko delako eta berriztagarrien ekoizpena jaitsiko delako. Argi dago orain arte hartutako neurriak ez direla nahikoak. Ez dira nahikoak. Gazaren prezioarekin ere arazoak daude eta gauza da laguntza ez dela jendearengana iristen ari. Arazo estrukturala da eta okerragoa izango da. Badakit alden guztia egiten ari zaretela, baina okertu egingo da. Hala ere, arazo guzti honek sortutako egoera honetan aurrera egiteko aukera bat daukagu trantsizio eta ekologikoaren alde egiteko, klima aldaketari aurre egiteko, pobrezia energetiko desagerrarazteko eta elektrizitatearen faktura murrizteko. Horretarako soberanotza energetikoaren alde egin behar dugu. Berton. Bai, eta energiaren enpresa publiko bat nahi dugu Euskadin horretarako.
Horrela energiaren kontrola berreskuratuko dugu. Kontua izan da ezinbestekotasuna dela. Horrela bermatuko dugu hornidura guztientzat. Gure emendakinean hori zen xedea. Enfokea zabaltzea. Subiranotasuna energetikoa oinarri izan da energia eredua aldatzeko eskatzea. Ezinbestekoa da gai honi heldu ahal izateko. Amaitzeko, uste dugu foru aldundietatik ere fiskaltasuna berrikusi behar dela eta zerga neurri egokiak eraginkorrak bultzatu behar direla sistema energetikorako. Autogenerazioa eta autokontsumoari mesede egiteko. Norberaren partetik zein komunitateen partetik. Mobilizazio guztiak ongietorriak izango dira, eskate ezagun guztiok batera argindarraren prezioa jaisteko. Uztailaren 5 izan genuen bat, eta irailaren 13 pentsiodunek beste bat konbokatu dute. Urriaren 8 duintasun martxak ditugu baita ere, eta beste mobilizazio guztiak ere bidezkoak direnak babestuko ditugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Andrea, zeurea txanda. EH Bilduk ekimen bat planteatu du, 3 ideiatan oinarrituta. Gobernuaren inakzioa, soberanotza energetiko eta publikoa, eta kaserolada batean parte hartzea. Gu ez gauden ez ados, ez diogu aldeko boto emango. Zer uste dugu guk? Ez dago inongo inakziorik Espainiako gobernuaren partetik. Neurri asko eta asko hartu ditu Espainiako gobernuak honen inguruan. Hementxe dituzue. Energia arloko presazko neurriak. Presazko neurriak irakurtzen ari da eta kabinara ekarri ez dizkigunez, ezin dugu interpretazio eskaini. 900 millones del límite del importe recaudado con las subastas europeas de CO2 para cubrir costes del sistema eléctrico. 4. Mecanismos de minoración del exceso de retribución causado por el elevado precio del gas en los mercados internacionales. 5. Mecanismos de minoración de exceso de retribución causado por el elevado precio del gas en los mercados internacionales. 6. Subastas de tecnologías no emisoras. 7. Aprobación del suministro mínimo vital. 8. Regulación del agua embalsada para uso hidroeléctrico. Medidas aprobadas hasta el momento. 9. Aprobación del proyecto de ley de creación del Fondo Nacional para la Sostenibilidad del Sistema Eléctrico y remisión al Congreso. 10. Aprobación del proyecto de ley de creación de un mecanismo de minoración de CO2 a las centrales no emisoras y remisión al Congreso. 11. Celebración de la primera subasta renovable. 12. Celebración de la próxima subasta renovable. 13. Fomento de energías renovables y la eficiencia energética. Medidas coyunturales para rebajar la electricidad. 14. Reducción del IVA del 21 al 10% hasta el 31 de diciembre. 15. Suspensión del impuesto de generación del 7% hasta septiembre. Protección de los consumidores vulnerables. 16. Aprobación del Real Decreto Ley 15/2018 en medidas urgentes para la transición energética y la protección de las y los consumidores. 17. Aprobación de la Estrategia Nacional contra la Pobreza Energética 2019-2024. 18. Prohibición del corte de suministro desde el 17 de marzo de 2020 con motivo de la pandemia y sus consecuencias socioeconómicas. 19. Creación de un nuevo supuesto para acceder al bono social. El Gobierno se ha enfrentado a las empresas eléctricas, como así queda patente con la hostilidad y el chantaje que están mostrando las empresas eléctricas según las últimas noticias con el Gobierno de España. Cabe decir que es curioso que EH Bildu se refiera a las empresas del Estado español. Bitxia da EH Bilduk Espainiako enpresak aipatzea, eta Iberdrola Bizkaikoa da, baina Espainiarra da, Eta subiranotasuna elektrikoaren kasuan Italia, Alemania eta Frantzia subiranoak izango dira enpresa publiko nuklearra dutelako, baina haietan ere faktura igotzen ari da, Arazoa materia da, lehengaiak, erregai fosilak, petrolioa, dena delakoa. Euskadin ez daukagu horrelakorik. Horregatik udal honek energia aurrezteko eta eraginkorra izateko neurriak hartu ditu eta berriztagarrien alde egiten du. Eta klimaldaketaren aurka borrokatzeko legea onetsi zen horretarako estrategia baita ere. Eta hori asko eraginkorragoa da kaserolada bat baino. Bide batez, komeni da ez nahastea melokotoien tonaren prezioa megabatio famoso hori. Melokotoien prezioa eta kilobatioarena ez da gauza behera. Eta gobernuak egin duenari esker eragin ekonomikoa murriztu da. Eta horregatik ez emango diogu zure mozioa.
Eskerrik asko. Eta Partido Popularretik, bai, Zorrilla Lekerika jauna. Muchas gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate Andrea eta arratsaldeon guztioi. Gaur iraiak 30 gauean gobernu sozialistarekin eta mozio aurkeztu denaren baldintza gabeko laguntzari esker, Espainiako historian elektrizitateak punturik edo altuena preziorik altuena izango du. EH Bilduk demagogiaz jarraitzen du Madrilen, kontraesanekin, akatsekin, eta ez da hobekuntza bat, jarri hori ez da hobekuntza bat gure herritarrentzat. Eta ez dute gainera benetako arazoarentzako proposamen zehatzik ekarri. Eta hau osoko bilkuren eztabaidatu behar izatea deigarria da, ikusita ez dela proposamen zehatzik egin, eta kontuan izan da, zinegotzea garela, ez dio udalari esaten zerbait egiteko. Kasu honetan ez zer gutxiago egin dezakegu. Ikusi dugu Espainian elektrizitatearen prezioa Europako altuenetariko dela. Hori esan dugu jada. Erresuma batua dugu gureganetik, Italia baita ere, eta kasu honetan gogoratu Italiako konpainia energetiko nagusia publikoa dela, eta gero Portugal daukagu. Bestalde, Espainiako prezioa Frantziakoa baino altuagoa da, eta esan beharra dago Frantzian energia nuklearra erabiltzen dutela. Ekoizpenaren 70%. Espainian baino 3 aldiz gehiago. Eta hemen gauza bakarra egin dezakegu, EH Bilduri esango diogu, Lemoizko proiektu nuklear harira 5 pertsona erail zituztela, Alberto Negro Biguera, Andrés Guerra Pereira, Ángel Baños Espada, José María Ryan Estrada eta Ángel Pascual Mújica, eta eraildakoak guztiak, 300 atentatu eta eraso egin ziren, eta ezinegon soziala sortu zela. Bestalde, egoera bitxia dugu hau. Egungo nazioaren gobernuko kideek Mariano Rajoyren dimisio eskatu zuten argiaren prezioagatik, kontutan izan da, garai hartan prezioa orain baino 75% basuagoa zela. 75%. Gogoratu beharradeko gaur egun oraindik Zapaterok utzitako 29.289.000 euroko zorra ordaintzen jarraitzen dugula elektrizitatearen burbuilagatik. Lehiaren eta merkatuen batzorde nazionalak dio, defizita 2028an ordainduko dugula. Alderdi Popularretik hasi ginen beste zulo bat betetu nahian. Eta mozio honetan kontraesanak daude. Esaten delako, arlo publikotik ezin dela elektrizitatearen prezioa kontrolatu, baina zein da egia? Kostu finkoak eta arautuak eta zergak ordainagiraren 3% direla. Bestalde mozioan ez da egia esaten prezioak fijatzeko sistemari dagokionez. Ez dituzte enpresa elektrikoa jartzen, ez da gobernuek ere. Europar Batasuneko herrialde guztiek prezioak ezartzeko sistema margina daukate, guztiek. Hau ere bitxia da. Eusko Jaurlaritzari zerbait egiteko eskatzen diozue kontutan izan da ez duela inongo eskumenik honen inguruan. Eta jarduketa gehiago eskaintzen zezkionean ez dira zehazten gainera. Lehen esan bezala, mozio demagogikoa da, kaletik ibiltzekoa, kontraesanez betetakoa, akatsez betetakoa, ez da hobekuntza bat herritarrentzat eta gainera ez da inongo proposameni jartzen maiganean elektrizitatearen prezioak jaisteko. Horregatik kontrako bozka emango diogu. Eskerrik asko. Eta Uriarte jauna zeurea da txanda. Bai, alkate. Eskerrik asko. Transizio energetikoari heltzeko lanak, termino hori garai hasierako une hartan, normalizatua ez zegoen arren, Eusko Jaurlaritzak bultatu zuen duela ia 40 urte energiaren euskal erakundea sortzera. Orduko sasoian, petrolirikeko mendekotasuna garrantzitsua zen, eta oraindik hala izaten jarraitzen du. Ordutik, Euskadik energia berriztagarriaren, efizientziaren eta baliabide propioen aldeko apustua bultatzen du. Energia eredu berri baterako transizio prozesu horri aurre egitera begira. Euskal gizarteak bere energia eskaerari erantzun behar dio. Eta euskal energia ereduak gero eta jasangarriagoa den eredu baterantz migratzen jarraitzen du. Eredu horrek
kalitatezko hornidura lehiakorra bermatuko du. Berriztagarrien ekarpen gero eta handiagoan oinarrituta eta petrolioaren deribatuen erabilera gero eta murritzarekin. Herritarrak gero eta gehiago erabiltzen dira klima aldaketak dakarren erronkaren erantzulere badirela. Gaur egun, bultzada handia ematen die Euskadin energia demokratizatzeko eta ingurumenarekiko berme oso egiteko egokitu ditzakegun politikoi. Euskadi energia eskaera handiko herrialdea da, batez be industria izaragatik, baina garraioa eta energia gehien kontsumitzen duen sektorea, kontsumitzen den energia guztiaren 43%, enpresek merkatu hori da, baina garraioa da hori egiten duena. Enpresek merkatu elektrikora sartu behar dute, baldintza lehiakorretan, ekonomiaren zati handi bat eta kalitatezko enplegu asko horren mende daudelako. Balantzaren bestaldean beste errealitate bat dugu, energia gutxi ekoizten da, horrek kanpora erostera behartzen gaitu, bai eta beste batzuek ezartzen diguten prezioak ordaintzerare. Autosufizientzia eta burujabetza energetiko falta horrek elektrizitatearen prezioari eragiten dio, gure etxetako argi fakturari, batez ere ahulenei, eta gure enpresei eta haien lehiakortasunari. Euskadin gaz propioa ez kudeatzeari buruz hartutako erabakiak gure energia eskariaren prezioak gora egitea ekarriko du datozen hilabetetan. Izan ere, Araban daukagun gaza ekoizteari uko egin bazaiore, Euskal Autonomia Erkidegoko familiek gaza kontsumitzen dute, eta horren ondoriozko ekonomia eta ingurumen kostuarekin inportatzen da. Demagogia eta amorru diskurtsoak zabaltzea zarago, gure esku dauden ekimenekin jardun behar dugu. Irakurketa sinplista eta partxaletatik harago, eraikitzaile izan behar dugu, eta ez ditugu baztertu behar ingurumen eta energia erronkari aurre egiteko bideak. Mota guztietako beriztagarriak eta biltegiratze soluzioak, areagotzea, parke eolikoak eta fotovoltaikoak barne eta energia horrestea funtsezkoak dira Euskadiren subironotasun energetikorako bidean. Horregatik guztiak, ordezkapen zuzenketa bat aurkeztu dugu, baina tamalez ez da onartu. EH Bilduk aurkeztetako mozioaren aurka bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Rodríguez jauna. Hay afirmaciones y comodines que por... Baieztapen eta komodin batzuk daude eta begibistakoa den bezala ez dut erantzungo, baina esan beharra daukat posten naiz. Posten naiz Garoña eta Lemoiz itxita daudelako eta bai, esan beharra dago nuklearra dagoela Frantzian, baina urtegiak daude Espainian, hala ere kontua oso gaizki dago. Herrialde bakoitza bere baliabideak ditu. Bera zer gehiago esan dezakegu. Eta bai, egia da Alderdi Popularrak esandako gauza bat. Badago gauza bat egiazkoa dena. Hala, subasta sistema Europarra da, eta bai, Alderdi Popularrak ez du esan Europako Alderdi Popularrak zuzentzen duela batzordea eta Europan Alderdi Popular Europarrak gobernatzen duela eta beste batzuetan Europako Alderdi Sozialistak hori ez du esaten. Anaiak zarete? Anaiarrega zarete? Baina horrez gain ez du esan Alderdi Popularreko ordezkariak sistema bera izan arren, merkatuaren eragina, bigarren mailako merkatuaren eragina, desberdina dela elektrizitatearen merkatuan Frantzian edo Espainian, Espainiako estatuan, eta saiatu da hori aldatzen Espainiako gobernua egun, eta hori ez duzu aipatu, eta beste gauza batzuk ez dituzu aipatu, adibidez nola privatizatu diren hemen gauzak, eta nork eraman duen dirua. Alderdi sozialistak aipatu dizkigu laguntza guztiak, eta alderdi sozialistak gobernuan hartu dituen erabaki guztiak, orain dela gutxi hartu ditu erabaki batzuk, adibidez, orain dela 15 egun, trantsizio energetikorako ministroak empatia eskatu zien multinazionalei, empatia. Hala, paradisu fiskaletan daude haiek, eta bitxia da, benetan, baina laguntzak irakurtzen baditugu, ikus dezakegu, laguntza horiek bitxiak direla. Hala, ez dute lagunduko gehiegi ez kontsumitzaileari dagokionez, ez merkatuari dagokionez, ez dute horren alde egiten, bestelako bitardeko konponbideak hartzen dituzte eta gainera zergak murrizten dituzte eta estatuari zergak murriztea ez da modua merkatuari laguntzeko. Zergak beste batzuek jaitsi behar dituzte, elektrikoek adibidez eta ministroak, trantsizio energetikorako ministroak esan zuen bezala, elektrikoen obariek irukoizten dituzte
Alemaniako bariak, merkatu berbera, sistema berbera, subasta berbera, bera zerbait gaizki dago, ezta? Eta, gero, EAJak aipatzen du trantsizio energetikoa, eta trantsizio energetiko berberean aipatzen du gasa atera behar zela Arabatik. Beno, ez dakit, trantsizio energetikoa egin nahi bada, trantsizio energetikoa egin behar da. Eta, trantsizio energetikoa ez da edonola egiten. Errespetatu behar da ingurumena. Eta hori lotuta dago Arabako parke eolikoekin. Bi, ez dira egingo, eta ikusiko dugu zerratatzen da egingo diren beste biekin. Baina, trantsizio energetikoa aipatzen denean, eta eskatu denean programa bat egiteko udal honetan, instalazioak egiteko eta eguzki plakak instalatzeko edo energia berriztagarria instalatzeko aurka bozkatu da. Eskatu denean, udal honetan dirulaguntzen ildo bat esartzeko energia txirotasunari aurre egiteko aurka bozkatu da. Eta zuek aipatzen duzue trantsizio energetikoa, baina zuek pertsona berberek etengabe sortzen dituzte harremanak eta enpresa misto publiko-pribatuak gas enpresekin eta petrolio enpresekin. Eta aldiz ez dute egiten kooperatiba elektrikoen alde. Hau da, zuek ez duzu hori egiten, mila esker. Ez? Bai, Díaz Anderea. Desde luego, la batería de medidas que el gobierno... Neurri asko hartu ditu gobernuak eta agian ez eskizu gustatzen, baina ezin da esan zuk esan bezala ez dela ezer egin. Hori gezurra esatea delako. Energia subiranotasuna, burujabetza, hori esaten denean, aldeko botoak zenbat dira? Nik uste dut denok egongo ginatekeela 2, eta denoi gustatuko litzaigukeela horren bidean egotea, baina aztertu behar da nola sortu nahi den energia hori, eta oso ondo esan duzuen bezala, pentsatu behar da non esartzen den subiranotasun hori, burujabetza hori. Hala, 100% berriztagarria den energia lortu nahi bada, pentsatu behar da nola babestu nahi den burujabetza hori, eta bai, noski aurrera egiten jarraitu behar dugu. Zalantzarik gabe, eta hori egiten ari gara apurka. Baina badakizue Euskal Energia eskariak eskatuko lukeela parke eoliko pillo egiteko? Hala, proposatzaileak alde egingo du, parke eolikoen eraikuntzaren alde egingo du burujabetza lortzeko, soilik gure lurraldean? Zuek gobernatzen duzuen lekuetan, zer nolako neurriak hartuko dituzue? Zer egingo duzue? Parke eolikoak sortuko dituzue udalerri guztietan? Babesa emango duzue horrelako proiektuak garatzeko? Leku guztietan? Zaitzuk dira zuen proposamenak? Burujabetzaren hitzaldi honen aurrean gure proposamenak aipatu ditut besterik gabe. Lehenik eta behin argi eduki behar dugu korridore energetikoak sortu behar direla konektatzeko gure eskaria produkzio zentrorik eraginkorrenekin, jasangarrienekin eta merkeenekin. Hala, elektronek ez dituzte ulertzen, mugak ez dituzte herrialdeak ulertzen, konexio ona behar dugu menpekotasuna ez edukitzeko, energia menpekotasuna ez edukitzeko. Izan ere, berezko produkzioak ez luke estaliko gure eskaria. Hala, Euskal Industriak asko kontsumitzen du, eta bai, babesa eskatzen du EH Bildu, baina sektore horiek enplegu asko sortzen dituzte, kalitatezkoak eta egonkorrak, batez ere siderurgianen enemuan, eta horiek guztiek energia sarbidea behar dute eta gainera ez dituzte bere gain hartu behar energia kostuak. Hala, sorkuntza energetiko berriztagarriko parkea sortuko dira baldintza betetzen badira. Energia jasangarritasuna eta eraginkortasuna eta energiaren kalitatea eta horretan ados egon gaitezke. Hala, bai, ondare naturala babestuko da horretarako eta horregatik hain zuzen ere proiektu guztie balorazio positiboa izango dute eta ingurumen eraginaren balorazioa izango dute, baina ez da egokia populismora jokatzea. Hala, batetik aldarrikatzen da energia burujabetza eta bestetik eskatzen da bultzatzeko anglosaxoiek esaten dutena ez niretzean. Hau da, proiektuen aurka egotea baldin eta gure udalerrietan egin nahi badira. Eta hori oso garrantzitsua da. Oso garrantzitsua da irudimenezko ereduekin aurrera eramateko eta leporatu diguzue mozioarekin. Ez dakit zein izan den erabilitako kalifikatiboa. Esan duzue hutsala dela gure proposamena eta bai, bukatzera noa. Egia esan, esaldian esan duzue, hitzek ez dutela behar, zuek, toki mailan hitz egiten duzuenez, ziurazki, toki mailan aukera daukazue zerbait egiteko eta zuen eredua aplikatzeko. Ziurazki asko ikasiko dugu zuengandik. Mila esker. Eskerrik asko. Bai. Beiarekerika jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate anderea. Arazoa zera da. EH Bilduk ez dauka sinesgarritasuna energiaren eremuan.
Ez zaizkio gustatzen zentral nuklearrak. Ez zaio gustatzen Boroako zentrala. Frackingaren aurka dago, erroten aurka dago, iaia guztiaren aurka dago, eta norbaitek sinesten badu, eta bai gure kasuan Getxoko herritarrek panela jartzearekin nahikoa izango dela eta merkeagoa izango dela energia edo enpresa publiko bat edukitzearekin nahikoa izango dela, ez dakit zein mundutan bizi zareten, baina ziur nago Getxon ez zaretela bizi hori pentsatzen baduzu, mila esker. Eskerrik asko. Uriarte jauna. Bai, bueno, ya, baina bukatzeko eta Labur. Eskerrik asko. Bueno, yo no soy para nada, estoy muy lejos de tener ninguna experiencia. Nik ez daukat esperientziarik energia produkzioaren eremuan. Ez naiz aditua, ez daukat informaziorik eta ez naiz profesionala eremuan, baina nik gauza bat egiten dut nire lanbidean. Hala kalkulu batzuk egiten ditugu oinarrizkoak eta aztertzen ditugu kontuak. Eta EH Bilduren proposamena kontuan hartuta aldea dago proposamenaren eta premien artean. Hala, Euskadin industria asko daude eta energia eskaria handia egiten dute horiek guztiek. Eta aukera bakarra proposatzen du EH Bilduk eta bai ongi etorria da eta beharrezkoa da produkzio egitura batean eta energia produzitzeko, energia elektrikoa beste energia bat bilakatuz eta badaude kooperatiba batzu, baina badago beste eskari bat. Hala, eskariaren 160 edo 80 bada ez dakit zeintzuk diren zifra, baina aldea badago bide bakarraren artean eta benetako eskariaren artean. Herrialde honetan eskaria handia da, beraz, EH Bilduk hitz asko ditu oso handia gainera, baina hitzek ez dute ezer energia elektriko bihurtzen. Beste bitarteko bat behar da eraldatzeko eta energia elektrikoa lortzeko eta burujabetza benetakoa izateko. Oso erraza da, baina zifrak egin behar dira, kalkuluak egin behar dira. Ez da ingeniaria atomikoa izan behar, jakiteko hori horrela dela. Hala, EH Bilduk proposatzen duen produkzio gaitasunak ez du nahikoa ematen estaltzeko eskari osoa, baina zein da beste aukera? EH Bilduk ez du beste aukerari proposatu. Ez dugu besterik entzun hori estaltzeko, alde hori, gap hori estaltzeko ez dago. Ez dago, bai, errua botatzen digute guri, beste erakunde batzuei, eta beste batzuei, baina azken finean ez dago proposamenik. Ez arete infantilak, baina ez duzue antza ondo batzen eskaria eta produkzio gaitasuna eta almena. Horregatik besterako aukerak bilatu behar dira, mila esker. Eskerrik asko. Goazen bozketara, mozioaren aldeko bozkak, EH Bildukoak, mozioaren kontrakoak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Euskal Alderdi Jeltzalea, eta abstentzioak Elkarrekin Podemos. Honekin 152 garen puntura pasatuko gara Elkarrekin Podemos udal taldeak aurkeztutako mozioa, Getxon hutsik dauden etxebizitzen funtzio soziala betetzea bultzatu. Bai, Uribe Lasprey Anderea. Eskerrik asko alkate anderea. Etxebizitzarako sarbidea da gaur egun gure gizartearen arazo nagusietako bat. Bada, COVID-19ak sortutako krisiak are larriago bihurtu du arazoa. Gazteenak izan dira gehien pairatu dutenak bakarrak izan ez diren arren. Ikusi dute emantzipaziorako eta bizitza proiektu abiatzeko garaia atzeratu egiten zaiela. Eta Euskadin gaur egun gabezi handia dago alokairuko etxebizitza prezio eskuragarrian lortu alizateko. Eustaten, 2020ko ekaineko datuen arabera, 120.000 pertsonak dute Euskadin etxebizitza eskuratzeko behar izana. Errealitate gordin horren aurrean, argi dago instituzioek zeharkako politika eraginkorrak aurrera eraman behar dituztela. Bakoitzak bere eskumenetatik abiatuta, egoera larri honi buelta eman alizateko. Beharrezko neurri horietako bat da, alokairuko etxebizitzen parkea progresiboki zabaltzeaz gain, dagoeneko badauden, baina hutsik dauden etxebizitzen parkea mugiaraztea. Etxebizitzaren Euskal Behatokiaren txostenen arabera, 2019an 53.553 etxebizitza zeuden egoera horretan. Horri dagokionez, etxebizitzaren legea deritzonak, ekainaren 18/3/2015 legeak etxebizitzaren funtzio soziala bermatzeko eta desokupazioa saihesteko neurriak ezartzen ditu. Horretarako, udalei mekanismoak ematen die,
dizkie, etxebizitza bat utzik dagoela adierazteko, edo bestela Eusko Jaurlaritzan horretarako eskumena duen sailak hala egiteko. Bestalde, Eusko Jaurlaritzako 149/2021 dekretuak besteak beste, utzik dauden etxebizitzak hala deklaratzeko administrazio prozedura arautzen du. Baita ondoren horiek utzik dauden etxebizitzen erregistro autonomikoan inskribatzeko ere. Hori guztia, legeak aurreikusten dituen jarduketak bultzatzeko asmoz. Ildo beretik eta bizitegi erabilera mugiarazteko helburuz, utzik dauden etxebizitzen alokairua sustatzeko neurriak ezartzen ditu. Horiek egokitzeko birgaitzei naiz alokairu programa publikoetan sartzeari dagokienez. Gainera, deklarazioaren erregimena arautzen du etxebizitzaren beharra izana eta eskaria egiaztatuta dagoen kasuetarako. Derrigorrezko alokairua inposatzearen figurarako eta derrigorrezko desjabetzerako. Horregatik guztiagatik, Elkarrekin Podemosek hurrengoak aurkezten dizkio Getxoko Udaleko osoko bilkurari. Erabaki proposamenak bat. Getxoko Udalak utzi dagoen etxebizitzari eta etxebizitzaren funtzio soziala betetzeko neurriei buruzko ekainaren 8ko 1/9/2021 dekretuaren arabera esleitutako beste eskudantziak aplikatuko ditu eta ezarpenerako beharrezko baliabide guztiak erabiliko ditu. Aldi berean Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio horretarako beharrezko baliabide guztiak jartzeko. 2. Getxoko Udalak Eusko Jaurlaritzari eta Bizkaiko Foru Aldundiari eskatuko die hala eskatzen duten partikularren etxebizitza hutsak egokitzeko obrak egin ahal izateko beharrezkoak diren laguntzen ildoak indartzeko baldin eta bizigarritasunerako gutxieneko baldintzez hornitzeko baliabide ekonomikoen gabezia justifikatzen bada. Hori guztia etxebizitzaren funtzio soziala betetzera edo babestutako alokairuaren erregimenean bizitegi gisa erabiltzera bideratutako baldintzarekin. 149/2021 dekretuaren 4. kapituluan esarritakoari jarraiki. 249/2021. Tercero, el Ayuntamiento de Getxo abrirá. 3. Getxoko Udalak berehala irekiko ditu jabetza publikoko etxebizitzak edukitzaile handienak, bankuenak eta inbertsio funtsenak ikuskatzeko aurretiazko eginbideak. Baldin eta etxebizitza hustu izanaren zantzua badaude talakorik izan ez gero, utzik dauden etxebizitzen urteko kanona aplikatuko zaie etxebizitzaren legean eta 149/2021 dekretuan esarritakoaren arabera. 4. Getxoko Udalak abiatuko du eta Eusko Jaurlaritzari eskatuko dio premiaz abiatzeko legeak esartzen duen bezala edukitzaile handien bankuen eta inbertsio funtsen jabetzako etxebizitzak desjabetzeko prozedurak hurrengo kasuetan. Etxebizitza kontserbatu mantendu eta birgaitzeko betebeharra urratzen denean eta beharrezkoa denean etxebizitza gisa erabili ahal izango dela bermatzeko. Hori guztia bat etorriz aipatutako dekretuaren xedapen gehigarrian ezarritako prozedurarekin. 5. Getxoko Udalak Bizkaiko Foru Aldundiari eta Eusko Jaurlaritzari aldiro eman eta eskatuko die bere lurraldearen eremuan utzik dauden etxebizitzen erregistroaren berri, horien ezagutza kontrola eta jarraipena gauzatzeko funtzioa sustatzeko asmoz. Bat etorri 149/2021 dekretuaren 3. kapitularekin. 6. Getxoko Udalak utzik dauden etxebizitzak mugiaraztea bultzatuko du eta Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio udalerri honetan bultzada sendoa ematea etxebizitza utzen bizigune programari aldundiei ere eskatzen die zegegin honetan laguntzeko. 7. Getxoko Udalak Eusko Jaurlaritzari eskatuko dio premiaz abiatzeko udalerri honetako etxebizitzaren behar izana eta eskaria egiaztatuta dagoena. Deklaratzeko espedienteak gune tentsionatuetan eta Getxoko Udalak hilabeteko epean aurkeztuko ditu justifikazio memoria eta etxebizitzaren behar izan egoerak eragindako eremuaren mugaketa. A ver, emendakina dago. Beraz. Sí, hay una enmienda para presentar. Emendakin bat dago. Alderdi Sozialistaren, Euskal Herria Bilduren eta EAJaren artean. Alderdi Jeltzalea eta PSE Euskadiko Ezkerran aldetik emendakina aurkezten dugu. Bai, de acuerdo. La propuesta es de sustitución. Ordezkatzeko proposamena da. Udaleko osoko bilkurak honako hauek eskatzen dizkio udal gobernuari. 1. Etxebizitzaren 3/2015 legeak esleitzen dizkion betebeharrak bere gain hartzera. 149/2021 dekretuaren bidez. Horretarako udal egituran esleitu beharko ditu betebehar horiek gauzatzeko baliabide materialak naiz giza baliabideak eta dagozkien zeraginak. 2. Udalerrian kokatutako etxebizitzaren behar izan eta eskaria egiaztatuko eremua deklaratzeko espedienteak abiatzeko beharrezko informazioa jasotzea albidetuko duten azterketak aurrera eramatea. 3. Beharrezko urratsak ematea higiezinaren eta eskura dituen alternatiben berri emateko. Etxebizitza huts gisa deklaratzeko espedientea abiatu eta dagokion kanona aplikatu aurretik.
Desde Elkarrekin Getxo. Elkarrekin Getxotik onartzen dugu emendakina. Bai, uste dugu gure handizaleagoa zela, baina beharrezkoa dela aurrera egitea eta urratsak ematea. Horregatik guztiagatik onartuko dugu. Beraz, defentsara. Bueno, procedo a la defensa. Maiatzean, funts monetarioak etxebizitzaren gaiari heldu zion eta dokumentu ofizial batean onartzen du Europan handitu egin direla zailtasunak etxebizitza bat lortzeko. Besteak beste, proposatzen du zergak esartzea hutsik dauden etxebizitzei mugiarazteko etxebizitza parke. Orain dela egun batzuk, Berlinen herritarrek hutsik dauden etxebizitza batzuk desjabetzearen alde egin zuen, eta herritarren kontsulta bat egin zen eztabaida zelako horren inguruan. Alemaniako hiriburuan, asko igo delako presioa hiri horretan. Uztailean, Leioako udalak onartu zuen lan batzuk egitea jakiteko zenbat pisu dauden hutsik Leioan. Hala, badaude teknikak ikuskapen horiek egiteko. Errolda egiaztatu besterik ez da egin, eta kontsumoak oso basuak badira ikus daiteke benetan hutsik dagoela etxebizitza bat. Hala, kasu horiek erakusten dute gobernu desberdinak eta nazioz gaindiko erakundeek proposamenak egiten dituztela eta neurria planteatzen dituztela etxebizitzarako eskubidea bermatzeko pertsona guztientzat batez ere gizarte krisialik garai honetan. Hala, laburbilduz mozio honek eskatzen du etxebizitzaren legea aplikatzeko eta dekretua aplikatzeko Getxon. Horrela, gure helburua da hutsik dauden etxebizitzen parkea mugiaraztea. Izan ere, datuen arabera 3.000 baino gehiago dira hutsik dauden etxebizitzak. Gainera, fokua jartzen dugu banku handien eskut dauden etxebizitzak. Izan ere, gure herritarren etxebizitza premiak hasi nahi ditugu horrela. Gure jatorrizko mozioan emendakin bada aurkeztu da, eta bai, esan dugu ez dela hain handizalea, baina onartu dugu zergatik urratsak ematen dituelako zentzu honean, eta gu beti egongo garelako prest akordioetara heltzeko baldin eta horrela herritarren bizitza hobetuko bada. Gure ustez premiazkoa da eskumen horiek gauzatzea. Izan ere, etxebizitzaren legeak eta dekretuak eskumenak esleitzen dizkiete udalei, eta horrek esan nahi du neurriak eta baliabidea jarri behar direla horiek egikaritzeko, baina garrantzitsuena pleno honetan hauze da. Bideari ekin behar diogu eta ezin dugu ahaztu prezioak murriztu behar direla eta etxeak eskuragarri egon behar direla. Hala, gobernuari eskatzen diogu ahalik eta lasterren jarduten hasteko. Gaur akordio bat lortuko dugulako etxebizitzaren eremuan. Mi esker. Vamos a seguir defendiendo lo que pedimos también en la moción. Hala eta guztiz ere, jarraituko dugu eremu desberdinetan eskatzen hemen eskatu duguna. Onartzen dugu, baina ez kritikarik gabe. Eskatzen dugu ez ekintzak egiteko bakarrik, baizik eta sakon dezagun bere indar guztietan. Hala, eskatzen genuena zen horren inguruan azterketa bat egitea eta erabat bermatzea etxebizitzarako eskubidea. Besteak beste, legeak udaloi ematen digu gaitasuna kanon berriak kobratzeko. Hala, 2 urtez hutsik egon diren etxebizitzei kanona aplikatuko zaie eta gainera etxebizitza politikak indartu aldira udal honetan, adibidez Getxoko bizigune programaren bidez. Hala, hutsik dauden etxebizitzen deklarazioa egin behar da. Gainera, zerrendak egin behar dira hutsik dauden etxebizitzak identifikatzeko eta hortik abiatuta urteko kanona kobratu ahalko da. Aukera dago hutsik dauden etxebizitzen erregistroan inskribatzeko eta hori sortu behar du Eusko Jaurlaritza. Gainera, neurriak sortzen ditu alokairua sustatzeko. Bai horiek birgaitzeko, bai horiek birmoldatzeko. Eta gainera, alokairua sustatu nahi da programa publikoen bidez. Azkenik eta zentzu berean, dekretuak arautzen du deklarazioa egiteko premia. Eta gainera, nahitaezko desjabetzea arautzen du. Legeak esartzen duen bezala, mekanismo horiek erabili behar dira, baina hori ez da sede nagusia. Sedea da mugiaraztea hutsik dauden etxebizitzak eta baliabide guztiak erabiltzea horretarako, baina espero dugu legeak eskaintzen dituen baliabide guztiak erabili behar izatea. Hala, pleno honetan eta guztiek proposatuta mozio desberdinak aurkeztu dira eskubide hori bermatzeko. Ez, ahaztu, prezioa oso garestia dela. Alokairuaren batez besteko prezioa 1.000 eurokoa da eta garestienetarikoa da estatuan. Denotzat da kezkagarria beste udalerri batzuetaran gazteak oso garestiak direlako etxebizitzak Getxon eta denok dakigu emantzipazioa oso zaila dela gazteentzat. Prekarietateak eta etxebizitzaren prezioak oztopatzen dute emantzipazioa. Hala, askotan gogoratu dudan bezala, udal gobernuak, PSek eta EAJak sortutako udal gobernuak akordio bat lortu zuten 2019an etxebizitzaren inguruan eta konpromisoa hartu zuten etxebizitzarako
sarbidea bermatzeko eta horretarako politika desberdinak garatzeko konpromisoa hartu zuten. Uste dugu, orain, kontuan hartuta dekretua eta legea eta esparru egokia ematen dutela, beharrezkoa dela ahalmen guztiak zabaltzea, baldin eta legeak horiek ahalbidetzen baditu. Bai, jarraitzen dugu. Bai, jauna. Sí, muchas gracias. Bueno, desde el Eskerrik asko, alkate Andrea. Partido Socialista... PStik uste dugu aurkeztu dugun emendakina egokia dela. Batera aurkeztu dugu EAJarekin eta EH Bildurekin. Eta uste dugu emendakinaren egitura hobea dela alderatuta jatorrizko proposamenarekin. Eta hain zuzen ere horregatik aurkeztu dugu. Uste dugu dekretu hau da, aipatzen den dekretu honek operatibizatzen dituena neurri batzu, eta besteak beste utzik dauden etxebizitzen erregistroa oso tresna garrantzitsua dela, funtsezkoa hain zuzen ere erronkei aurre egiteko. Izan ere oso erronka garrantzitsua daukagu gizartean eta getxon bereziki. Dekretu honek neurri horretan garatzen du Euskal Etxebizitza legea etxebizitzaren gizarte eginkizuna betetzeko. Araudi berriak utzik dauden etxebizitzak definitzen ditu honela. Utzik dauden etxebizitzak 2 urtez, baldin eta erabilera egin alden hurrengo egunetik 2 urtez utzik badaude. Eta salbuespenak daude bigarren etxebizitzak, helbidea aldatu denean, merkatuan dauden etxebizitzak, oroz kanpoko erakundeen jabetzakoak diren etxebizitzak, laga diren etxebizitzak administrazio publikoek alokatzeko, obrak egiten ari direlako utzik daudenak, edo bizigarritasun baldintza nahikoak ez dituzten etxebizitzak. Horiek dira salbuespenak. Uste dugu araudiak oreka sartzen duela jabetza pribatuaren eskubidearen artean eta gizarte funtzioaren artean. Izan ere etxebizitzak badauka gizarte funtzio bat eta hori konstituzioan jasotzen da. Izan ere, konstituzio auzitegiak hori bermatu egin zuen 2018an Euskal Etxebizitza legeari dagokionez. Horrez gain legeak udalei aukera ematen die esku hartzeko utzik dauden etxebizitzen eremuan. Herritarrengandik hurbilen dauden erakundeak direlako eta udalerrien egoera oso ondo ezagutzen dutelako. Horregatik beharrezkoa da diagnostiko bat egitea, ondo planifikatzeko udal esku hartzea, beti ere kontuan hartuta zeintzuk diren gure udalerriaren premiak eta egoera berezia. Hala, araudi hau aipatu da eta esan bezala berria da, orain dela gutxi argitaratu egin da, eta autonomia ematen die udalerriei ekintzak egiteko beti ere bere ingurua barrak eta baliabideak kontuan hartuta, eta hori egin da Eusko Jaurlaritzarekin koordinatuz. Zentzu horretan, uste dugu, aurkeztutako emendakinak hobeto jasotzen ditugun aukerak eta horregatik guztiagatik Elkarrekin Podemosi eskerrak eman nahi dizkiogu onartu izanagatik. Mi esker. Eskerrik asko. Bai, Jarroi Andrea. Bueno, bakarrik esatea, aipatu den legeak, 3/2015 etxebizitza legeak ezarritako oinarriak eta aipatu dekretuak, ura garatzeko aipatu dekretuak, aukera asko eskaintzen ditu etxebizitza duten mobilizazioa sustatzeko. Eta bide horretan, beharrezko ikusten dugu udaletatik ura gauzatzeko neurriak ematen hastea. Gainera gurean etxebizitza errola orain dela gutxi ere egin genuen, eta horrek zer egin horretan asko lagundu dezake. Gaurko egunkariak azaltzen du ez, Bilbok kanona esartzeko prozesua abiatu duela, 2000 etxebizitza hutsetan eragina izango duen neurria da honakoa, eta uste dugu ere bide horretan aurrera pausoak eman behar direla. Zalantzari gabe, etxebizitza arazoari irten bidea ematen laguntzeko, asko dira erabili daitezkeen tresna juridikoak, eta ezinbestekoa da horiek biatzea. Eta askotan esan dugun bezala, uste dugu udaletik askoz ere gehiago egin daitekeela, horrelako tresnak ere badaude, eta tresna horiek ere eragin dezakete politika, etxebizitza politiketan. Eta, azken finean, askotan eskatu izan duguna, politika integralak benetan gaur egun gure herrian bizi den etxebizitza arazoari irtenbide emango diotenak. Eskerrik asko. Bai, Elorza jauna. Gracias otra vez, señora alcaldesa. Eskerrik asko berriro ere alkate Andrea. Bueno, a pesar de
de la enmienda que se ha aceptado. Emendakina onartu dute taldeen artean eta alde bat dago jatorrizko proposamenarekin alderatuta. Uste dugu oraingoa nahiko hutsala dela aurrekoarekin alderatuta. Baimena emango da hutsik dauden etxebizitzen errolda egiteko eta prozesuarekin hasteko kanona esartzeko. Etxebizitza hutsak kontrolatzeko. Nik uste dut badagoela arazo bat eta akats bat egin dela etxebizitza hutsen arazoa planteatzerakoan. Zergatik daude hutsik? Zergatik ez daude alokairuaren merkatuan? Alemaniaren inguruan hitz egitean apur bat enteratu, mesedez. Bere garaian, izoztu ziren alokairuak eta konstituzio auzitegiak ezetsi zuen eta bai egon zen kontsulta referendum bat, ez zen loteslea eta horrek behartzen du lege bat garatzera. Eta ziur aski Alemaniako juristek esaten dute berriro ere konstituzio auzitegiak ezetziko duela, baina egia da Alemanian zerbait lortu dutela. Arau horiekin lortu dute pisuen errenta murriztu beharrean igo dadila. Moziora itzulita, lehenik eta behin esan beharra daukat ez garela getxoz ari, ziur aski hiriburu handien inguruan arituko gara. Aipatzen da etxebizitza beharrezkoa dela, eta bai, premia dago, etxebizitza premia dago, baina etxebizitzarako eskubidea 78ko konstituzioan dago jasota. Gero, aztertzen duzue etxebizitzaren arazoa, eta nik uste dut, ez dela egokia azterketa hori. Aipatu duzue banketxek badituztela etxebizitzak. Eta, bai, ziur aski, horrelako jabetza duten etxebizitzak egon daitezke, baina eta ez espekulazioa. Horrez gain badaude funtsak eta banketxeak, baina dakidanaren arabera ez dira oso ohikoak getzen. Banago ados kontu batekin. Etxebizitzak etxebizitzak izan behar dira eta gizarte funtzioa izan behar dute etxebizitza, baina hortik horrela galdera beste bat da. Nola lor dezakegu jabeek merkatura ateratzea? Alokairuaren merkatura, alegia. Egia esan eta kontuan hartu eta zagertatu den beste herrialde batzuetan Alemanian adibidez, interbentzionismoa oso handia da. Hain da handia, esen ez direla biderik onenak erabat kontrakoa. Horrelako neurriekin ikusi dugu inbertsiogileek eta sustatzaileek alde egiten dutela eta etxebizitza eskasia sustatzen dela eta areagotzen dela. Nire ustez, alokairuaren merkatura ateratzen badira, ikus dezakegu zergatik nahiago duten etxebizitza hutsik edukitzea. Kanona ordaingarria izango da baldin eta pertsona batek hutsik izan nahi badu bere etxebizitza. Diru sarrerak sortzen dituen alokairuarekin alderatuta. Zer gertatzen da errenta ordaintzen ez bada? Prozesu bat hasten dela. Etxetik botatzeko, eta kasurik onenean etxe horretatik ateratzen da, eta hori gertatuko da, baldin eta ez badago etxe gabetzen prozesua abian. Okupatzen jarraituko du bestela, eta eskubide guztiak izango du errenta ordaindu gabe. Izan ere, kasurik onenean lortzen bada maizterra ateratzea, etxetik ez da bermatzen errenta kobratzea, atzeratutako errenta kobratzea edo desperfektuak kobratzea. Izan ere, jabeak beste prozesu badi ekin beharko dio, oso luze izango dela eta gainera emaitzez izango duena. Ikusiko zenuten bezala, deskribatu dudana ez da oso erakargarria jabeentzat eta gainera ez da oso erakargarria errenta ez ordaindu ezin duten pertsonentzat. Oso arrazoi simple batengatik. Ez dute ikusten bere eskubideak bermatuta daudenik eta gainera ez dute laguntza nahikorik alokairu hori ordaintzeko. Gainera ez daukate aukerari bestelako laguntzen bidez eskuratzeko eskubide hori, etxebizitza hori. Laburbilduz, nahi badugu alokairuan jartzeko etxebizitzak pizgarriak ezarri beharko genituzke jabeak egiteko eta juridikoki bermatzeko bere eskubideak. Eta gai horiek guztiak lotuta daude erakunde askorekin, ez soilik udalekin. Hala, neurri horiekin pertsonarik ahulenei lagundu beharko diegu etxebizitza bat eskuratu ahal izateko eta horrela bere eskubideak eta jabeenak kaltetu gabe. González jauna, zebrea da txanda. Zalantzarik gabe etxebizitza izateko arazoak daude gazteentzat eta beste pertsona askorentzat horrek emantzipazioa eta bizitza duin bat oztopatzen ditu. Badakigu era berean etxebizitza legea eta hura garatzeko dekretu aurrera pausoa direla egungo arazoa konpontzeko. Hala ere,
esan beharra dago, mozioan termino batzuk hartzen dira, gran tenedor eta bestelakoak, teknikoki eta juridikoki arauetan ageri ez direnak eta beraz zaila da horiek aplikatzea. Nola nahi ere, etxebizitza legean jasota dago, eguneratu egin beharko ditugula utzik dauden etxebizitzei buruzko datuak. Ezinbestean, dekretuko bertako irizpideak baliatuz. 2 eta 3 artikulua kontutan hartuta. Hirugarren artikuluan jasota daude askotariko neurriak. Bestalde, análisis y caracterización de la vivienda vacía de Getxo izeneko azterlan egin zen 2018an, eta horren arabera etxebizitzarroan lehenengo helburua izan zen, dekretuen ezarritakoa aplikatzea Getxoko higiezin guztiei. Zehazki, jatorrizko mozioko proposamenak beste administrazio batzuen eskumenetan sartzen dira. Eta orain gutxi, aste honetan, gobernuko etxebizitza sailarekin hizketan aritu izan gara dekretu hau aplikatzeko, eta hainbat udal askotariko gobernua dutenak galdetzen aritu dira nola, nork, noiz egin beharko dugun hauze guztia. Aipatu dira proposamen batzuk, udal honen eskumenekoa direnak, azterlana dekretuaren irizpideetara egokitzekoa, esate baterako, eta hori guztia emendakin transakzionalean azaldu da. Eskerrik asko. Beraz, hori dela Azpia, bigarren txanda. Bueno, que será un cierre muy breve. Azkar. Celebrar que hayamos llegado a un acuerdo. Bez, pozgarria da akordio batetara iritsi garela ikustea, etxebizitza arloan lorpen handia da, udal honentzako. Eta, bueno, berdin digu mozioko gauza batzuk alde batera utzi behar izatea, berez abiapuntua iruditzen zaigulako eta bide hau jorratzen jarraituko dugulako. Adi egongo gara osoko bilkuran esandakoa betetzeko, tresna berriak etxebizitzaren legean jasotakoak erabiliz, bizilagunen onuratan, izan ere bizilagunak etxebizitza eskatzen ari dira. Amaitzeko beste arlo batzuk ere ditugu jorratzeko. Tartean, tokiko mailatik ere, ikustean nola erregulatu eta jaitsi dezakegun alokairuen prezioa. Eskerrik asko, Maio jauna. Bildutik. Ez. No. Eta beraz bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak. EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Ezkerra eta Euskal Alderdi Jeltzalea. Kontrakoak, Partido Popularra, abstentziorik ez dago. Eta honekin 153. puntura pasatuko ginateke Elkarrekin Podemos udaltaldeak aurkeztutako mozioa, administrazio egoera irregularrean dauden migratzaileek oinarrizko ordainketa kontua eskuratzeko bermea. Zeinek Amio Anderea. Gizarteko hainbat kolektibo ari dira salatzen bankuek kontuak irekitzea ukatzen dietela bizileku txartelik ez duten migratzaileei. Beren egoera regularizatzeko lan eta bizileku txartela lortzea bidenek eza da, eta administrazio egoera irregularrean dauden migratzaileak eskubidera ginkorrik gabeko egoeran uzten ditu. Oinarrizko ordainketa kontuak Europar Batasunean finantza inklusioa sustatzeko behar izanari erantzuteko kontu mota badira, eta kontsumitzaile bankuko zerbitzuetarako sarbidea errazten diete. Bankuko kontu bat eskuratzea pertsonen eskubidea da eta bankuak behartuta daude horrelako kontuak eskaintzera. Kontratazioa beste zerbitzu batzuk sinatzarekin baldintzatu gabe. Halaber, kontu horiek ezagustarazteko eta ezaugarriak azaltzeko bete beharra daukate. Hala ere, ez dira gutxi araudia gorabehera horrelako nierik ez duten pertsona migratuei mota horretako kontuak izapidetzea ukatzen dieten bankuak. Horrek hainbat kalte eragiten die pertsona horiei ez baitute
lortzen bankuko kontu bat irekitzea. Eta horrela ezin dituzte ohiko ordainketak egin, eskolako jantokia ordaindu, uraren dargiaren fakturak ordaindu, eta gainera pertsona horiek beren diru sarrerak edo laguntzak ere ezin dituzte jaso. Getxoren kasuan egoera horri izkin egiteko hirugarrenei ordaintzeko aukera dago. Honetan datza, laguntza puntual bat jasotzen duen pertsonak hirugarren pertsona edo erakunde baten bankuko kontuan jasotzen du. Dena den horrek azken finean tutoretza suposatzen du. Aldiz, pertsona guztiek oinarrizko ordainketetarako kontu bat izateko eskubidea bermatzen badugu, mendekotasun edo tutoretza hori ez da beharrezkoa izango. Horregatik guztiagatik, Getxoko Udalak bankuko erakundei gogorarazi behar die oinarrizko ordainketen kontu horiek izapidetzeko legezko betebeharra daukatela. Eta informazioa zuzenean eman behar dietela gizarte kohesiorako ataleko zerbitzuei, naiz migratzaileekin lan egiten duten elkarte sarei. Horregatik honako hau dakarkigu osoko bilkura honetara. Erabaki proposamena bat, Getxoko Udalak udalerrian dauden banku erakundei eskatzen die 1 euro betetzeko eta errazteko oinarrizko ordainketetarako kontuak izenekoak. Egoera irregularrean dauden eta eskatzen dute migratzaile ezarritako baldintzak betetzen badituzte. Hala jasotzen du martxoaren 22ko 164/2019 dekretuak, zaurgarritasun egoeran edo finantza bazterketa arriskuan dauden pertsonen alde egitekoak. Bigarrenik, Getxoko Udaleko osoko bilkurak oinarrizko ordainketetarako kontuei buruzko informazioa sustatuko du, bereziki gizarte kohesiorako atalera naiz elkarteen sarera jotzen duten egoera irregularreko migratzaileentzat. Izapide horretarako informazioa emango die eta zaurgarritasun bereziko egoeran daudenentzako doakoa dela gogoraraziko die. Paso la defensa. Defendatuko dut mozioa. Dakizuen bezala, hainbat kolektibo sozial salatzen ari dira bankuak ez diela usten bankuko kontu bat irekitzea nierik ez daukaten etorkinei. Bizkaian ongietorri errefuxiatuakek salatu du eta arazoari ikusgaitasuna ematen ari da. Eskerrak eman nahi dizkiegu lanagatik. Lan eta erresidentzia txartela lortzea ez da erraza eta horregaitik egoera administratibo irregularrean dauden pertsonak ez dute finantzarloko eskubiderik. Aipatutako kontu hauek lagundu egiten dute finantza inklusioan eta Europar Batasunan erabiltzen dira, betez ere pertsona hauek bankuko zerbitzuetara sarbidea izateko. Europar Batasunaren zuzentarau bat aipatu dugu eta horren bitartez esaten da pertsona guztiek eskubidea dutela horrelako kontu bat izateko. Gainera, Europar Batasuneko estatukideek abantaiatxoagoak aplika ditzakete kontsumitzaile kalteberentzat. Hala 174/2019 dekretuan esaten da, kontu hauek doakoak izango direla pertsona kalteberentzat. Horren bestez, mozioan esan bezala, kontu hau lortzea eskubide bat da. Bankuek eskaini beharrekoa. Eta ez diete pertsonei behartu behar bestelako zerbitzuak kontratatzera. Gure udalerriko bankuek ez dut horrelako konturik ireki nahi, ni erik gabeko pertsona direnean bezeroak. Askotariko kasuak daude. Askotariko kasuak ikusi ditugu bankuen partetik. Arrazoia dozein izanik ere, pertsonen eskubideak urratzen dira horrela. Eta ondorioz pertsonek ezin dute ordainketak korronterik egin. Aurrekoaz gain, diru sarrera jasotzerik ez dago horrela. Eta 100 pertsonak koltxoi azpian gorde behar dute dirua. Udal askoren kasuan, esan bezala, hirugarren batzuekiko ordainketa dago. Hau da, laguntza jasotzen duen pertsonak hirugarren pertsona baten kontu korrontean jaso dezake, baina tutoretza lana da, partxe bada. Bestalde, pertsona guztiek duten eskubide hau bermatuz gero, etzen honelako mendekotasunik edo tutoretzarik egon beharko. Horregatik helburu bikoitzarekin gatoz bilkurara. Alde batetik osoko bilkurak banku erakundei eskatzea Getxoko mailan, udalerri mailan, baldintza hau betetzeko eta kontu hauek irekitzeko erraztasunak emateko, egoera administratibo irregularrean dauden pertsonek eskatuz gero, eta errege dekretuan jasotakoa betetzea. Bigarrenik, Getxoko udalak kontu hauei buruzko informazioa ematea, batez ere pertsona migratzaileei. Egoera irregularrean daudenean eta herritarrei arreta emateko bulegoetara doazenean. Nola egingo litzateke hau? Tramitaziorako informazioa emanda eta gogorarazten doakoa dela pertsona kaltebera izanez gero.
informazio ematea ez da kontu berria. Hainbat udaletan eginda, Valentzian zeharren eskutik esate baterako edo Barakaldoko udalak. Alde batetik, gauza da, indarren dagoen legeria betetzeko eskatzeko bankuei, eta informazioa ematea pertsona hauei eskubide bat dutelako eta exigitu behar dutelako. Eta Ekonomistas Sin Fronterasek azterlan bat egin zuen honen inguruan, 2019an, non esaten duen hau bezalako produktuak eskatzen direnean 3 bide egongo direla. Bankuak eskaintza proaktiboa emanda, ez dago egiten hau, informazio kanpaina administratiboak eginda administrazio publikoetatik, hau da eskatzen duguna, eta kolektibo kalteberen eskaeren bitartez, GKen bitartez edo gizarte zerbitzuen bitartez, eta hau ere gertatzen ari da. Eman dezagun lehenengo pausori gure eskumenen baitan eta egin dezagun informazio kanpaina hori. Kalteberenak babesteko. Eta aprobetxa dezagun, udal honetatik proposamen hau aurrera eramateko. Adostasuna lortu duelako Bilboko udaletxean esate baterako. Legea getxon ere bete dadila. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Díaz, Andrea. Ni esker, alkate Andrea. Bueno, se trata de un tema conocido. Kontu ezaguna da, gure arloan, urtea daramatzagunetan lanean, eta gainera kontu hau identifikatuta zegoen bulegoan, eta legebiltzarrak berak ere txosten bat egin zuen inguruan. Getxoko udalak bide informaletatik landu izan du, herriko bankuekin, eragile garrantzitsuak identifikatzeko. Bere gaiaian, mekanismo hau nahikoa zen, zailtasunei aurre egiteko. Gizarte zerbitzuetara joatako pertsonen zailtasun hauei aurre egiteko hain zuzen ere. 2019an Espainian transposatu zen Europako zuzentaraua, esan bezala, eskubide gisa ezartzen duena bankuko kontu hau irekitzeko aukera, eta orduztik arazo berriak agertuz joan dira. Nazionalitate desberdineko pertsonen kasuan. Areagotzen da arazoa egoera administratibo irregularrean daudenean. Konturik izan ezean, ezin da prestazio hori kobratu. AESak, ANP eta hoiek barne. Kontutan izan da udal gizarte zerbitzuetatik kudeatzen direla. Honelako prozeduren bitartez esku hartu izan du udalak banku erakundekin batera. Ezinbestekoa izan da lan hau azkenean. Lan intentsoa izan zen, deseskalada fasean batez ere, diru laguntza zehatz batzuk eman behar zirelako, konfinatuta egon ziren, polideportioetan konfinatuta egon ziren pertsonan eskubidak babesteko. Hau bezalako arazoak agertzen dira harrera diagnostikoan baita ere, bertan bizi prozesuen fiskalizazioaren inguruan aritzen da, eta harrera prozesuen inguruan kontutan izan da, bankuko praktika batzuk gauzatu behar direla, finantzarlotik kanpo ez geratzeko etorkina. Era berean, honelako egoeretan informazioa ematea udal harrera bulegoaren zereginetako bat da. Informazioa eskaintzen da, eta horrez gain laguntza ere bai, kasu batzuetarako, kasu berezietarako. Horretarako, informazio horri bat daukagu, erabiltzaileei ematen zaiena, eta honekin bankura joan behar dira, kontu bat jartzeko aitzakiaren bat jartzen badiete. Edornok lor dezake, webgunean ere aurki dezakezue, eta gero bulegoan bertan ere ematen da. Fitxa erraz irakurtzeko modukoa da, bertan azaltzen da kontu hau zertan datzan, eta informazio ematen da bankuak egin beharrekoaren inguruan. Zer nolako eskabidea aurkeztu behar zaion bankuari, eta nola erantzun behar dioten. Beraz, mozioaren bigarren puntuari helduz gero, eskerrak eman nahi diogu proposamenagatik, argi dago behar izan hau diagnostikatuta dagoela, luzaroan landu izan dugula, udal gobernutik, arazo konpontzeko, baina, aldeko bozka emango diogu, oso garrantzitsua delako lan hau aitortzea. Zentzu horretan, mozioak oro arrestu ezer berririk gehitzen jada egiten ari garen lanari, baina aldeko bozka emango diogu garrantzitsua delako honen inguruan aritzea, eragin handia duelako pertsona askoren bizitzan. Eskerrik asko.
Bildutik. Rodríguez jauna. Bai, ongietorri errefusiatuek eta sos arrazakeriak ditutako martxa batean esaten zuten 50 no cuentas, eta hori da egiatan gertatzen dana. Claro, lehen hitz egin dugu elektriken inguruan eta orain bankuen inguruan. Tenemos aquí a toda la caterva de... Eta hemen ditugu adibide asko ongi bizi den jendearenak. Alderdi sozialistako bozeramaleari esanez ez duela ezer raportatzen mozioa bera naizta babestuko duten. Gure ustez mozioa bai aportatzen du zerbait, ez dugu ukatzen udalak egiten ari den edo egiten dituen komunikazio kanpainak, baina mozioak bai aportatzen du gauza bat, eta da udalari eskatzen diola konpromiso zuzena. Eta merkatu elektrikoaren aldaketa beharraren kasuan bezala, jakin badakigu, naizta batzuk kontrakoa pentsatu, baina hori egian izan daiteke erdarazko esaera zarrak esaten duen bezala, cree el ladrón que son todos de su condición, baina jakin badakigu gauzak ez direla egun batetik bestera aldatzen, baina gauzak aldatzeko bidea egiten hasi behar da, bai merkatu elektrikoan eta bai kasu honetan, eta bidea egiten hasi behar denean, bidea egin behar da norabide egokian, eta urratsak ematen hasi behar da. Eta zentzu horretan mozionek bai aportatzen du hori, bai eskatzen dio udalari konpromisuz are zuzenagoa ardezala, eta herriko banku sukurtzaletara jo dezala zuzenean esanez, eta gogoratuz, hori egiteko beharra daukatela. Eta hori bada urrats bat. Urrats garrantzitsu bat, seguru asko ez du aldatuko banketzen merkatua bere osotasunean, baina gauza batzuk aldatuko ditu. Apurka beste kasu batzuetan bezala. Egia da baitere, zentzu horretan gogora ekarri behar dugu mozio hau ekartzen duen taldea, lehen gogoratu dugun bezala, estatuko gobernuan dagoela. Eta agian, kasu hauetan ere, bizkat, igual presio gehiago edo zerbait egin behar dezakela bertan. Baina orokorrean guk mozioaren alde daude, esan den bezala, oinarrizko kontuak Europak aitortutako eskubidea da, eta eskubidea da herritarrentzat edozein herritarrentzat, paperak izan edo ez izan, berdin zaigu non jaio dan, eta kalean biziran edo etxe batean biziran. Kontu korronte bat, oinarrizko kontu korronte bat izateko eskubidea dauka, eta hortaz aparte ez bakarrik eskubidea banketxeek oinarrizko kontu korronteak zabaltzeko behar legala daukate, eta behar legal hori daukate gainera esan bezala inolako beste produktorik atxikitu gabe, asegururik ez ezebez. Beraz, udalari eskatzea, zuzentzea, banketzen herrian bertan dauden banketxetara neurri egokia iruditzen zaigu, eta gauzak aldatzeko lehenengo urratsa. Txikia, baina lehenengo urratsa. Gauzak egiten dira apurka, baina hasi behar gara egiten. Ez beti begiratzen geratu. Eskerrik asko. Partido Popularretik. Bai. González del Valle, Andrea. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, pues es cierto el hecho de que las personas migrantes, así como las... Egia da, migratzaileak eta errefusiatuak kalteberatasun egoeran daudenean izugarrizko arazoak dituztela gizarteratzeko, oztopo pila bat dituztela, eta oztopo hauek askotarikoak dira. Hala, zailagoa da bizitzea. Kasu honetan, kontu korrontaren arazoa daukagu. Oinarrizko kontu korrontea prestazio unibertsala da, pertsona kalteberak gizarteratzeko Europako zuzentarauan horrela aitortuta dago, eta errege dekretuan ere bai. Bertan ageri dira irizpideak, kontu korrontea irekitzeko bete beharrekoak, eta oro har bai kontu korrontea irekitzeko orduan, bi alderdiek bete beharreko baldintzak. Mantenimendu gasturik gabe eskaini behar dira, beste produktu bat atxiki gabe, pertsonak bere burua behar bezala identifikatu behar du bestalde kontua irekitzen doanean. Horrela sartzen du legeak.
son de máxima importancia. Nos pueden causar... Baldintza hauek badirudite ez direla bestelako garrantziadunak, baina kontutan hartu behar dira. Esta situación se da mucho más... Egoera hau askoz gehiagotan agertzen da, hizkuntza ezagutzen ez dutenean pertsona batzuek, esate baterako. Guri deigarria iruditzen zaiguna zera da. Gure udalerriko bertako pertsonek arrazoi desberdinengatik ez dakite kontu horiek existitzen direnik ere, ez dira etorkinak, ez dira migranteak. Kalean bizi diren pertsonak esate baterako ere ezin dute horrelako konturik izan. Pertsona horiek ere kontuan izan behar dira gure laguntza behar dutelako. Gu hemen ari gara aipatzen, inor bidean ez dugula galdu behar. Eta hemen jente asko kanpo uzten ari gara. Hemen jaiotako jentea, edona etorri dena arrazoia gora bera, eta ez dakite kontu hauek existitzen direnik ere. Informazio nahiko hori jaso ez dutelako, gizarte zerbitzuen partetik, esate baterako. Horregatik gutigatik abstenitu egingo gara. Eskerrik asko, eta Uriarte jauna, zeure hartzen. Alderdi eskerrik asko, alkate Andrea. Alderdi sozialistaren bozeramailea eta gizarte kohesio arloaren zinegotziak emandako azalpenekin bat gatoz, eta EAJaren botoa ere baiezkoa izango da. Eskerrik asko. Bai, amiga Andrea, a ver, labur. Sí, brevemente. Bueno, el Partido Socialista... Alderdi sozialistari eskerrik asko aldeko boto emateagatik, eta bai badakigu lan egiten ari zaretela udaletik zein bulegotik bertatik. Baina uste dugu, hala eta guztiz ere, banku erakundengana ere jo daitekela. Informazio eta lan oro ongietorria izango da, hau ekiditeko, horixe da eskatzen duguna nola ez. EH Bilduri eskerrik asko baita ere, esatagatik mozio honek balio duela. Benetan eskerrik asko bai balio duelako eta karpen bat delako. Azken finean horixe da gure helburua. Ardura pertsona hauek izateaz gain, eta esatez gain bazuk reklamatu beharko duzu, gu geu udalgiza banku erakundengana joan beharko gara, haiek dutelako ardura eta haiek ez direlako legea betetzen ari. Alderdi popularrari. Nola ez, pertsona guztiak izango ditugu kontuan. Kalean bizi direnak ere bai, zuk aipatutako guztiak, ez dugu inor kanpo utziko, ez da gure asmoa. Guztiz kontrakoa da gure asmoa. Ados gaude esandakoarekin. Kolektibori kalte berenak aipatu ditugu mozioan, kaltetuena direlako, baina azken finean, akordio proposamenean legeria betetzeko baino ez dugu eskatzen, eta horrek guzti hori erangingo digu. Berdin. Pena da, aldeko bota ematea, Bilboko udalean egin zenutela kontutan izan da, zalantza batzuk agertu ziren, hemen ere bai, baina, eskerrak eman nahi ditugu mozio hau aurrera aterako delako, oin arte adierazitako boto guztiekin. Eskerrik asko, Díaz Andrea. Me voy a explicar mejor porque... Hobeto azalduko dut, EH Bildu berrinterpretatzen nauenez behar bada gaizki esplikatu naiz. Mozioa, ekarpena da, balio du, bai, baina ez du neurri berririk, gehikarrik jartzen. Alde batetik, joan gara udaletik banku erakundetara, bertan egon gara hitz egiten, banku erakundekin, zertarako eskatzeko legea bete behar dela. Kasu batzuetan, eta lehen esan dut, etengabe hitz egin dugu haiekin, pandemia garaien batez ere, izugarrizko zailtasunak egon direlako kasu batzuetan. Pertsona batzuek ezin izan dituzte diru laguntzak kobratu. Konfinatuta zeudelako. Baina une oro hitz egiten aritu gara, kasuak ezagutu izan ditugun guztietan. Bestalde informazioa ematea, mozioko bigarren puntu hori, azaldu dut guk zein bidetatik ematen dugun informazioa. Informazioa ez da beti toki guztietara iritsiko, gustatuko litzaiguke bai, baina toki guztietan argitaratu horren guztiei ez helduko horregaitik, mozioaren alde egingo dugu eta eskerrik asko zuei ere gai hau
ekartzeagatik oso garrantzitsua delako pertsona kalteberentzat. Eta gainera ikusgaitasuna eman behar zaio kontu honi, ezagutu dadin. Beraz, horixe da gure iritzia. Ez duena ekartzen da neurri gehigarririk, neurri berririk. Bozketara pasatuko gara. Beraz, mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Kontrakoak, ez daudez, eta abstentzioa Partido Popularra. Eta honekin galde eskaeren atalera pasatuko gara. Ez daudez, beraz, herritarren galderak, baina hori badauzkagu, así que herritarren galderetara. Bueno, José María Gil Pondal, vecino de Getxo. Jose Maria Gil Pondalek galdera bat egin du. Informazio eskaera bat aurkeztu du. Jarraian, gaztelaniaz irakurriko dena. Y la que solicitaba que se le aclarase por qué se había optado por incluir el estudio de detalle en el pliego de condiciones en lugar de una modificación puntual u otro procedimiento si lo hubiera, entendiendo que el desarrollo del proyecto iba a necesitar de algo más que un estudio de detalle por considerar que se superaban las condiciones del PGO vigente. Asimismo, solicitaba información acerca de cualquier variación en el cronograma que pudiera haber producido hasta ese momento. Entendía que ambas eran solicitudes de aclaración sobre aspectos técnicos y esperaba una respuesta técnica razonable, que en modo alguno se ha dado. En su lugar, se le contestó que existía una modificación puntual que eliminaba la necesidad del estudio de detalle. Reitera su solicitud anterior incluir también estas dos nuevas. Una acerca de la modificación puntual citada y que eliminaba la necesidad del estudio de detalle, cuándo y cómo se efectuó, y otra acerca del proyecto de derribo que según el cronograma conocido debería estar ya acabado. ¿Qué pueden decirme al respecto? Ongi, eskerrik asko. Erantzunei. Eskatuko nuke batzutan pizkatariago ez, astiroago irakurtza, ze claro, enteratu naz de respecto y de José María Gil. Tarteko guztia eskapatu zait. Beretan, eskatuko nuke. Vale, bestetan igual astiroago irakurtzen ditugu, baina gaurko eguna. Bueno, José María Pondal. Pues decirle que gracias a la modificación del plan de ordenación... Aldatu egingo da APOa. Eta hori egin zen, ezin dut hitz egin dagoeneko. Hori egin zen aurtengo martxoan, eta horri esker, orain ez da beharrezkoa zetasun azterlanik egitea. Horregatik, baldin eta eraikin berriak ez baditu gainditzen ezarritako mugak, hau da, APOak ezarritako mugak gainditzen ez baditu, ez litzateke beharrezkoa izango zetasun azterlana egitea. Eta bai, egia da, proiektuak aldaketak izan dituela, eta atzeratu egin dela, pandemia dela eta, baina hori gora behera esan beharra daukat, eta ez dakitakien edo ez, baina esan beharra daukat esleitu berri dela. Orain dela gutxi, esleitu da. Eta ezin da aurreikusitako ekintzarik egin, baldin eta ez badago proiektua idatzita eta onartuta. Esleipena Aldundian egiten da, ez du udalak egiten, beraz, bere eskumena da. Eta hori erantzun dezaket, hau izango litzateke nire erantzuna, mila esker. Dorta del Ser Lorente, preguntas. ¿En qué estado se encuentra la ampliación de la red de bidegorris del municipio? Nola dago bidegorriak zabaltzeko proiektua? Alkate andereak badauka asmorik bere konpromisoa betetzeko? Horrela, gure aurrek osorik zeharkatu ahalko dute Getxo segurtasunez. Hala bada, zeintzuk dira egingo diren hurrengo tarteak noizko aurreikusi da Euskal Herria amesti tartea iztea, hori egingo zela esan zen Manuel Gaintza aparkalekua bukatutakoan. Bueno, pues es verdad que Egia da, badagoela konpromiso bat, eta konpromiso hori hartu dut nik herritarrekin, eta badago gure APOaren barruan noski, eta gure helburua da Getxo bidegorriz jostea. Herritarrek, gazteek, adinekoek, aukera izan dezagun Getxo zeharkatzeko bidegorrien bitartez. Inolako arriskurik gabe. Eta bai, gobernu taldearen konpromisoa da mugikortasun jasangarriarekiko eta horretarako urteak daramatzagu garatzen PEMUS hori, mugikortasun jasangarriko plana. Besteak beste, bidegorriek hori sustatzen dute.
berriki ikusi duzuen bezala batzuk egin dira, Makaleta etorbidean adibidez, eta Labanzadan, lotu ditugu bi kale horiek baita Sugatzarterekin ere, baina oraindik ere badaude tarte batzuk egiteke eta jarduketa batzuk egiteke, adibidez. Konektatuko da Makaleta eta Arenea azpi, eta hori egingo da Izalde kalearen bitartez, hobetu nahi da Makaleta eta Leioa etorbideko gurutzagunea, beko pasabidea Faduran, Sugatzarte etorbidean adibidez, eta hementxe gaude, eta goiz hasiko dira obrak egiten, eta kale nagusia oinezkoentzako egingo da erdizka, hau da, soilik sartuko dira baimendutako ibilgailuak eta bizikletak, horregatik iaia erdizka izango da oinezkoentzat. Hala, kale nagusiaren parte oinezkoentzat izango da, eta hori egingo da eraldaketa handiarekin batera. Hala, Areetako geltokiko plaza egokituko da, bigarren fasea egiten ari da, prozesu parte hartzailearen bigarren fasea egiten ari da momentu honetan, eta horretan aukera izango dugu ekarpenak egiteko, proposamenak egiteko, 3 diseinu bozkatzeko, eta gehien gustatzen zaiena herritarrei hori egikariduko da. Beraz, hori izango litzateke gobernu taldea daukan plana bidegorriei dagokienez. Jesús Urrutia Oleaga, el nombre y representación de la asociación Andramari Gurelu. Nuestra asociación la semana pasada... Gure elkarteak joan den astean komunikazio bat bidali ditu herritar guztiei jakinarazteko zein den APOaren berrikuspenaren egoera. Izan ere, hori amaitutakoan, ziurtasuna izango dugu gure etxebizitzen inguruan eta luzaien inguruan. Hala, segurtasun juridiko osoa izan behar dute gure etxebizitzek. Pandemiatik informazioa eman diegu gure herritarrei APOaren inguruan, eta saiatu gara ahalik eta eraginkorrenak izaten pandemia kontuan hartuta. Ez gara gai izan biltzeko, eta horregatik aldizka informazioa eman dugu posta elektronikoaren bidez. Eta gure helburua izan da informaziorik ahalik eta ziurrena ematea, eta horretarako kartelak ere jarri ditugu. Herritar guztiek jakintza esaten nola zegoen APOa. Batez ere, kartela jarri ditugu informazioa emateko posta elektronikoa ez dutenei. Gure helburua hori da APOaren berrikuspenarekiko. Hala, bake erlatiboa dago Andramarin. Batez ere, konfiantza dutelako herritarrek betetxe horretan. Eta espero dugu benetan estimatzea eta ahalik eta gehien saiestea gatazkak. Hala, gure etxebizitzek segurtasun juridikorik handiena behar dute. Barkatu, baina interpretazio kabinetik ezin dugu abiadura hori jarraitu. Barkatu eragozpenak. Atención a las necesidades del municipio y consiguiente atención a los que también son legítimos derechos e intereses del resto de los vecinos de derecho. Atender a la necesidad de vivienda del municipio con el tanto por ciento de vivienda protegida, VPO y tasada, que propone la ley del suelo de obligado cumplimiento en suelo urbanizable y urbano, a precios relativamente asequibles, sobre todo para nuestros jóvenes, con el tanto por ciento de vivienda a precio libre, que también propone la ley del suelo en suelo urbanizable y urbano, que además haga posible y viable cualquier nueva ordenación urbanística que en su caso se proponga para Andramari al final de la revisión del PGU, que además de posible y viable económicamente debe ser equilibrada, armónica y sostenible, nunca invasiva ni destructiva. Pulmón verde. Potenciar y acrecentar el papel de un auténtico pulmón verde, no zarzales invadiendo caminos y terrenos, generando nuevos parques, auténticos espacios verdes de uso y disfrute público conectados a su vez, una red de itinerarios ciclables y peatonales con los actuales espacios verdes de especial protección como son playas, acantilados, franja litoral, humedal de Bolúe, zona de Serrón. Complementar lo anteriormente descrito con las necesarias infraestructuras que mejoren el tránsito de los vecinos y vecinas por Andramari y por todo el municipio y conecten a su vez con las vías de comunicación principales del entorno, siempre propiciando el transporte no contaminante y sostenible. Generar más actividad económica, favoreciendo la instalación de empresas limpias no contaminantes. La declaración institucional debe concretarse, así lo solicitamos una vez más, poniendo en valor cada uno de los apartados que la componen, concretando además con la consiguiente regularización urbanística necesaria e imprescindible que en cada caso, 1 núcleos, 2 nuevos núcleos, 3 casas en el borde y 4 casas que no están incluidos en los 3 apartados anteriores, la regularización urbanística aludida debe contemplar terrenos completos, incluidos los anejos vinculados a las viviendas. Es razonable y justo y así lo hemos propuesto. No dividir los terrenos y anejos propuestos, vinculados a las viviendas, con 2 clasificaciones diferentes para así dejar resuelto una vez por todas, hasta donde es posible, la injusta y problemática situación actual de herencias indivisibles. O por otra parte, de asfixia futura económica con aplastantes y abusivas cargas de urbanización sin la justa contrapartida que nos deben proporcionar la totalidad
neutralidad del terreno o anejo en cada caso vinculado a la vivienda, situaciones problemáticas injustas a evitar y evitables que no merecemos los vecinos de Andramari. Al final de la revisión del PGU, los terrenos que no se incluyan dentro de la posible ordenación urbanística, que en su caso se apruebe y que nuestra asociación ha propuesto clasificar como suelo urbano, en lo que se refiere a la aplicación directa de la declaración institucional que pretendemos afecta a todas las viviendas y terrenos y anejos vinculados a las viviendas que hemos propuesto, los que no se incluyan deben quedar por la clasificación actual, o sea, urbanizable. En ningún caso como no urbanizable. No hay ninguna razón de necesidad, justicia o equidad para depreciar gratuita y arbitrariamente el valor de nuestros terrenos. Como consecuencia de las últimas reuniones celebradas por el PNV y sobre todo en referencia a la última reunión que tuvo lugar el pasado 27 de julio con asistencia de la alcaldesa, se nos comunicó en términos de máxima probabilidad, y así se lo hemos transmitido a los vecinos, que el borrador de la aprobación inicial estaría confeccionado dentro de este otoño de 2021. Estamos pues ya en tiempo de comprobarlo y confirmarlo. Esta aprobación inicial, cuando sea aprobada en el correspondiente pleno, tiene gran importancia para todos y todas las vecinas, vecinos y vecinas de Guecho. Pero para nosotros es más que importante, es vital, trascendental. Preguntas para la señora alcaldesa. Solicitamos a la señora alcaldesa, si fuera posible, la corroboración o confirmación de que el borrador de la aprobación inicial estará listo en el presente otoño y su contenido al alcance de los partidos políticos y diferentes interlocutores sociales, vecinos y asociaciones. 2. Si, como esperamos, se nos confirma lo solicitado en el anterior punto 1, presentamos aquí y ahora una importante para nosotros segunda solicitud. Solicitamos reunirnos con la alcaldesa y su equipo cuando esté confeccionado el borrador de la aprobación inicial y sea accesible y, por tanto, conocido su contenido. Pensamos que no se debe desechar en ningún caso la posibilidad de poder contrastar o matizar, aportar en definitiva, consensuar en lo posible lo que en justicia se considere necesario antes de elevar dicho documento para su aprobación en el Pleno. Andramari va a ser posiblemente el escenario del tablero sobre el que se proponga una nueva ordenación urbanística. Pretendemos, pues, como hasta ahora, que nuestra voz, la de los vecinos de Andramari, sea escuchada y tenida en cuenta en estos momentos de gran importancia en la revisión del PGU. Bueno, pues veo que Andramari gure lurra tiene preocupación y tiene mucho. Kezkatuta dago Andramari gure lurra antza dokumentu honi dagokionez, eta bai, egia da, denbora honetan, azkenengo 2 urteotan, bilera asko egin ditugula horren inguruan, eta uste du guztietan esan dugula gauza bera, errespetatzen dugu prozedura hori burutu behar da, hasiera batean honesteko apo martxan da, behin baino gehiagotan esan dugu momentu honetan teknikarien esku dagoela hori, teknikari desberdinak daude, udalean hori egiten, eta aipatzen da zirriborro bat, eta momentuz zirriborroa behin-behinekoa da, eta utziko diegu lan egiten. Teknikariek lan egin behar dute, utziko diegu lan egiten, eta haiek aurkeztu beharko digute aurrerago emaitza. Eta bai, egia da, gerora, onetsi beharko dugula osoko bilkuran, hasiera batean onetsi beharko da osoko bilkura honetan, eta horren ostean, behin-behinean onetsi ostean, alegazioak aurkezteko fasea hasiko da. Orduan, herritarrek bere ekarpenak egin ahalko dituzte, eta hori da jarraitu beharreko prozedura. Hori ezarrita zegoen, hori da gobernu taldea jarraitzen duen prozedura, eta hori egingo da, funtsean. Espero dugu behin-behinean honestea, ahalik eta lasterren, hori da gure iritzia, mila esker. Joseba Andoni Agirre Aranguena. Azkorri bizirik izenean idazten du. Zoritxarrez, denborak arrazoia eman digu. Aurre ikusi genuen moduan, gure borondatearen kontra eta legea utziz, egin zen biribilguneak ez du Azkorri sortzen den arazoa konpondu. Eta arazoa gero eta larriagoa da. Adibidez, abuztuaren 21 kotxeak biribilgunean bertan aparkatuta eta autobusa pasatu ezin. Eta irailaren 5 biribilgunean utzitako tarte batetik kotxe pila sartu ziren berdegunera aparkatzera. Orain arte udaletxetik egon den erantzunak korrik eta presak egindakoa izan da, eta emaitzak ere halakoa. Mugikortasun eredu berri bat behar dugu. Oinezkoei, txirringei eta garraio publikoari lehentasuna emango diona eta ibilgailu pribatuari muga jarriko dizkiona. Azkorri Andramariko natura eta nekazaritza eremuak behar duen babes plan bereziaren lehen urratsa izan daiteke mugikortasun jasangarrirako bide hori. Hau da gure galdera. Badu udalak asmorik ondo pentsatu eta planifikatutako ekimena egiteko Azkorriko arazoa konpontzeko? Azkorri bizirik taldekideok laguntzeko prest gaude.
Ongi, eskerrik asko galdera egiteagatik eta eskerrik asko zuen interesa mostratzeagatik. Egia, gaur asko eztabaidatu dugu Azkorriri buruz. Eta, egia da, udaletxe hau lanean, udaletxe hau urteak daramala lanean, Azkorriko ingurugiroa babesten, hala nola, ezaugarriak eta egin diran akzioak listatu dira, baina, gogoratzeko beraien artean, dunak babestu dira, bertako abereak ere babestuz, hondartzara kotxeak sartzea debekua jarri zan, kuinudia eta brezala edo txilardegia ere babestu egin zan, informazio guneak zabaldu dira, garbiketa egiten da, rotunda jarri dugu, segurtasuna bermatzeko, herritarren segurtasuna bermatzeko, argi dagolako bertan trafiko asko dagola, mojoiak kanpak babesteko, isunak jartzen dira ere bai, araudia apurtzen duten pertsonei ez. Egia da, uda honetan, egun batzuetan, jendeak ez ditula aparkatzeko, ez duela aparkatzeko araudia bete ez, eta ondorioak izan dituzte bebai. Baina, guk jarraituko dugu Azkorri babesten, Azkorriko gunea babesten, baina ez bakarrik ingurugunea babesten, baizik eta Getxo osoarentzat onuragarriak diren neurriak hartzen. Beti ere, jasangarritasun integratu baten irizpidea jarraituz. Eta honetan lanean aritzeko, eskertzen da zuen elkarlanaren eskaintza eta horrela balin bada, prest elkarlan egiteko. Eskerrik asko. Pedro María Pardo Mendoza. ¿Cuál es la definición de suelo urbanizable? ¿Cuál es la definición de cada calificación? A efecto de IBI, ¿cómo se considera el suelo con calificación de urbanizable según la ley del suelo? ¿Qué intervenciones se pueden llevar a cabo en inmuebles integrados en suelo urbanizable? ¿En qué casos determinados se pueden llevar a cabo las intervenciones en inmuebles integrados en suelo urbanizable? ¿En base a qué argumentos se establecen los usos de un terreno con calificación de urbanizable y se ha confeccionado un listado de actividades permitidas en dichos terrenos? ¿Por qué después de 6 años no se han dado respuesta concreta a 2 solicitudes de actividades permitidas en suelo urbanizable? ¿Qué dice la normativa municipal sobre la implantación de negocios de oficina y o comerciales en suelo urbanizable? ¿Por qué se ha permitido la implantación de negocios que no cumplen con la normativa municipal referente a suelo urbanizable? ¿La hípica de la Galea es legal? ¿El complejo hostelero Fangaloca es legal? Si son legales, ¿se puede demostrar con documentos que lo demuestren? ¿Cumplen con la normativa municipal vigente? ¿Por qué en una superficie de miles de metros cuadrados con calificación de urbanizables existen parcelas concretas, Sarpullido, con nombre y apellidos, tienen calificación de urbanas? ¿Por qué no habiéndose desarrollado el PGU 2001, donde se recalificaron los terrenos de Andramari de rurales a urbanizables, no se ha restaurado su calificación original? ¿Por qué no se permite la actividad agrícola ganadera en un barrio Andramari, que fue eminentemente agrícola ganadero, y en la zona del barrio denominado Oicosa, calle Zubilleta, sí, y con calificación de negocio? ¿Cuál es la definición de suelo urbano? ¿Cuál es el uso de un suelo con calificación de urbano? ¿Qué calificación corresponde a un suelo urbanizado con todos los servicios básicos, comunicaciones, telecomunicaciones, agua, luz y saneamientos? ¿Por qué la carretera de Cintoeche tiene calificación de urbanizable cuando tiene hace muchísimos años los servicios básicos y unos pocos años menos se intervino en la zona expropiando terrenos para dotarlo de aceras nuevas acometidas de agua, de sección más grande y polietileno y saneamiento? ¿Quién gestiona el cobro del IBI en Getxo? ¿Cómo se puede segregar un inmueble a la hora de gravarlo con el IBI en 5 números fijos cuando no se puede segregar físicamente? ¿Cómo se puede pasar al cobro el IBI de un inmueble cuando gracias a la normativa municipal de urbanismo está en estado ruinoso, pudiendo estar restaurado, arreglado, rehabilitado hace unos cuantos años, 4, habiéndose perdido la posibilidad de venta 6 veces por informes erróneos y sin consensuar entre los distintos departamentos municipales? ¿Cómo se pueden pasar al cobro los recibos de IBI de un inmueble sin saber lo que se hace pasando distintos importes del mismo ejercicio, pasando recibos ya pagados nuevamente sin coincidencia de los valores catastrales, etcétera? ¿Cómo una funcionaria del departamento de IBI se permite un trato vejatorio hacia los contribuyentes limitándose a leer lo que pone en una pantalla sin atender ningún tipo de explicaciones?
¿Por qué a la hora de gravar con impuestos al barrio de Andramari pagamos como buenos inmuebles ruinosos gracias al consistorio y sus normativas y terrenos donde están prohibidos, salvo para algunos, los usos destinados a la calificación por la que se paga? ¿Qué significa y qué conlleva el tener una protección o custodia local? ¿Por qué hay una relación de edificaciones con protección o custodia local si no se permite su rehabilitación y mantenimiento cuando debería subvencionarse? Hace muchos años, el mismo consistorio premiaba el embellecimiento de los baserris. ¿Cómo un inmueble que forma parte de una unidad bifamiliar con protección o custodia local de interés patrimonio histórico-cultural para el Departamento de Cultura de la Diputación de Vizcaya con estructura común con el contiguo, con proyecto de licencia de obra, solo se permite la actuación en la fachada y cubierta actualizando el proyecto, pero no así habilitarlo para poder residir cuando el contiguo está rehabilitado? ¿Por qué, habiendo una normativa de urbanismo, no se vigila su cumplimiento? Quizás porque el primero en incumplirla con prevaricación es el consistorio o porque realmente la consideran una aberración. Bueno, son muchísimas preguntas, evidentemente. Galdera asko dira, eta begibistakoa den bezala eskertzen dut hainbeste interesa edukitzea. Eta ematen du interesa handia duela antolamenduari eta zerga kudeaketari dagokienez. Eta gauza asko interesatzen zaizkio, nik esan dudana hauze da. Esan dezakedana hauze da. Galderak oso teknikoak dira. Los técnicos y las técnicas trabajan, interpretan la ley. Teknikariek lan egiten dute eta legea interpretatzen dute indarreko araudiaren arabera eta horrela garatzen dira proiektuak udal honetan. Edonola ere, gonbidatzen dut nirekin bilera bat eskatzera. Horrela, erantzun zehatza bilatuko dut bere zalantzak argitzeko eta galderei erantzuteko esan bezala, oso galdera teknikoak dira hauek, eta uste dut plenoa ez dela momentua eta lekua galderei horrela erantzuteko. Berriro ere, esan nahi dut, gonbidatzen zaitu dela, nirekin biltzera, ostegunero egiten ditut bilerak, herritarrekin, baldin eta eskatzen badute, eta horrela aukera izango dut asko hobeto argitzeko kontu hauek guztiak, mila esker. Amaitutzat ematen dugu. Eskerrik asko.